Oreka bilatuz. Pertsonen eta ingurunearen artean. Baserrien eta paisaiaren artean. Herrien eta herritarren artean. Teknologiaren eta ingurumenaren artean. Tradizioaren eta gure produktuen artean. Hemengo produktuak, gure lurraldekoak. Munduari irekitako produktuak. Kalitate aparta bereizgarri dutenak. Eta hori guztia, Gipuzkoako landa eremua eta bertako pertsona, eragile eta jarduerei esker. Landa eremuak eta hiriak batera egiten dute lan, lurralde oreka berdea lortzeko. Jaun Andreok, lagunok, egun on dizuela berriz ere. Poz handia da, lehen sektoreko hainbeste ezagun eta adiskide hemen ikustea, 6. urtez eta jendea biltzeko ahalmenari eusten diogula egiaztatzea, oraindik eta handiagoa, behon da izuela. Gure lurra, lehen sektoreari buruzko gogoeta. Aurtengo 6. edizio honetan, Gipuzkoako gizartearekin partekatu nahi ditugu, baserritarren egunerokoaren bizipenak, gogoetak, gaiak. Zuek, lehen sektoreko langileak, zaudete gogoeta horren erdigunean. Zuen ardatzaren jiran gabiltza. Zuen kezkak, ezinak, ametsak, bildu eta ezagutaraztea da jardunaldi honen helburua. Eta bihotz-bihotzez eskertzen dugu berriz ere, egunerokotasuna bihurritu eta ona etortzeko tarte bat hartu izana. Gipuzkoako Foru Aldundia da topaketa honen sustatzaile eta Eurogap enpresa antolaketaz arduratzen da. Foru Aldundiaren eta Eurogapen izenean eta baita neronenean ere eskerrik asko beraz. 2 atal nagusitan banatuko dugu aurtengo kongresua. Lehendabizikoaren izena, bertakoa, ezinbestekoa. Landa ingurunearen eta hirigunearen arteko konexioaz arituko gara lehendabiziko zatian. Karl Honore kazetari ezagunak, erlojuak eta bioztaupaden maiztasuna mansotuko dizkigo. Gero, Eibarko baserri batera osteratsua egingo dugu, egun bat baserritar baten bizitzan. Segidan, mainguruan galdera honi erantzuten saiatuko gara. Nola berma dezakegu Gipuzkoako nekazaritza jarduera klima larrialdiari aurre egiteko? Beste mainguru batean, baserria haurtzarotik ezagutzen izenekoan, haurrak barne hartuko dituen plan berezi baten beharraz arituko gara. 12 laurden gutxian, atsedenaldi egingo dugu, kafetxo bat hartu, geure artean iritzik trukaketa, eta ondoren bigarren atalean murgilduko gara. Bigarren atal horren izena, bigarren blokearena, bertakoa munduari irekita. Kalera joko dugu, landa inguruaren eta hirigunearen arteko konexioaren berri izateko. 12:30 aldera, hitzaldi bat izango dugu. Industria ingeniari eta enpresaburu baten hitzaldia. Alpinista ere bada, Bidenabar esan da. Edurne Pasaban. Zerbait baino gehiago daki Edurnek zalantzak eta ezinak kudeatzeaz. Ordu bat aterdian, nola ahoskatu behar dut nik hau, Zootek enpresaren sortzailearekin hitz egiteko aukera izango dugu. Zootek guk horrela irakurriko genuke, baina ingeles batek hori ikusiko balu gutxi gora bera zutik irakurriko luke. Horregatik etorri naiz antzeko joko bat egiteko asmotan, ni kamiseta hau euskaraz irakurrita, letraz letra esan da, E-B-C-I-C da, baina ingelesez letraz letra esan da, I-bizi aizi. Eta norbaitek esan zidan kamiseta uniretzat aproposa zela oso, eta alaxe etorri naiz kongresu honetara.
Beno, buru belarri diardu zutik enpresaren sortzaileak Euskal Herriko kalitate goreneko elikagaiak Britania handiko merkatuak erreferente bihurtzeko ahaleginetan, merkatu hartan, eta atzerriko merkatuek zabaltzen dituzten aukera berriez beste mainguru bat izango dugu segidan. Ordu biterdietarako amaituko dugu jardunaldia, eta orduan hasiko da, topaketa, bertako produktuak dastatuz, txintxin eta topa egiteko aukera, alegia. Kongresu hasiera emateko, Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusi Andreari emango diot hitza. Eider Mendoza Andrea, zatoz mesedez. Egunon guztioi eta ongi etorri, nik ez de kamisetarik ekarri, baina nik funtzio bat dauket, hemen gaurkoan etortzerakoan eta sarreran Edurnerekin hain izan izketan, okerez banago eta esan diot, garrantzi handia ematen diogu kontu honi eta Arantxak zuzendu nau esanez, dauka. Ez diogu ematen, dauka. Eta hori da hain zuzen ere, nik gaurkoan hemen trasladatu nahi dizuedana. Gipuzkoako Foru Aldundiak garrantzi handia ematen dio lehen sektoreari, garrantzia handia daukalako gure lurraldean. Eta honen inguruan, luzatu gabe, nik aipatu nahi ditut hainbat kontzeptu. Bat, zubigintzarena, bestea, orekarena, estrategikoarena eta gero konpromisoarena. Lau horien inguruan arituko naiz labur. Orekari dagokionez, batipat pandemia pasadanetik nunbait leno hain garrantzitsuak ez ziren gaiei garrantzia handia eman diogu. Besteak beste, naturaz gozatzeari, leno baino gehiago gozatzen omen dugu nonbait, elikadura osasuntsuari, bizitza orekatu bati, lana, norberaren esparru personala, eta oreka horri gu garrantzia ematen diogunez, lehen sektorean bertan ere, departamentu bat sortu degunean espreski horretarako izan da izenburu horrekin, lurralde oreka berdea. Iruditzen zaigulako lehen sektoreak orekatzen laguntzen duela gure lurraldea. Oreka horretan, ekarpen handia egin dezakeela. Zergatik ekarpena? Egiten du ekarpena hain justu oreka horretan ere laguntzen duelako. Klima aldaketari aurre egiteko garaian, elikadura osasuntsua aipatzen dugunean bertako produktuak ekoizten dituelako, edo gure natura babesten duelako. Beraz, da estrategikoa etorkizuneko erronka horiei aurre egiteko. Erabat estrategikoa, eta estrategikoa da ninean garrantzi handia ematen diogu eta dauka. Eta hortaz, ez gera hitzean utzi gelditzen, konpromisoak hartu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak ere etorkizunera begira. Aurretik ere noski lan asko egindakoa da Gipuzkoako Foru Aldundia, baina etorkizunera begira ere baditu proiektuak oso interesgarriak mahai gainean jarriko dituenak. Eta nik aipatuko ditut bi, beren bidea egiteko daukatenak eta eginda dutenak. Basotiken fundazioak, datozen urteetan denbora ertain batean 40.000 hektarea kudeatuko dituenak, lagako dizkiote, ez ditu bere gain hartuko, baina kudeatu egingo dituenak, basoen parte handi bat erabat abandonatuta dagoelako, eta gero gaztenek programa. 2004tik martxan jarri zanetik 329 gazten lana sustatu dugu. Baina badauzkagu beste batzuk eta gaurkoan ere mahai gainean jarriko dira. Hortaz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren konpromisoa. Baina bat ahaztu dut, lehenengoa, hasierakoa, eta zen zubiarena. Eta horri ere garrantzia ematen diogu, eta horregatik hau egiten dugu Donostian eta egiten dugu Kursalean. Ze hori, lagun bate goizean galdetzen zian, lehen sektorea eta Kursalean egiten dezute? Bai, eta hori ondo pentsatua da. 6. edizioa da, Kursalean Donostian egiten da, hain justu, baserri, mendi ingurunean egiten da lan hori nahi delako hiriburura ekarri eta hiriburuaren hirigunera. Zubigintza lan hori egiteko. Horixe da, 6. edizio honetan egin nahi dugun lana. Eta 6. zutabe bat jarri zubi horri. Hortik aurrera, Gipuzkoako Foru Aldundiak eskaintzen dizue espazioa, eskaintzen dizue tresna oso importante bat gure departamentuan, baina eskatzen dizue lankidetza elkarrekin bide hau egiteko. Erronka estrategiko horiei egingo diegu aurre, baldin eta elkarrekin egiteko gai baldin bagera. Eta bi ponente dauzkagu gaurkoan, benetan apartak direnak, eta Xabierrek gero informazio gehiago emango du, baina bai Edurnek eta bai Karlek
Badaukate beren ibilbidean, oso ezaguna dena, behaien ibilbidea, badaukate beren ibilbidean kontzeptu bat nire ustez nagusitzen dena, eta da orekarena. Nik usteet, bai batak eta bai besteak orekari garrantzi handia ematen diotela, eman diotela eta emango diotela etorkizunean ere. Beraz, zuei eskertzen dizuet zuen ekarpena, zuen lankidetza eta elkarren artean, jakin dezagun gehiago eta elkartu ditzagun gure bizipenak eta gure esperientziak hemen kursaleko leku honetan zubiaren aldamenean. Eskerrik asko. Xabier. Eskerrik asko zuri. Zeuri. Beno, landa ingurunea, hirigunea, elkarrezagutza, konexioa. Konexioak ezinbestekoak dira, gauzek funtzionatuko baldin badute. Etxean, gauean, lo hartu aurretik zerbait irakurri behar diat, eta gau mailan daukagun lanparatxoan zerbaitek konexioren bat egutxe egiten badu, sinpleena izan da ere, bonbilarik ez zait piztuko. Zer nolakoa da landa ingurunearen eta hirigunearen artekoa? Ezinbestekoa dela badakigu, baina zer nolakoa ote da? Baserritarrak eta kaletarrak, lehen sektorea eta kaletarrak, zenbaterainoko konexioa dago eta zenbaterainoko ezagutza. Lehen da bizi, lehen sektorean aritzen diren 4 gunetan izan gara, Oiarte Sagardotegian hasita. Dakizue txotzitza nondi datorren? Sagarnotegi horitarik heldu da. Zuk han entzuten duzu, txotx? Bai, hemen behin astigarregan jan nuen behin, eta hor ezagutu nuen txotx deitzen dutelei, behar da, joiten gira, basoa inbetetzen. Behar da muitu. Bai, muitu behar da maitik. Oaingo esan nahi abakit, baina onden diatorren, ez? Txotxetik. Esan ez dakit, Ola pentsatzen, baina ez zait etortzen. Sagardotegien txotxa asko inlegaz, baina nundi datorren? Ni idea. Bakit zoz ezaten denian, dena barkara juten gehala, zahardo bilaminen bestela. Txotx hitzak beak esaten duen bezala da txirie, eta garai bateko kupelak egurrezkok txiri horrekin izten zien zuloa, eta txiri hori irikitzen zen jendei dastatzera emateko orduan txotx horti datorritza. Baserritarra izena hitza edo lanbidea entzuten dezunean, zer datorkizu burura, ze pertsona egongo litzateke baserritarra hitz horren atzetik? Pertsona heldu bat. Normalean, beren du emakumea edo gizona izan, baina normalean heldua. Alkandora, o bakero batzuk, edo pixkat. Txapela behar bada? Batzutan, segun. Langilea, goizean goiz jaikitzen dana, eta egun guztia iaia lanean egiten duna. Pertsona langile bat. Azkenean behaien bizimodu aurre ateatzeko ben baserrian lan egin behar dozak. Mendian etxe partikular batzutan bizidan jendia, azkenen iteula naturakin iteula lana, ez dakit, baratzan o animaliakin daola, hori etortze seguru. Nei gehien bat pertsona, egia gaztiak eta sartzen ediela, baina gehien bat pertsona adin pixka eta altuxokoak. Kaleatatzen dianian oso elegantek. Nik uste gaur egungo baserritar bat bai naizela, 21. mendeko pertsona bat naiz, emakumezkoa, langilea, bizeme alabin ama, eta, nire lanetik bizi naizen ez da. Eta tatuajeren batekin, eta... Hoxe bai, eta piercing batzuk, eta bai, hala da. Jaun Andreok, horra konexioak, batzuetan oso argitsuak, besteetan berriz irakurri ezin ikusten gaituzten ilunpeak, baina horretarako etorri gara gaur, argi gehiagoren bila. Jarraian, hitzaldi bat izango dugu. Eta hitzaldi hau entzuten ari zareten einean, gure ponentearen, hizlariaren arrazonamenduak eta gogoetak eta entzuna hala egiteko moduko galderaren bat bururatzen baldin mazaizue, gogoan hartu, gero aukera emango dizuegu eta ondo bidean. Bistan da presaka bizigarela.
zenbat aldiz geratzen gara gorrian dagoen semaforoaren gorrialdi hori, hause, luzea ziapa, iritzita. Zenbat aldiz iruditzen zaigu luzeegia ogia erostera joan eta aurre hartu digunak saltzailearekin daukan elkarrizketa. Hau bakarrik bizi alda. Zenbat aldiz kexatzen gara egunerokotasunak, darabiltzagun tresnek, geuk behar dugun abiadura hori falta dutelako, beti presaka, beti ezinean. Beno, afera honi zalantzarik gabe buelta bat eman behar genioke. Eta horretan badugu zer ikasi zuengandik. Eta baita, ondoren datorkigun gonbidatuaren gandik ere. Horri buruz hitz egingo digu, besteak beste, Karl Honore kazetari eta idazleak. Zatoz mesedez. Y arrancamos. Slide número 1. Listo. Egunon gizon. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Eskerrik asko atsegin handia da, zuekin ideia partekatzea biltzar handi horretan gainera atsegin handia da berriz ere Euskal Herrian egotea. Izugarri gustatzen baizea eta Euskal Herria, hemengo janaria gustatzen zait, txakolia, txotxa ere bai. Batez ere txotxa gustatzen zait, pasaia ere bai, eta jendea noski. Baina etortzen naizen bakoitzan, saiatzen naiz neurtzen, zenbaterainoko presa bizi duen jendeak. Edo nola bizi den jendeak. Eta atzo, hemen Donostian, ikusi nuen gauza bat, pentsarazien duena. Hau da, multitasking edo multitarea edo multieginkizun horietarako zaletasuna. Hau ikusi nuen, zerbaitaren nintzen hartzen taberna batean, hemendikan gertu, eta komunera joateko gogoa nuen, komunera jo nintzen, eta han estropezu egin nuen, benetan harritu ninduen irudi batekin. 3 euskaldun zeuden gizonezko pixa tokiaren aurrean, badaket ez dela oso irudi ederra, baina bueno, itxen pixka bat. Antzeuden pixa egiten noski, baina aldi berean denak beren telefonoa erabiltzen ari ziren, benetan multitaskinga egiten ari ziren, baina bazen gauza oso barregarri bat ere bai. Batek erabiltzen ari zen bere mugikorra 2 eskuekin, nola funtzionatzen du horrek? Bueno, egia esan horrek saltzen du ze punteria txarra dagoen komunetan. Baina Euskaldun horiek ikusi eta oharkabetuta bere burua galduta beren telefonoarekin, horreko gorakarri zidan Britainia handiko prentsan ikusi nuen hauen dela gutxi. Hau da, epaitegi batean zeuden eta epailea galdetu zuen, bueno, zergatik zaudete hemen aurrean. Eta senarra izan zen erantzuten lehena, bueno, epaile jauna, oso historia luzea da, gazte ezkondu ginen, eta urrunduz joan ginen. Baina konturatu nintzenean, ezkon gure bikotea hilda zegoela, behin oean geundelean ni eta emaztea maitasuna amodioa egiten, begiak itxen dituen segundu batuen, eta irekin dituenean, nire emaztea ari zen bere iPhonean mezu bat irakurtzen. Bueno, bi ondori atera dezakegu albiste horretatik. Lehenengoa da senarra gizon horrek hobetu egin beharko litukeela bere sexua bileziak, baina bigarren ondorezia interesgarriena guretzat, gaur egunean da, emakume hori oharkabetuta zegoen bere mugikorrarekin oean. Eta denoi ere ahaztu egin zaigu nola deskonektatu behar dugun. Ahaztu egin zaigu nola egon beste pertsona batekin era bat, nola gozatu bizitzaren momentu bateaz, ahaztu egin zaigu gauza bakar bat egitea, eta nola desazeleratu. Eta horrek ez gaitu harritzen zegu mundu honetan bizi. Mundu honetan obsesionatuta gaude bizkortasunarekin, gero eta gauza gehiago lortu nahi ditugu, gero eta denbora gutxiagoan. Gutako askorentzat, bai, oean gaudenean ere, eguneko une oro erlojaren kontrako lasterketa bada.
Hau da, janari bizkorra, irakurketa bizkorra egiten dugu, topaketa bizkorrak, Tinderrean, eta berez mantxoak diren gauzak, edo diseinatuta daudenak horretarako, hor alegintzen gara ere bizkortzen. Beraz, Londresen, nire etxe hondan, badago gimnasioan, speed yoga eskaintzen dute, yoga bizkorra, ejekutibo estresatuarentzat, eguzkiari agurregin eta lotoaren jarrera egiten dutenak, baina 5 minututan bakarrik egin nahi dutenak, behar bada aldi berean beren telefonoi begira daudela. Nik uste nuen yoga bizkorrak izan behar zuela, dela adierazpenik absurdoena. Hau da, nire lagun batek Estatu Batuetan, gonbidatu egin zuten hileta batea behin, drive-thru hileta batea. Hau da, autotik jeitsi gabe. Ez naiz asmatzen ari. Elizak jartzen du hilkutxa sarrera, jendea hurbiltzen da autoz, eta agur egiten dio hildakoari, kristal baten bitartez, oso bizkorra da. Baina hilete bat da, azken batean. Bueno, egia esan drive-thru hiletak eta speed yoga, muturreko kasuak dira noski. Presaren kultura, ere barra egiteko modukoa da. Baina askotan egoera serio batera garamatzaten. Gaur egun harrapatuta gaude, eguneroko bizitzan, eta hor gaude lastertasunaren kultura marinatuta. Eta horrek kalte ikaragarria egiten digu, presa horrek, estimulazio handi horrek, multitasking horrek, ezin egon horrek kalte handia eragiten ari da gure bizitzako alderdi guztietan. Hau da, gure adimen eta osasunari eta osasun fisikoari egiten dion kaltea ikaragarria da. Hau da, baita ere lan egiteko ahalmenari eta berritzeko ahalmenari. Eta baita ere ze kalte egiten dion ingurumenari. Estamos corriendo por la vida en vez de... Ari gara bizitza bizi beharrean korrika. Eta zergatik da beharrezkoa honi arreta jartzea. Behar dugu nolabait Xok bat aztu zaigulako, balaztak sakatzen, eta nola sakatzen den ere aztu zaigu. Eta askorentzat, azkar bizitzea gaixotasun bihurtzen da. Gorputzak esaten dizu, ezin dut gehiago, eta burnout bat izaten duzu, edo bihotzeko bat, edo somatizatu egiten duzu. Ez duzulako izan denbora, patxada, entzuteko, besteekin egoteko, bestei entzuteko, oean zaudela telefonoa itzaltzeko. Niri, arreta deia, iritsi zitzaidan semeari puinak irakurtzen nizkionean. Ni orduan ez nintzen gai gelditzeko. Eta nik irakurketa dinamiko eta azkar bat egiten nion. Orrialde osoa, paragrafoak saltatzen dituen, Edurne Zuri irakurtzen nionen. Baina, ez zuen funtzionatzen. Nire semeak 4 urteko edozein aurrek bezala buruz ekelako esaten zen. Aizu, eta zergatia haude bakarrik 3 ipotxi puinon eta zergatatu zaio beti aserre dagoenari. Eta oso tamalgarria zen, ez da? Baina, nik orduan ezagutu nuen, minutu baten irakur daitezken aurrentzako ipuinak. Edurne Zuri minutu batean esan, hau bai dela, liburu bikaina. Horixe behar dut, ez? Baina, zorionez, horrekin batera beste errekzio bat izan nuen, epifania moduko bat. Eta esan, zer puntutaraino iritsi naiz, benetan nahi diot ipuina irakurri barrean 75 segundutan, ebatz dezakedan zerbait. Beraz, erabaki nuen zerbait egin behar nuela, aldatu egin behar nuela, eta aldatu behar nuela ez soilik nik presarekiko nuen adikzioa, baizik eta munduan gertatzen ari zen hori, ez da? Eta, orain, eta batez ere pandemia eta gero, iruditzen zaiz gero eta jende gehiago ari dela gauzak beste modu batera egiten, moteltzen, desazeleratzen, bizitzako hainbat eta hainbat eredutan, eta alderditan. Eta pixka bat aldatzen ari gara, motel ibiltzea lotuta dagoela, aspergarria izatearekin, edo improduktiboa izatearekin, zergatik proposatzen dugu moteltze hau, badelako razionalki egiten den zerbait.
eta horrek aukera ematen digu, hobeto azkaltzeko, senideak hobeto zaintzeko, seme-alabekin gehiago gozatzeko, eta planeta osoan izena jarri diote moteltzaren aldeko mugimendu honi, lurrikara honi, slow mugimendua du izena. Eta ez dugu dena horrela egin behar. Ez gaizki ulertu, gustatzen zaizkit gauza azkarrak ere, batzuetan azkar hobeto delako, baina ez beti, ezta? Eta kontua da oreka bat aurkitzea, eta aurkitzea zein den erritmo aproposa, eta musikariek tempo justo edo denbora zehatza dute kontzeptu gisa. Guk gauza bera aukeratu beharko dugu zein den abiadura aproposa, momentu bakoitzerako, zeregin bakoitzerako, eta oreka bilatu beharko dugu. Iruditzen zait, oreka izan daitekela gaurko hitz magikoa. Txip aldaketa bat da, eta bada mentalitate modu bat. Kalitatea, kantitatearen aurrean jartzea, presente egotea, momentua bizitzea, une bakoitzan gauza bakarra egitea. Eta gauzak egitea ez albezain azkar, baizik eta albezain ondo, alik eta ondoen. Eta oso ideia sinplea da, baina indarrandia du. Indarrandia du eta guztia irauli dezake. Bizitzako eremu guztietan aurkituko duzulako non jokatu dezakezun pixka bat motelago. Eta galdera izan daiteke, nola egin dezaketa hobeto? Gozatu gehiago hori egiten ari zarela, moteldu pixka bat eta aurkitu denbora zehatz hori, tempo justo hori. Eta hori ala da baita ere businessaren munduan. The Economist aldizkariak artikulu bat argitaratu zuen, lan merkatuari buruz eta hainbat sektorea aztertu zituzten, eta ikerlanean ondoriozatu zuten, eta laburtu zuten esaldi bakarrean slow mugimendua denaren muina. Esaten zuten, negozioetan, jakin behar dugu, noiz joan azkar, eta hori deno dakigu, baina baita ere noiz joan motel. Noiz azkar, noiz motel. Noiz egon entxufatuta eta noiz desentxufatuta. Noiz on, noiz off. Oreka dagakoa. Eta hori esaten zuen The Economisten artikulu horrek. Eta jakin behar dugu, ez da, martxa aldaketa hori egiten, abiadura aldaketa hori egiten, eta hor sortzen da magia. Eta hori hasten da. Goiz-goizetik berriro eratzen garen arte. Eta gogoratu, The Economist ez da aldizkari budista bat, ez da akupunturari buruzko aldizkari bat, The Economist da. The Economist da ekintzaileen Bibliaren parekoa, bai? Munduko pertsona arrakastatsuenek The Economist dute referentzia gisa. Beraz, bertan esaten zuten zer garrantzitsua den motel ibiltzen jakitea. Azkartasunaren mundu honetan, motel ibiltzen jakitea superbotere bat da. Eta, hau azalduta, osasuna, haurrak eta lana, aipatu nahiko nituzke, 3 arlo horiek. Osasuna hitz egiten dugunean, janariaz, otorduez hitz egin behar dugu, presaka gabiltzanean gaizki jaten dugu, janari zaborra jaten dugu, ultraprozesatutako elikagaiak. Eta hor, slow mugimenduak aurrera pauso handiak egin ditu elikagaien munduan. Kulturatik hasi eta gastronomiaraino. Slow food mugimendua ezagutuko duzu ez, Italian sortu zen, eta orain mundu osoan zehar ikus dezakegu. Hemen ere badituzue slow food mugimenduaren jatetxeak Euskal Herrian, Espainian ere badaude, mundu osoan daude. Eta azken batean, proposamena bada oso zentzuzkoa, ezta? Nutriente gehiago jasotzen ditugu, sentsorialki atsegin handiagoa jasotzen dugu, eta kulturalki ere zentzu handiagoa jasotzen dugu, guk jaten dugun hori, modu lasai batean patxadaz, suabeago, hazen denean, prestatzen denean, eta jaten denean. Hau da, kalitatearen aldeko gustua da, bazterritik hasi eta mairaino. Eta honen adibide bat da,
bertako produktuen eta sasoiko produktuen goraldi hori. Oso goxoak dira, baina horrez gain, pertsonen osasunarentzat oso onak dira, baita ere planetaren osasunarentzat. Eta hemen Euskal Herrian baduzue abantaila bat. Hemen Euskal Herrian bedeinkatuak izan zaretelako, benetan produktu zoragarriak dituzuelako, eta gastronomiaren kultura izugarri handia duzue. Eta ekitaldi honen ostean, koktelean dastatu ahal izango ditugu produktu horietako batzuk. Baina, Euskal Herriko produktu horiek jan ondoren ariketa pixka bat egin behar dugu, kaloriak erretzeko, eta poliki egin behar dugu ariketa. Merezi du yoga, tai chi, pilates, oso ariketa onak dira. Eta funtzionatzen dute, hein handi batean oso modu motelean egiten direlako. Oreka lantzen dugu, eta erdiguneko koreko giarre horiek lantzen ditugu. Ariketa azkarrek, aintzat hartzen ez dituzten horiek. Aldaketa, gaur itzengo du honi buruz, aldaketa izan daiteke gainazaletik egiten den zerbait, baina slow motel egiten dugunean muinera goaz. Eraldaketa muinekoa da. Gauza bera, ariketa motel hauekin. Barne lasaitasun bat ere ekartzen digutelako, barne moteltasun bat. Eta zuk, atleta baldin bazara, gero kantxara eraman dezakezu, baserritarra baldin bazara, gero hori sorora eraman dezakezu, enpresaburu baldin bazara, bulegora eraman dezakezu, aita baldin bazara, familiara eraman dezakezu. Dena oso azkar mugitzen ari denean, zu barrutik kontzentratuta, patxadaz eta kudeatzeko gaitasunez egongo zarelako. Zer da ingelesek erabiltzen duten kontzeptua? In the zone egotea, ez da? Eremuan egotea, horrela esaten diote, burua eta gorputza harmonian daudenean. Lotura hori uki ezina da, alda ezina da. Guk zer egiten dugu azkarri biltzen garenez, hori balio gabetu dena batera aldi berean egin nahi dugulako. Eta hori berreskuratzea bada moteltasunaren lehenengo onuretako bat. Eta hemen medikuntza ere sartzen da, ez? Badaukagu medikuntza proaktibo asko, eta badaukagu ere medikuntza asko, inoiz baino gastu handiagoa sortzen ari dena, ez? Badirudi azkartasunenek piluletara bideratzen gaituela askotan. Beraz, medikuntzatik ere moteltasunaren alde egiten ari dira. Munduko medikuen eskola profesionaletan, berriro ari dira irakasten eta gogorazten profesionalei entzun egin behar dela, eta medikuntza ikastegietan ere. Zer gertatzen da? Zuk mediku gisa pazientari entzun egiten diozunean. Pazienteak sentitzen du entzun egiten diozula, ikusi egiten duzula, eta orduan lasaitu egiten da. Eta lasaitzen zarenean mekanismo naturalak aktibatu egiten dira, eta batzuetan susperraldia azkarrago gertatzen da honen ondorioz. Eta nik horri moteltasunaren paradoxa gozoa esaten diot. Eta nola jakin, nola aurkitu oreka hori? Jakingo dugu emaitza hobeak lortzen hasiko garelako, eta gainera askotan azkarrago lortuko ditugulako. Bestela esan da. Eta berriro, errepikatuz lehen esan dudana, azkartasunez blaitutako mundu batean moteltasuna superpotere bat da. Bizitzan, ziztu bizian ibiltzen bazara, ezin duzu entzun. Entzuteko presente egon behar zara. Patxadaz egon behar zara bertan, gorputz eta arima benetan entzuteko. Eta zuk entzuten ez baduzu ezin duzu konektatu, ezin duzu empatizatu, ezin duzu maitatu. Azkar bizitako bizitza bakardadez betetako bizitza da, tristea da, eta gainera osasun gaitza da. Zergatik? Azterlanek frogatu dute bakardadeak osasunak kaltetzen duela. Bakarrik sentitza erretza baino okerragoa da. Zu moltentzen zarenean eta entzuten duzunean slow espiritu horrekin harreman sendoak eraiki ahal izango dituzu. Eta hori da bizitzan zoriontsu eta osasuntsu izateko bat.
Guazen orain bigarren arlo handi horretara. Guazen aurrei buruz hitz egitera. Presaren birusa transmititu diegulako urrengo belaunaldiei. Gaur egun jaiotzen diren askok, uterotik atera bezen pronto korrikasten dira, zein hizkuntza, ikastaroak, jaio berrientzat, mandarin ikastaroak, aurrentzat, eta gero, eskolaz kanpoko jarduerak, benga. Eta badirudi haurtzaroa bihurtu dela bikaintasunerako karrera bat edo lasterketa bat. Baina honek ez du funtzionatzen zergaitik. Aurrek patxada behar dutelako, lasaitasuna behar dute gu, baino askoz ere gehiago, isiltasun uneak behar dituzte. Behar dute ezerrez egin, behar dute aspertu. Izugarrizko beldurra diogu aspertzari 21. mendean gizakion historian. Aur batek aitari esaten zen, aspertuta nago. Arazoa zeinena zen. Aurrarena esaten, haizu batzaz jolastera, bilatu lagunen bat, edo erabili irudimena, ez? Zer gertatzen da orain? Me batek aitari esaten badio, aspertuta nago, aitak ze esango du, empatia zuete, eta porrot egiten nahi naiz, aita bezala, nere semea aspertu agian beste eskolaz kanpoko jarduera bat gehiago beharko du, ez? Ez kontrakoa. Zer egin behar duzu momentu horretan? Desazeleratu, gelditu, eta sor dadila. Sor dadila asperdura, gara dadila, eta hortik irudimena sortuko da. Hain zuzen ere egituratu gabeko une horietan. Ordularirik, agendarik gabeko, jomuarik gabeko une horietan, presarik gabeko une horietan. Eta asperdura une horietan ikasten dute pentsatzen, irudimena sortzen. Orduan ikasten dute lankideekin ondo moldatzen, beren emozioak erregulatzen eta bere burua ezagutzen. Eta horregatik aurren hezkuntzaren munduan ikastetxeetatik hasi eta familietaraino badago moteltasun hori aldarrikatzeko mugimendu bat. Eta horren adibide bat da gero eta jarraitzaile gehiago dituen mugimendua hemen ere eta Espainiako hainbat txokotan ikus daiteke bada motel doan hezkuntza. Zer esan nahi du honek? En los colegios es... Bizan dago, ez da? Slow ikastetxe horietan, patxada handiagoa dute, gehiago gogoetatzen dute, gehiago eztabaidatzen dute, gehiago hitz egiten dute, akatzak egiteko denbora gehiago dute, azertzen dituzte, akats horiek eta horiengandik ikasten dute. Familia askok, pandemiaren ostean, familia askorentzat pandemia izan zelako modeltasunaren tailerra. Amesgaiztoa ere izan zen guztiontzat, baina asko ikasi zen. Familia askok lehen ere egiten zuten, baina orain maizago ikusten dut. Familia asko eta asko ari dira abiadura gutxitzen. Lasaiago bizitzen, zer esan nahi du? Haurtzaro slow bat izateak. Pantalla gutxiago, agenda gutxiago, eta denbora gehiago slow jarduerak egiteko. Adibidez, atxeden hartzeko, behar duzuna dina lo egiteko. Eta hori ezinbestekoa da, aurren garapenerako, aurren osasunerako. Eta elkarrekin afalduz, adibidez, badakigu familian afaltzeak, ohitura hori izateak, bide ematen duela osasun ona izateko eta arrakasta izateko neurri handi batean. Slow familiak ere, joko askerako denbora ematen dute, joko tradizionalekin, mai jokoak erabiltzen dituzte, sukaldean aritzen dira, edo paseatzera ateratzen dira. Es slow, lenta, es pasar tiempo en la naturaleza. ¿Por qué? Eta beste gauza bat ere bada naturan egotea, antidoto batelako. Antidoto bat da presa horren aurrean. Naturak ez du presarik, ez da existitzen. Zergatik, naturan gauza bakoitza bere erritmoa duelako, bere uneak dituelako. Eta hau lehenengo sektorean dihardutenek betidanik ulertu izan dute. Guretzat, gizakiontzat, naturan egotea, aurri izan da edo heldu izan da, bada, arimarentzako lasaigarri bat. Eta orain, badaude baso eskolak, ikasgelak kalera atera dituztenak, edo naturara ateratzen diren ikastetxeak, ez da? Eta horrek badu
ia magikoa horrengan. Lasaitu egiten ditu, kontzentrazio handiagoa dute, empatia handiagoa, elkarlanerako joera handiagoa, konfiantza handiagoa, eta denborak eskaintzen digun horrek ezin kontala onura ekartzen dizkie gaztei. Eta mezu berbera iristen ari zaigu orain unibertsitateetatik, top unibertsitate horietatik. Harvardek lehenengo mailako ikasle guztiei gutun bat bidali zien. Eta esaten zien, nahi duguzu potentzialtasun osoa garatzea, zeruraino iristea. Baina hori lortu ahal izateko jakin behar duzu atxeden hartzen. Utzi zuloak zure agendan, utzi tartea ezerrez egiteko, paseo bat emateko, ez ezagun batekin hitz egiteko, edo sagarrondo baten azpian esertzeko, Newtonek egin zuen bezala. Harvard zer da, arrakasta akademikoaren olimpoa mundu mailan, eta gutunaren izenburua hauxe da, agin asmatuko duzue, slow down, hau da, lasaitu, moteldu, jetxi erritmoa, mesedez. Beraz, hori esan da, agian pentsatuko zu, ulertzen dut nola funtzionatzen duen, aurrentzat, osasunarentzat, baina lanean ez da pentsatu ere. O soy un hombre muerto, ¿no? O mujer muerta. Edo hiltzen naizenen arte iritsiko ezen zerbait da, ez da, lanean. Baina, egia da, gaur egun azkartasun handia eskatzen digutela lanean, 21. mendean, baina zure modu bakarra baldin bada turbo modua, porrotarako bidean zaude zergatik epertainan eta luzean, zure osasun mentala eta osasun fisikoa kaltetuko dituzulako, baina lehen egunetik bertatik ez duzulako aukera izango argi pentsatzeko, sormenez pentsatzeko, eta modu, argitasunez, duzun argitasun osoz pentsatzeko. Eta hor, lan munduan ere badago slow lanaren mugimendua. Eta ekonomiako sektore guztietan sekulako arrakasta izaten ari da. Nik 3 printzipio basiko edo oinarrizko partekatuko dizkizuet gaur slow lanari buruz eta seguru baten bat zuen bizitzara ekarri ahalko duzuela. Slow lanaren lehenengo printzipioa honako hau da. Gutxiago lan egitea, baina hobeto lan egitea. Oreka berriro ere, ez da? Gizakiak ez gara algoritmoak, ez gara robotak, ez gara makinak, ezin gara egon 24 orduz lanen guk aldaketa behar dugu. Lan egin, atxeden hartu, pila kargatu eta berriro lanera itzuli, oreka behar dugu. Eta horregatik planeta osoan hainbat eta hainbat enpresa bilatzen ari dira modu bat ordu gutxiago lanean emateko eta oreka hori aurkitzeko. Lanean aritzaren eta ez aritzaren artean oreka hori lortzeko. Hainbat adibide. Lehenengoa Holandatik, Herberetatik dator design edo diseinu agentzia batean, ikusten zuten langileak sufritzen ari zirela. Hainbat ordu ematen zituzten bulegoan, eta osasun arazoak zituzten, senideekin, eta enpresaren produktibitate maila ia 0-ren parekoa zen. Sekulako arazoa zuten. Eta enpresaren jabeak zer erabaki zuen. Ikusi. El chico del pantalón amarillo es el... Galtza horiak zituen mutila jabea da, ez? Eta zer gertatzen da? Hasieran txantxa bat bezala hartu zutela, idaz mailak altxatzarena, baina sekulako iraultza izan zen, gauzak guztiz aldatu zituen. Langileak hasi zirelako, ordu arrazoizko batean ateratzen bulegotik, ez? Eta aurkitu zuten horika hori, lan egitearen eta lan ez egitearen artean, osasuna hobetu zen, eta hobeto hasi ziren lan egiten eta sekolako jauzia eman du enpresak, diru-sarrei dagokienez, produktibitatari dagokionez, sormenari dagokionez, beste adibide bat.
Londresen inbertsio funts batean, arazo berbera zuten. Bulegoan geratzen zen, orduak eta orduak ematen zituen, osasunarekin ordaintzen zuten, akatsa handiak egiten zituzten enpresari asko kostatzen zitzaion. Irtenbidea, zen izan zen, ez idazmai horiek jartza baizik eta ontzi tibetar bat erostea. Eta 5:00 norbait jaikitzen da, eta bulegoan zahar ibiltzen da ontziari eragiten. Eta soinu horrek, soinu leun eta ezti horrek eta antzinako soinu betiereko horrek seinale bat ematen die langilei, gelditzeko eta eskaneatzeko. Beren gorputza, beren burua, lana, ordutegia eta bere buruari galdetzeko. Oraindik ondo, ari naiz lanean merezi du, hemen geratzea, ala ja banago azkeneko txanpa horretan eta hobeto izango nuke bulegotik atera, etxera joan, atxeden hartu eta biharri itzuli. Eta ez da denak 5 eta erdian altxa eta joan egiten direla, batzuk bai, baina 6 beste batek gauza bera egiten du, eta beste batzuk joaten dira, eta horrela jarraitzen dute, 7 arte. Eta funtseko jabeak ere gauza bera esan zian, game changer, hitz berbera, hau da gauza guztiz aldatu dira. Pozik daude, osasuntxu daude, eta produktibitate maila gora egin du. Beste adibide bat. Oreka bilatzaren beste adibide bat. 4 eguneko lan astea. Enpresa asko hasi dira sistema honekin esperimentatu dute, eta ikusite oso ongi funtzionatzen duela, eta betiko mantentzea erabaki dute. Eta honek emaitza berberak ekartzen ditu, ezta? Lan gutxiago egitea, baina 5 egunetan zehar banatu beharrean 4 egunetan banatzea. Langilea pozik egoten dira, oro har, eta Japonian Microsoften hori egin zuten lehen jendeatzen joaten lanera gaixotu egiten ziren langileak, eta absentismoa iaia desagertu egin zen eta produktibitateak 40% egin zuen gora, neurri hau ezarri zutenean. 5 egunez lanera joan beharrean, 4 egunez joatea erabaki zutenean. Beste adibide bat, ezta? Jendeari motelago aritzeko aukera ematen diogunean, oreka puntu hori eskaintzen diogunean lana eta lana ez egiten artean, zer gertatzen da? Errentagarriago garela lanean. Eta denok ez dituzu erosi behar horrelako idazmaiak, edo ez dituzu 4 eguneko lan asteak ezarri behar, pertsona bakoitzak, bulego bakoitzak, talde bakoitzak, erakunde bakoitzak, enpresa bakoitzak bere ezaugarri propioa ditu, baina printzipioz oreka hori bilatzea da unibertsala dena, ez da, oreka bilatze hori, eta hortik aurrera gutako bakoitzak bilatu beharko du zein den hobeto datorkigun formula. Slow work horretan ere etenaldiak egiten dira. Etenaldiak egitea oso garrantzitsua da. Lanaldian zehar pila kargatzen ditugu, baina baita ere indarra ematen digu, bururako aproposa da. Eta badakigu guk, gizakiok, patxadaz egoteko aukera dugunean, presari gabe, distrakziorik gabe, burmuinak sormen handiagoz pentsatzeko aukera duela. Slow thinking esate zaio horri, moteltasunez edo patxadaz pentsatzea. Eta, seguru hau ere ikusiko zenutela, ez da? Galdera bat egingo dizuet. Eta, ez pentsatu gehiegi, ez da beharrezkoa buelta gehiegi ematea. Baina, esan, ozen edo egin oiu erantzuna duzuenean galdera, hauxe da. Noiz etortzen zaizkizue ideiarik onenak. No hay buenas ideas en el baile. Ez duzu ideia honik Euskal Herrian. En la cama. Oean, dutxan, jendearekin hitz egiten, autoan. Nik galdera hau egin izan dut,
mundu osoan jendaurren, eta inork ez esan nire ideia honenak, izaten dira 800 emailekin malabarrak egiten ari naizenean, edo epe muga betetzeko korrika eta presak erabilenean. Noiz sortzen dira ideiak? Bueno, entzun dugu hemen ere, ez da? Niri ere gertatzen zait, dutxan, edo txakurra paseatzen, edo hamaka batean nagoenean oporretan. Zergatik ditugu momentu horiek, slow momentu horiek. Oso lotura intimo bat eta indartsu bat dagoelako moteltasunaren eta sormenaren artean, pentsalari handiek artean, zientzian, biznesean beti ulertu izan dute. Eta, orain bideotxo bat jarriko dizuet, eta ikusiko duzue nola funtzionatzen duen mundu errealean, moteltasun honek, patxada honek, ikastetxe batean grabatutakoa da, baina ez zen ikastetxearen zategin, Diseinu agentzia batek egindako bideoa da, eta momentu batean, ikusi zuten, ez zutela lan sortzailerek egiten, berain bezeroek dena joan den asterako nahi zutelako, enpart gauerako, oraintxe bertan biharko, eta enpresaren sormenak behera egin zuen nabarmen. Eta bideo egin zuten, bezeroi konbentzitzeko, denbora pixka gehiago edukita, lan hobea izango zutela. Eta pentsatzen dut, ulertuko duzuela ingelesa, ulertzen ez duzuen ontzat, oso erraza da, esperimentu bat da. Aurrei, 9-10 urte bitarteko aurrei eskatzen dieti, ordulari bat marrazteko, 10 segundotan. Eta gero, 10 minutuan baten dizkete, eta emaitzak hauek dira. Al final dice, lo que inspira la creatividad no Sormenak inspiratu egiten du jolasa, ondo pasatzea, eta azereratu ezin diren gauzak azken batean. Zuk ezin diozu heldu bati edo gazte bati esan, jolastu bizkorrago edo egintzazu hau bizkorrago. Ez bakarrik funtzionatzen du, desazeleratzen dugunean, beharainako denbora ematen dugunean, eginkizun hori. Eta badago ikasteko gauza garrantzitsu bat. Eta hauxe da. Lehen marrazkia begiratzen baduzu 10 segundotan, gero bigarrenera pasa ziren. Eta ez zuten 10 hilabetean egin, ez 10 egunetan, ez 10 ordutan, 10 minututan besterik ez. Eta begiratu ze jauzi dagoen sormenaren aldetik. Hau da ikasten duguna, moraleja, hau da geldotasun injekzio batek
emaitza bikainak ematen dituela. Horregatik, enpresa askok ordutegia antolatzen ari dira, bulegoak antolatzen ari dira, une geldoak antolatzeko lan egun batean. Adibide bada areto lasaiak sortzea non langileek yoga egin dezaketen, yoga tradizionala, ez Londresekoa. Musika entzun, edo nahi dutena entzun, masaje bat hartzeko, edo siestatxo bat egiteko. Siesta boladan jartzen ari da lan munduan, ez siesta tradizionala, hau da ardo botella bat eta 2 orduko siesta, ez. Zoragarria izan daiteke, baina hori hobeto zure opor geldoetan ospatzea. Hau da, ur botila bat edan eta 15-20 minutu, siesta egin nasak horrela gomendatzen duelako, horrela lan egiteko moduan itzultzeko. Jarduera bat asko ikusten da, areto hauetan meditazioa da. Funtzionatzen du, denok dakigu. Hau da, estres maila jaisten du, lasaitasun sentipena, konzentrazioa zorrozten du, ongizatea hobetzen du. Baina meditazioak egiten du zerbait sakonagoa. Denborarekin meditatzen duen jendeak bere garunaren egitura aldatu egiten du. Handitu egiten du girifikazio indizea. Horrek esan nahi du garun kortezan daukatela tolesdura gehiago. Prozesatu dezakezu informazioa bizkorrago. Eta berriz dator, geldotasunaren paradoja ederra. Destzaleratzen dutenak meditazioaren bitartez, gaitasun handiagoa dute mundu bizkorrago bat kudeatzeko, eta ez sekula frenoa zapaltzen ez dutenak. Hau da, geldotasuna superbotere bada. Gero eta gehiago ikusten den etena, lan munduan da eten berdea, edo ekoterapia izenekoa. Ni estatu batuetan izan nintzen duela aste batzuk, Georgia estatuan, Savannah hirian, enpresa bat bisitatu nuen. Joan den urtean politika berri bat ezarri zuten, politika berri bat. Eta enpresa honetan langile guztiak egunero 15 minutu egon behar dute gune berde batean. Bulego uzten dute ordenagailuak eta ordenagailu utzi eta 15 minutuz egoten dira aurrean duten parke batean, zuhaitz artean, eta batzuk belarrean etzan egiten dira, baina pasatu behar dituzte 15 minutu naturan. Eta emaitza ez da espero gabea. Askoz ere zoriontsuagoa daude eta lasaiago. Naturak ere irakasten digu, bai gaztei eta bai helduei irakaspen handia. Eta hauxe da. Gu ez garela naturaren jabeak, baizik eta naturaren zati. Ez gaude hemen natura mendean hartzeko, edo natura ustiatzeko. Hemen gaude natura zaintzeko. Azken batean gu naturaren zaintzaileak gara. Eta horregatik biltzar hau oso garrantzitsua iruditzen zait. Bildu egiten duelako landagunea eta hirigunea. Horren beste jakintza dago landagunean naturarekin lotuta. Hau da, naturaren gandik horren gertu bizi den jendeak asko ikasten du eta lezio bat partekatu dezakete gurekin. Beraz oso garrantzitsua iruditzen zait truke hori eta egin dezakegun ikasketa hori. Bada azken printzipio bat, slow worldaren barruan, eta teknologiarekin du zerikusia. Niri teknologia izugarri gustatzen zait, gadget guztiak ditut, baina denek dute botoi gorria, off botoia. Eta ez dugu erabiltzen. Sekula ez ditugu mugikorrak erabiltzen. Eta botoi hori erabiltzen dugunean, ikusiko dugu zer gertatzen den. Gadgetak, aparatu elektronikoak azkenean une intimimoak kutsatzen dituzte gure bizitzetan. Gogoratzen emakume hori, bere maitez amodio egiten zuen bitartean dola begiratzen zituen bere mezuak. Eta zergatik egin behar dugu multitaskina mitoa hutsa delako. Ezin baita holakorik egin. Egongo da emakumeren bat, behar bada,
orain pentsatzen, ikusten ditut irribarreak, zein da gizon hau esaten ezin ditut gauza bat baino gehiago egin. Desgraciadamente ustedes tampoco pueden hacer. Baina, aditu handiek diotenez, neurozientzian ados daude. Bai gizonezkoak, bai emakumezkoak. Multitaskina ezin dela, ezinezkoa dela egin gezakiren aldetik. Egin dezagun proba bat. Eskatuko dizue denoi altxatzeko. Egin dezagun ariketa txiki bat. Multitaskin ariketa bat. Denak zutik orain eskuineko besoa altxa eta marraztu 0 zenbakia. Oso erraza da. Eta marraztu. Eta aldi berean altxa ezkerreko besoa. Eta hor marraztu 6 zenbakia. Ikusten duzue, zer moduz, batez ere emakumeak ari zarete, ondo egiten. Bai, zereginak mito bada. Azkenean, gauza asko egiten dituzunean aldi berean, azkenean malabar hutsak egiten dituzu. Hau da, lehen jarduereak zure arretaren 5 segundu hartzen ditu, eta gero okertxo dijoa, gero bigarren jarduera hasten zer egiten, eta martxa aldaketa honek guztiak badu bere kostua. Kostu kognitibo oso altua. Esate baterako, arditzagun 2 pertsona, bizkorra dena, aditua, eginkizun horietan, oso dinamiko ematen du, oso modernoa, oso produktiboa, eta gero slow pertsona. Eginkizun bakarra egiten duena. Eta baldin bada gauza bakarra egiten duena. 2 pertsona haueien bete medin badugu eginkizun zerrenda berbera, zer gertatzen da, bizkor dabilena, 2 aldiz akats gehiago egingo ditu, eta denbora gehiago beharko du egiteko. Berriz ere, geldotasunaren paradoxa zoragarri hori. Slow lan egiten duenak ez da motela baizik eta eraginkorragoa da. Azkenean bizkorragoa da. Hewlett Packard txosten bat atera zuen esanez. Bombardaketa elektronikoak, eten horiek guztiak egiten du koefiziente intelektuala murriztea. 10 puntutan. 10 puntu asko dira. Hau da, porro bat erretzeak gelditzen ditu, 10 puntu ere bai. Beraz, ematen du, 21. mendean egonik, dena bizkor egin behar dugula. Eta etengabe konektatuta egotea, erantzutea, dei guzti erantzutea, lehen hotxa entzutea, ematen du super emakume, super gizon, produktibo egongo gaituela unibertsuaren maixu maestrak. Baina azken batean txitxontxon besterik ez gara, edo gizon hau ematen dugu. Eta ez da oso erabilgarria lan leku gehienetan. Eta horregatik mugimendu oso bat dago orain abiadura mugak jartzeko autopista informatikoan. Adibide bat. Hau da, jakinarazpenak itzaltzea. Horrek geldotasuna ekartzen du eta onura handiak. Zuk jakinarazpenak irekita dituzunean zertan zabiltza azken batean. Utzi egiten duzu, gainerakoek zure denbora programatzea. Beraiek erabakitzen dute zu noizeten behar duzun zure lana. Baina jakinarazpenak itzaltzen dituzunean, zuk erabakitzen duzu noiz begiratu sarrera. Beste maniobra bat izan daiteke, abiadura mugak jartzeko autopista informatikoan, hau izan daiteke. Jolas bat da. Ezkutatu mugikorra. Hau oinarritzen da, hainbat, azterlanetan zeinek frogatzen duten 2 pertsonak daudenean, ezketan ari direnean. Izan daiteke 2 adiskide, 2 bikote bat, aita semea. Mugikor bat ikusgai baldin batago, ez da beharrezkoa bibratzea, ez argia botatzea. Ikusgai egotea besterik ez. 2 pertsona horiek mantentzen dute askoz ere elkarrizketa axalekoagoa. Beraz, urrengoan ikusten duzunan aurrez zaudenean norbaitekin ezkutatu. Jarri polsa barruan edo ezkutatu egunkari baten azpian. Eta horrek ekarriko du efektu oso positiboa. Elkarrizketaren egituran eta sakontasunean. Nire adibide kutxunena autopista informatikoan
hauxe da. Ezagutu nuen ekintzaile bat Estatu Batuetan, duela pare bat urte, eta esan zidan, begira, Karl, nik duela 5 urte, neongoen katastrofe hondamendi egoera batean ez nuen lortzen mugikorra itzoltzea. Etengabe begiratzen nuen. Komunean, dutxan, oean nire emaztearekin, gidatzen nuen bitartean bi izan ditut horregatik, eta esan ziren. Oso prezio altua ordaintzen ari nintzen, osasun arazoak nituen ezin nuelo egin, nire emazteak gorrotatu egiten ninduen, eta hutsegite handiak egiten dituen nire lanean, eta nire enpresa gainbera zijoan. Beraz, behin esan zion bere buruari, aldatu egin behar dut nire jokabidea. Sartu behar dut mugimendu slow honetan, eta harreman asko zer osasuntxoagoa sortu nire telefonoarekin. Eta hasi zen jaitsi ginerazpenak itzaltzen. Baina egin zuen gauza nagusia, eta gaur egun egiten duena, da oporreta joten den bakoitzean, ez du sarrera buzoia postontzia begiratzen. Baina oporreta doan bakoitzean aktibatu egiten du erantzun automatiko bat. Mundu guztiari iristen zaiona, kanpoan dagoen bitartean. Eta holako zerbait jartzen du. Eskerrik asko zure mezuagatik, zurekin egiteko irrikaz nago, baina momentu honetan oporretan nago, badatorren ostegunera arte esate baterako. Eta ez dut postontzia begiratuko ostegunera arte. Baina itzultzen naizenean, harremanetan jarriko naiz zurekin ahalik eta bizkorren. Eta azpian, erantzun automatiko horren azpian jartzen du. Baina, zure mezua, presazkoa baldin bada, eta benetan erantzun bat behar baduzu osteguna baino lehen, mesedez, idatzi dazu berriro mezu berbera, baina beste helbide batera. Hau da, larrialdi helbide batera. Eta helbidea, hau da, ondatu nire oporrak abildua.com. 5 urte daramat, eta inork ez dit larrialdi helbidera mezu bakar bat ere bidali. Nire bizitza berreskuratu du, nire emazteak berriro maiten hau, eta ez dut inolako kontratori galdu, ez lan gauzirik bukatu, eta nire enpresa gero eta hobeto doa. Beraz, desentxufatzea da oreka aurkitzea, entxufatzearen artean eta desentxufatuta egoteren artean. Niretzat superbotere bat izan da. Beste adibide bat asko gustatzen zaidena, hau da, gatxeten erabilera irudukatzea errituala bada, ez dakit Londresen asko ikusten da, ez dakit Euskal Herrira iritsi den, baina ez dakin izena du. Ez dak aditzak ingelesez esan nahi dut metatzea gauza bat besteren gainean, beraz jendeak kafe bat ateratzea juten da, eta denek bere mugikorra metatzen dute. Eta lehenak hartzen duena TikToka hartzeko, ordaintzen du denon kontua. Eta oso modu simplea da eta pixkat barregarria esateko, hemen gaude, unetxo hau dugu elkarrekin egoteko, sekula ez gara itzuliko unetxo hau izatera. Zergatik kontatu? Hau da, aldi berean gauza asko egiten. Zergatik ez dugu besterik gabe deskonektatzen, gure artean konektatzeko. Eta hori da pixka bat deskonexioaren magia eta lilura. Deskonektatze elektronikoa. Eta horrek usten dizu konektatzen besteekin. Baina gainera, usten dizu, zure buruarekin konektatzen. Eta ies egiten baduzu, onurarik handien aterako duzu geldotasunetik, ralentizatzen duzunean, mantxotzen zarenean, eta txip aldatzen duzunean, espiritu slow hori duzunean, munduan barrena lasai joaten baldin bazara, horrek irikiko dizu espazio bat zure burua beto ezagutzeko. Eta piloto automatikoa itzaltzeko eta galdera handi erantzuteko. Nor naiz ni esate baterako. Zein da nire helburua mundu honetan? Hau da behar bezalako bizitzen ari naiz nirietzat. Eta galdera horiei erantzunez bakarrik iritsiko gara erabaki batzuk hartzera. Horiek bai dira, horrek bai emango dutela zentzua bizitzari, gure ikigaia aurkituko dugu japoniarrek dioten bezala. Beraz, gogoeta horren bitartez, barne gogoeta horren bitartez, slow, aberatsa, sakona, lortu egingo dugu hori eginez bide bat sortzen guretzat bide egokia. Horrela sortuko dugu izen egokia duen bizitza bat izatea. Azken galdera, lor daiteke? Hau da, betiko galdera. Posible da guretzat
21. mendean bizi garo guztiontzat, hainbeste presio ditugu, hainbeste desira, hainbeste gauza egin nahi ditugu, posible da slow mugimendu honetan sartzea, eta moteltzea, astiro ibiltzea, eta oreka magikoa arkitzea fast eta slowren artean. Eta erantzuna, bihotzetik emango dizuet, alde honetan, jarriko dut eskua, benetan entzungarria da. Lehen arrazoia da, milioika pertsonek jadanik egin dutela zuek bezala. Eta hobeto bizitzen ari dira, aurrera egiten ari dira, eta ez dira itzuli bere bizitza ero horretara. Bigarrena pertsonalagoa da, eta bigarren proba ni naiz. Hau da, edo froga, ni naiz nola esango nuke. Ni lastertasunaren zale errehabilitatua naiz, Londresen bizi naiz, hango bizi eroa gustatzen zait lastertasuna. Baina ikasi dut, gainera, toleratzea, ez toleratzea ez da, galdutasuna maitatzen ikasi dut, eta horrek bizitza aldatu ditera bat. Alde batetik, osasun hobea dut, energia gehiago dut, ez nago erreta, batetik bestera nabilelako, zoriontsuagoa naiz, bizitzari gehiago ateratzen diot, plazer gehiago egiten ditudan gauzak, ondo egiten ditut eta presente nago. Hau da, beharrainako denbora eskentzen diet gauzei. Ni ere, geldotasunaren paradoxa zoragarri honetan bizi naiz, egunero nire lanean baditut momentu geldoak, oreka dut lan egitearen eta lan ez egitearen artean, eta horrek laguntzen dit lan gehiago egiten, hobeto eta denbora gutxiagoan geldotasunaren paradoxa zoragarri hori. Eta nire afektuzko harremanako beak dira, denbora gehiago dut jendearentzat, eta jendearekin nagoenean, hor nago, osorik. Entzun egiten diet, ez nago mugikorrean pentsatzen, edo nire zereginetan pentsatzen. Hortxe nago aurrez aurre jendearekin. Baina niretzako nire desazelerazioaren froga behin betikoa nire seme-alabaren gelan dago. Hor hasi baitzen abentura osoa. Eta aldaketa 180 gradukoa da. Eta zerbait aitortu nahi dizuen, nahiko itxusia. Hau da, nik badut tesi oso argia bizitzen. Oraindik ez dut presarik. Gauza asko egiten ditut, topera gozatzen dut, baina ez dut benetako presarik. Lehen etengabe presaka ibiltzen ditzen. Korrika batetik bestera. Eta garaia hartan, eromoduan ibiltzen ditzen garaia hartan, nik gorroto nuen ipuiak irakurtzea. Lotxa ematen dit esatea. Gorroto nuen ipuiak irakurtzea oso motela zelako jarduera. Zigor batzen niretzat ipui bat irakurri beharra. Baina, desazereratu nuenean, eta hasi nintzenean ipuiak irakurtzen, beren erritmoan, erritmo egokian, maite mindu egin nintzen ipuiez. Pasatu zen nire saria izatera egune amaiera. Gune horretan, burbuila magiko horretan sartu nitzeke nire semalekin, hitz egiteko, besarkatzeko, barre egiteko, ipuinak irakurtzeko. Eta Edurne zuri askoz ere divertigarriagoa da. 7 ipotxekin, 3 ipotxekin baino. Badut amaiera zoriontsu bat Hollywoodan zera. Hau, bukatzeko, hitzaldia bukatzeko. Geldotasunaren goraipatzea idatzi nuenean, promozioa egiten anitzen Estatu Batuetan, maleta irikia, ara joan nintzen, espero zain egola taksian nire bila etortzeko. Agertu zen nire semea, batean, txartel batekin, niretzat egindako txartel batekin. Eta txartelean aurrekaldea Tintinen itxaskin bat jarreta zuen, denodak egu Tintin orden, noski. Ni gu oso Tintin zaleak gara, nire familia, ni Tintinekin hazen nintzen, nire seme-alabek maite dute Tintin. Eta pegatina edo itxaskina ezagutu nuen ze, familiaren adiskide batek ekarri omen zion Tintinen dendatik Bruselatik oparik isa, semearentzat. Eta itxaskina buritze zenean nire semeak esan zuen, itxaskina hau oso ondo dago erabiltzeko, bere gelan ezkutatuta zuen, baina antzuen txartelaren aurrekalde, irikin nuen txartela, eta barruan idatzi zuen karo papa, aita, maitea, maite zaitut. Hau txartel polita pensatu nuen, eta hor zegoen Tintinen itxaskina pegatina. Badakit zer esan nahi zuen berentzan, ohera handia zen,
txeskin hori erabiltzea txartel horretzat. Sortena opatu nahi duzu? Ez. Hau da munduko ipuin kontalari onenarentzako txartela. Eta esan nuen, wow, desazeleratzea funtzionatzen ari da eta bikain gainera. Baina, unea ondatu nuen urrengo pentsakizunarekin. Jainkoari eskerrek ez nuen ozen ezan, baina esan nuen Benjamin, pentsatu nuen, ez zatik atzen idan, hilabete lehenago esan horrela liburuan nire pasaizonekin, baina bueno, ez du inolako zerikusirik ez izatearekin, beraz hor behar bada hobe egin nuen isirik egoten. Eta guazen oain nire lehen pentsakizunera, hau benetan dezaleratzea funtzionatzen ari da, eta bikain gainera eskerrek asko zuen arretagatik. No sé si te has dado cuenta de que... Ez dakit konturatu zaren, ni oso motel, oso mantxo altxatu naizela, bai, tempo juston egin duzu. Burutazioaren bat, galderaren bat, zalantzaren bat, Karlekin partekatzeko, zaldiozu inork zerbait galdetu nahi. Es que están procesando con lentitud. Bueno, mantxo ari dira prozesatzen inork ez du lehenengoa izan nahi, noski. Bueno, hitz egin duzu orekaz. Eta noski hori oso garrantzitsua da. Ze eiakulatzaile goiztiarra oso gaizki ikusia dago. Baina ez da oso opziona ere bapatean konturatzea zure emaztea mezu bat idazten ari dela. Behar bada zuri bidaltzen ari da mezua, esaten, bueno, nahikoa da, behar bada oreka garrantzitsua da, ez? Zer da garrantzitsua erantzutea, bai, amodio egiten ari zarenean, bizkorregia baldin bazara, hortik dator goiztiar hitz hori, hor bestela ematen dizute behar bada ostiko bat, bueno, niri gustatzen zait, ere noizean behin larrua jotzea bizkor. Baina, bai, bizkor egiten bali baduzu egia esan gasko galtzen duzu bidean, amodio egitean, ze mugikorra itzaltzen dugunean eta burbuila magikoan sartzen garenean bestearekin, maitasunez, afektuz, kariñoz eta distrakziorik gabe, agendarik gabe. Une horretan bertan horrek ematen dizu denbora berotzen joateko, emakumeen gorputzaz gozatzeko eta konexio sakonagoak egiteko. Hor ateratzen da gai psikologikoa, emozionala, metafisikoa, dena, ez? Eta asko zera beratxagoa bihurtzen da, eta metafora egokia da. Ze horrek geldotasunak azkenean aberastasuna ematen dizu, ñabardura, testura ematen dizu, hainbat geruza izateko, bizitzeko aukera, hainbat alditan esan du jadanik. Kontua ez da lastertasuna bazter batera uztea, ze lastertasunak baditu bere uneak eta erantzun egin behar da, eta bere maiestatea ere badu. Baina oso interesgarria da, denbora gehiago hartuz gero, baita denbora hartuz aspertzeko, bai izan zaitezke zoriontsuago, baita eraginkorrago ere, bai jakina. Hori da paradoxa handia. Ze kulturak bombardatu egiten gaitu etengabe ideia honekin. Geldua dela ergela izatea, baldarra traketxa izatea, improduktiboa izatea. Gauza guztiz negatiboak. Eta naiz eta ezurretan sentitu ondo legokela balazta zapaltzea, naiz eta gogozi egon erantzuteko hobeda ez egitea. Eta ez dugu lotxarik ezerrurik sentitu behar, ez inertziarik, edo beldurri sentitu behar horregatik. Hau da, berbada hori da helbururik nagusia slow mugimenduan, tabu hori haustea geldotasunarekin. Jendeak edozein momentutan erabaki dezan, edo esan dezan, okei, zein da neurri justua lan hau egiteko, eginkizun hau egiteko une honetan, eta ez iritsi aurre iritzi horrekin. Desazeleratzen badut, jendeak aztu egingo nau, edo pentsatuko du hau edo bestea, ez jarraitu behar dugu, etengabe, esaten,
Behin-behineko eskatasun hori behar dugu, edozein unetan behar dugun lastertasuna erabakitzeko, zientziak ez du gezurrik esaten, datuek ez dute gezurrik esaten, eta hau gero eta gehiago ikusten da beraz garai hauetan, adimen artifiziala nagusi den garai honetan, ematen du jauzi bat ikaragarri dugula azeleratuko garela historian. Baina une honetan, gizakiak garen aldetik desazeleratu behar dugu. Duela mende bat, 1917an Errusiar iradutzen, den aldatzen ari zenean, ziztu bizian, Boris Pasternaki galdetu zion, Dr. Zibagoren egilari galdetu zion, norbait aldaketa bizkorra dauden une honetan gehiago bizkorrago pentsatu behar dugu, eta esan zuen Pasternakek ez kontrara. Azelerazio garai batean mantxo pentsatu behar da. Eta uste dut mende bat geroago kontzeptu hori askoz ere garrantzitsuagoa dela gaur. Ze gogo eta egoki bat eginez, ulertzeko modukoa, horrela ulertuko dugu adimen artifiziala. Eta ez bakarrik ulertu, baizik eta baita ere, bermatu, segurtatu, gero etorriko dena ona izango dela denontzat. Eta enaiz bat ere harritzen, adibidez duela aste batzuk ez naiz gogoratzen noiz, Silicon Valleyko handiki batzuk sinatu zuten gutun bat esanez. Ondo legoke, eten bat egitea orain, gogoeta egiteko, pentsatzeko, motel ikusteko zer esan nahi duen lurrikara teknologiko honek, gainean dugun honek. Eta horiek dira maisuak, horiek dira lastertasunaren apostoluak azken batean, ondori berbera iritsi direnak. Eta, batzuetan tokatu egiten da frenatzea, eta askotan soluzio bakarra, desazeleratzea, eta geldotasuna besarkatzea. Lehenago iristeko, ez? Bizkorrago iristeko, jakina hori da. Hau da, jantziazu mantxo bizkor nabileta, berandu nabileta, Napoleonek zioen bezala, hori da garai guztietako jakintza, ez? Gura aitona amonak ondo ulertu zuten hori, esan molde hori. Nik uste dut lema hori gero eta garrantzitsuagoa dela, gaur egun, indartsuagoa. Klabe gako oso garrantzitsuak eman dizkiguzu. Hau da, jakinarazpenak entze hori. Interesgarria mugikorra ezkutatzea, eta deskonektatu oporretan, benetan. Ea ikasten dugun pixka bat zuen aholkuei jarraitzen, eta ea pixka bat zoriontsuagoa garen, eta ea pixka lasa gaiago bizi garan. Karl Honore. Beno, baserritarren egunerokotasunaz eta bizimoduaz ari garelarik, beti esaten dugu, bai lan gogorra, bai lotura handikoa, ia oporri gabea, horiek bai ezin deskonektatu, baina ideia orokorregiak dira, lauso xamarrak, ikus dezagun zer den egun bat, baserritar baten bizitza. Kafe bat behar dut egunari ekiteko. Lehenik eta behin nire alabak prestatu ikastolara eramateko. Ogia erosi ondoren azokatik pasatzen naiz nire baratzean landatuko ditudan letxugak erosteko. Gazta garaia igaro denez, baratza lantzea egokitzen zait. Lehen da bizi, merkatuan salduko duena biltzen eta garbitzen. Eta gero landatzen. Gero ikastolara jaisten naiz alaba txikia jasotzera.
Eta bazkaltzen dugu, gauza onak eta naturalak, noski. Arropa garbitzeaz, ez naiz libratzen. Behiak ere baditugu. Nire alaba zaharrena jasotzera jeitsi beharra daukat. Begiak itxita baserrira igoko nintekela uste dut. Zer deritzo zuen nire esaldiei buruz? Nire txikitxoak natura betean hazten dira, eta hori gozamena da niretzat, eta haientzat, noski. Orain badakizuen nolakoa den, egun bat ni bezalako baserritar baten bizitzan. Agur! Zein ederki esplikatu digun gainera dena. Beno, han izan ginen, Eibarko Mandiola goikoan izan ginen, eta gaur bera etorri da gure gara, Donostiara, Kursalera. Eneritz Alberdi. Eneritz, zer modu zaude? Ondo? Bueno, eseri lasai. Lehen aipatu ditudan uste horiek indartu egin dituzu, Lan gogorra, lotura handiak. Ze ordutan jaikitzen zara horiek denak egiteko? 6:30. 6:30 jaikitzen zara. Bai, gaur leno. Gaur lehenago. Egiten alduzu, Karlek esan digun moduan, 15-20 minutuko siestarik? Ez. Ez. Ezin da. Eta gauean lotaratu? 11:30. Beraz, 7 ordu terdi, 7 hor nonbait. Eta energia handiarekin segitzen duzu. Ezagun duzu? Aldan bezala. Ezagun duzu. Beno, Eneritz, landa inguruaren eta hirigunuen arteko konexioaz ari gara, eta zu, Gipuzkoako herririk jendetsuenetako batean bizi zara. Eibarren, nolako konexioa duzue baserritarrok, Eibarko baserritarrok kaletarrekin? Bueno, batzukin ondo eta beste batzukin regular. Baina ez zara piztiarraro bat. Ez, badakite zein naizen, nungoan naizen, zertara dedikatzen naizen, orduan naturaltasunez hartzen dute beti. Badakite beraien ordutegi igualak ez dutela jarraitzen, eurek bezala, eta... Eta zuen alabak eskolara joaten direnean, haiek ere ez daukate inolarko arazorik, beraien baserritar izaera eta nortasuna adierazteko eta guztiz onartuak dira. Bai, naturaltasunez, oraindik aparte txikiak dira. 4 urte eta 2 dazkat, orduan... Baina zuen alaben gelan beste zenbat dira baserritarrak? Bat bez. Bueno, bat da erdi. Ondoko gelan, baina ez bestela ez. Ni seguru nago, askok kontatuko dutela etxean, gure gelakide bat baserritarra da. Zezenak dauzkate. Ze dena da zezena, ez da? Beraien dako bai, kalekoen dako bai. Ez dago beirik, txekorrik, bigantxarik. Ez lauanka, jazta. Bi adardunak denak zezenak dira. Eta ez da ardiak, ez da haririk, ez da diferentziarik, ez da. Zezenak eta ardiak. Lehengoan esan zen idan, zuri oso ondo iruditzen zaizula, eskolan Tutankamon nor izan zen erakustea. Baina, landa eremuaz, lehen sektoreaz, baserritarrez, oinarri sendoxeago bat eman beharko litzaiekeela zure ustez. Bai, txiki-txikitatik gainera. Aurrezkuntzatik hasiko baziran minimo bat erakusten, asko ikasiko zutela uste dut de batxeraino. Eta ez dut erakusten, oso urria da. Gainera, ez dakate baliabiderik bez, eskoletan, kalian, ez da erresa. Beraz, zure ustez, gaur egungo eskolak,
Horretan, gabezia handi xamarrak dit. Bai, bai. Konexio hori gehiago landu beharko litzateke. Noski baietz. O erakusketak, o ez dakit. Zeo zerrin laikela ustot. Mandiolago ikotik pasatzen direnek, erakusten aldute, bueno, han pasaizoa handi xamarra daukazu, ez? Bai. Zemenditarako pasaizoa daukazu. Kalamua, urko, arratera. Beraz, bueno, familiak eta pasatuko dira, batzuk mendizaleak, batzuk erlojuaren kontra ibiliko dira, presaka, beste batzuk berriz, seme alabekin, eta goazen egun pasa eta inguruan ikusten dutenaz interesa erakutsiko dutela pentsatzen du. Nabaritzen duzue interes hori, gelditzen dira, begiratzen dute, galdetzen dizuete, aizue... Gaztiak bai. Betiko paseante horrek ez, baina gaztiak hasten diranak seme alabekin gora, bera, bai, galdetzeute zertarako dakaten nortua, edo zertarako erabiltza dituten ardiak, nahi dut dakate jakin mina badake eta esplikatzen diezu, saldu iten dutela danak eta azkenian bezero berri bat iten duzu holan. Eta erakutsita, ikusiten dute, zer dauen hortuan eta zer ez. Behar bada, guraso gazte horien borondatea horixe da. Nolabaiteko konexioa sortzea, edo gutxieneko jakintza eta ezagutza eta gertutasun bat senti dezatela lehen sektorearekiko. Bai, ze ikuste dute ezin dutela bere seme alaberi erakutzi nundik datorren, lehen gaia. Lehen sektoreak baldauka behar besteko babesik. Ez dut uste. Ez. Baina hori entzun da askok pentsatuko dute, honek diru gehiago eskatuko du. Ez. Ez, zuk lengoan esate baterako, aipatu zenidan, zure eskaera nagusietako bat dela azoka, arratsaldetan ere erabili eibarko azoka. Jende gaztia ezin da jun, goizetan. Jende gaztia lanian dau. Azkenean turnoka dauz edo bestakitzelan esan, baina aukera bat emotia ikusteko lortu aldutela osasuntxo jatia. Edo nahi baduzu proiektu edo mejora batin zure kortan, ez ipintzea bez oztop horikan. Azkenean da, ez dakagulagon makorranja horrek handiak, gutxikia gara. Gehien ez jota hogei buru dauz. Horrekin... Eta Ibarren azokan egoteko ze arazo dauzkazue, ba? Ordutegi jakin bat... Ordutegia bakarri goizez bakarri da. Goizez bakarri. Bai. Eta orduan, baserritar batek... Claro, ikustezun edadeak handauzenak erostaie, dira jubilatuak, edo releboka justo dauzenat kasualidades libre, deitu iten dutzu nahiz jun, baina, klaro, ez dakate aukerari gaztiak etortzeko. Irakasle bat ezin da etorri, adibidez. Beraz, gazteek Eibarren bertan baserritarrekin konektatzeko edo mundu hori badenik ere ikusteko aukera ia bakarra San Andres eguneko festa da. Bai, holan esateko, bai, ze bestelan ez dute ikusten. Ez animali, ez barazki eta ez ezer. Ezin dutelako. Ez dakate aukerarik, ez dakate baliabiderik eurek bez, orduan... Zu baserritarra zara, aurreko belaunaldiak ere baserritarrak izan dira? Bai. Senarra? Baserrikoa, baino tailerrian lanian. Tailerrian lan egiten du. Zu zeu ere beste lan batzuetan aritu zinen, ilea paintzaile izan zinen. Bai, 10 urtez. 10 urtez. Eta orduan baserriko lanak utzita zen euskan, edo ez? Ez. Orduan ere egiten zenituen. Ez. Eta zein zen zure egunerokotasuna orduan? Ba, lanetik bueltan, alde banda nahi. Edo jun orduko, zebeatzetan sartzen itzen, orduan nekan margen pixkatu. Edo guardian baskal orduan. Slow bizimodu horrekin uztartzeko oso zaila, ez da? Imposible. Ez datoz bat. Eta zergatik utzi zenuen ilea paindegia? Nik beti nahi izan ebalako nire familian ekanian nik hasi eta estia nire seme alabak. Nik eneban ikusi ama bat etxian, ordan zaten, nik albadot, nik hasiko ditut. Gauza asko baztertu behar dira, baina eta gero esanean baldotatera frutua etxian dakaten danari ekonomikoki, behiekin, ardiekin, baratzakin, saldiekin, orduan esaten jazta. Nire buruak urritzeko badakatu. Eta etxe huelta garbi eukitzeko bebai. Orduan, eta senarrak baietz, esanean jazta.
Piztinara bota eta ondo irten da, así que ez garake jauko. Eta balduzu damurik utzi izanaz? Ez. Bizimodu oso diferentia da. Lasaioa alde batetik. Bai? Bai. Helen azkenian jefia gainetika, osea, ez dut inoiz arazorik, maiz atozu jefiak dauz, ordutegi bat euki behar dozu beti, eta hori da, ordutegian itxendo moldatu nire alaberi. Alaba behar badut eskolara jeitzi, ni momentu hartan dan alabatzen dut eskolara. Orduan, dana da, beraien neurrian. Zeure buruaren baimena besterik ez duzu behar, eguneko Ni egitara naiz, aldatzeko. orduan esaten dut, ni naiz eta gaur ordu erdi berandu egin, ordu erdi berando. Inorrez. Eta, bueno, zure aurreko belaunaldiak baserritarrak izan dira, Mandiola goikoa, oso goikoa. Bai, gazpena. Eta ondorengo belaunaldi hori, bi alaba txiki horiek zer ikusten dizuzu? Baserritar senarekin, baserritar espirituarekin, uste duzu jarraipena segida izango duela, zuenean lehen sektoreak baserritar izaera horrek? Hori ustot zaila dela ondiok esatia, txikia diaz. Ibiliten dira, bai kortan, bai hortu, osea, donon ibiltzen dira, dana ikusten dute. Baina azkenean beraiek hau elegidu behar dabe. Ez nik esan da bestelan, akabo. Mandiola gainekoa, bera. Hori ezin da. Goikoa bera, Bai, hori ezin da. Beraien bokazioa izan behar da. Laguntza behar badute, horregongo gara baino bestela, aldan momentura artein eta gero kaput. Zuk suerte hori daukazu, ez? Alde batera suertea da. Bai. Gustatzen zaizuna egiten. Bai, zen ikusto nire, bueno, ni azkenian amagaztian ez be bai, ez gauzain beste amagazte, gaur egun, 31 urte ditut, eta ikusten dut ezin dutela dana, osea, familiakin egon lana, eta gabezia hori ikusiten dut beraietan. Ezin dute, dana koinzilia hau esaten da bezala. Lau egun horrek izango bazian, pues, igual lortuko zuten. Baina momentuz... Eta bizirritmo horrekin... Bai, baina bizirritmoa da diferente. Nik azkenian, beraiekin nau. Ez da bateron bat beraiekin, edo ez datorretxera, o ez dugu ikusten... Oso diferente da. Eskerrik asko, Eneritz. Baina gurekin gera zaitezen eskatu nahi dizut. Eta mainguru bat izango du segidan. Eta mainguru honetarako deitu nahi ditut Mikel Pagola, Gipuzkoako Foru Aldundiko herritarren partaidetzako zuzendaria. Mikel Azpiri, nekazaritzako eta abiltzaintzako sustapen eta osasun zerbitzuaren zuzendaria. Ismael Mondragon, mendietako eta natura inguruneko zerbitzuen zuzendaria. Naiara Goia, Arantzazulab zuzendari nagusia. Eta Malen Rodríguez, Telesforo Monzon elabeko proiektu koordinatzailea. Eta horiekin batera, bi herritarri ere etor daitezen eskatu nahi diet. Bata Begoña Aldabalde treku da, eta bestea Ernesto Arrizabalaga. Zatozte denok, mesedez. Beno, ongi etorri denoi. Ondo altzarete. Bai, slow. Manso, presari gabe, estresi gabe. Bueno, lehen da bizi, gaia pixka bat zentratzen saiatuko gara. Gipuzkoako herritarren batzarraz mintzatuko gara, eta herritarren batzarra zer den eta zein beharri erantzuteko sortu zen galdegin nahi diot lehenik Mikel Pagolari. Egunon Xabier eta egunon etorritako guztiok. Zergatik zertarako, ez? Piskat galdetzen duzu.
Nik uste hemen gelan gauden guztiok gaur egun konpartitzen dugun pentsatzeko modu bat edo pentsamendu badala oso konplexua den gizarte batetan aurkitzen gehala. Eta gizarte horrek nolabait ere erronka zail batzuei erantzuteko behar bati erantzuten diola, ezta? Eta erantzun horiek, printzipioz, erakundetan, hemen adibidez erakunde batean gauden 3-4 pertsona egon gintezke, baina erakundetan gauden personok bakarrik ezin ditugula erantzun. Hori nik uste ere nahiko garbia dela. Eta zentzu hortan Gipuzkoan, gure lurraldean dauden beste eragilekin elkarrekin lankidetzan, ezinbestean galdera horiei erantzunak bilatu behar ditugula. Eragile horiek izan ditezke momentuan batzutan akademia bera ere bai, unibertsitatea bera, berak daukan jakiturarekin, ezagutzarekin, edota elkarte sarea, elkarteetan dagoen ezagutzarekin, edota baita ere herritarrekin. Eta kasu honetan nik uste dut Gipuzkoako herritarren batzarra, lurraldeko 32 herritarrek osaturiko batzar horretan horixe egin dugula lankidetzarik eta bada, nolabait ere deliberazioarik eta kolektibo bat izan da, prozesuaren inguruan ondorengo lagunek hitz egingo dute, baina horzuk aipatu dezun bezala galdera bat, dilema bat plantatu zaie herritarrei eta horren inguruan aldundiak datozen urteetan egin beharreko politika publikoetan txertatzeko hainbat gomendio egiteko aukera eman zaie eta egin dute. Alduntze prozesu baten ostean 9 gomendio aurkeztu dizkigute aldundiari. Aldundiak hartu zuen konpromisoa galderoik erantzutearen izan zen. Bai, ez, zergatik. Egia da egindako lana txukuna eta oso izan dela, zeren 9 gomendio horiek ñabardura edo aldaketa txiki batzuekin guztiek izan dira onartuak eta aldundiak kasunetan bereak egin ditu. Eta datozen urteetan, beraz esan diteke, zuek egindako lanak, zuen egindako lanaren ondoren entzuketa bat egin eta gero, politika publikoetan eragina izatea lortu duzuela. Hori nik uste nabarmentzeko kontua dela. Adibide batzuk emateko, 2008ko aurrekontuari begira, nolabait ere pasaden aurrekontuaren zirriborroan, aldundiak jadanikan 2 milioi euro bideratzen ditu gomendioiei erantzunak ematen hasteko. Baina datozen urteetan, horietaz aparte, gutxienez 13 milioi euro beharko dira denei erantzun ahal izateko. Beraz, hor apustu bat badago. Zentzu horretan, nik uste prozesua bera aitzindaria eta pioneroa edo izan dela, hain zuzen ere, Gipuzkoan horrelako prozesurikan ez degin orain arte. OCDE jarritako parametroa jarraituz. Beste hainbat batzar izan du dira, baina parametroei jarraituz aurreneko edizioa da, aitzindaria da. Torun zentzu horretan, laburtuz, nik esango nuke, Gipuzkoako Foru Aldundiak ausardia puntu bat eta intentzionalitate bat nolabait ere azaldu duela prozesu honekin, eta hain zuzen ere, herritarrekin egindako lankidetzarik eta horretan, botere banaketaren benetako ariketa baten aurrean egon garela. Eskerrik asko, gaia zentratzen laguntzeagatik, Mikel. Nahiara, Gipuzkoako Foru Aldundia, Arantzazulab eta Telesforo Monzon elab zarete sustatzaileak. Zein daba hainbeste kezkatzen zaituzten dilema hori? Bai, eskerrik asko egunon guztioi. Dilema baino esango nuke herritarren batzarra hobekin gu bilatzen dugun azken helburua, gero sartuko naiz dileman, eta Mikelek zerbait azaldu du, aurreko izlariak ere bai garaina hasiak eta azeleratuak bizi ditugu batez ere. Eta erronka egungo kontestua gogora ekarriko dut pixkat ulertzeko zergatik sustatzen dugun herritarren batzarra hau. Eta hain zuzen ere, ikusten da gaur egun, badaukagula gizartean, demokraziaren inguruko kezka bat, atxekabe politikoa, herritarren nekea, egonezina, pilpilean dauden gaia dira, baita ere jarrera individualistak eta autoritarioak ari dira azten mundu guztian zehar, ez? Orduan hor, egoera honetan nabaria da, nolabaiteko arrakala, herritarrek urrun sentitzen dituztela erakunde publikoak, urrun sentitzen dute sistema politikoa, eta hortaz, guk Arantzazula bezala gure helburua da, nolabait guk uste dugu, berpentsatu egin behar dugula erakunde publikoen eta herritarren arteko harreman eredua. Eta nolabait, herritarrei ahotsa eman, herritarrei inplikatzeko aukera eman, gizartearentzat benetan esanguratsuak eta garrantzitsuak diren gaietan. Eta hori bilatzen dute hain zuzen ere herritarren batzarrek. Berrikuntza politikoko tresna bat dira, mekanismo bada, egiteko modu berri bat, herritarrak gizarteari benetan kezkatzen dien gaietan inplikatzeko, eta herri politiketan modu esanguratsuan beraien ahotsa jasotzeko. Eta hortaz, normalean dilemetan,
zentratzen dira, fokatzen dira batzar hauek, hain zuzen ere, politikoki erantzuna emateko zaila diren gaietan. Hainbat arrazoigatik, izan daiteke kontsentsu politikoa falta delako, edo gizartean benetako kezka badelako, gai hauen inguruan, edo teknikoak ez diren erantzunak bilatzen dituzten gaiak direlako, edo ohiko moduak baino haratago joateko tresnak eskatzen dituztelako, ez? Eta hain zuzen ere hori da, Gipuzkoako Herritarren Batzarrak dilema bat erantzun nahi izan dio, edo balioan jarri nahi izan du lehenengoko sektorearen papela klima aldaketari aurre egiteko. Eta hori da, hain zuzen ere, Herritarren Batzar honetara eraman dena. Eta, gero Malenek sakonduko da purtsu bat ezaugarrietan, baina 3 lerroburu ematearren prozesu konplexuak dira, ausardia politikoa eskatzen dutenak, hain zuzen ere lehenengoko ezaugarria hori delako. Erakunde, konpromisoa dutela, herritarren gomendioi erantzun bat emateko, eta ez kajoian sartzeko, baizik eta benetan gomendio horiek ezartzeko edo aintzat hartzeko politika publikoetan. Bigarren ezaugarria da zozketa zibikoarena, herritarrak zozketaz aukeratzen dira, ze gizarteak ere geroz eta anitzagoak ditugu, eta ez da nahikoa betikoek parte hartzea horrelako prozesuetan, baizik eta, hainbat irizpide kontutan hartuta, generoa, jaioterria, hezkuntza maila, aniztasun hori behar dugu baita ere, erabakigunetan. Eta amaitzeko deliberazioa herritarrek galdera honen inguruan. Nola bermatu dezakegu lehen sektorea, nekazaritza sektorea Gipuzkoan klimaldaketari erantzun emateko, horren inguruan gomendioak egingo dituzte. Baina izango da deliberazio informatu bat. Herritarrek jaso ditzaten, ez adituak bihurtzeko, baizik jaso ditzaten ikuspuntu ezberdinak dauden joerak. Agian agintean daudenek, beraieko besten ez dituzten enfokeak, haiek guztiak aintzat hartzeko. Eta amaitzeko, hainbat onura aurkezten dituzte prozesu hauek, eta gaur egun mundu mailan hainbat herrialdetan abian dira horrelako prozesuak, demokrazian sakontzeko grina horretatik. Eta onuren artean bada politika hobeak egitea, gobernantza inklusiboagoa, ez, herritarrak parte hartzen dutelako, eta bada beste onura bat, eta gurean ere ikusi da, herritarren konfiantza areagotzea. Guk ebaluazioa egin dugu, prozesu honena, unibertsitateak egin du, kanpo aktore neutral batek egiteko, eta Herritarren Batzarrean parte hartu duten herritarrek hala esan da, prozesuaren aurretik eta gero, herri ordezkarietan eta erakundetan duten konfiantza areagotu da. Orduan bada zerbait. Ederki. Malen, herritarrak zozketa zibiko baten bitartez hautatuak izan dira, alegia, etzen inola ere ezinbesteko baldintza gaian adituak izatea, ez da interesdunak izatea ere. Bai, hori da. Egunon guztioi, mila esker gonbidapenagatik. Bai, esan dezun bezala, azkenean Herritarren Batzarretan parte hartzen dutenek, ez dute zertan aurrez formakuntzarik izan behar, edo baserri munduarekin, edo landagunearekin inolako harreman zuzenik izan, herritar hauek zozketa zibiko bidez aukeratzen dira, eta zozketa zibiko hori fase ezberdinetan egiten da. Hasiera batean bidali zitzaien gutun bat, Gipuzkoa osoko herri, eskualdeka eta oreka bat bilatu nahian, nahiarak aipatu ditun irizpideak generoa, adina, ikasketa maila, hizkuntza gaitasuna, bizi diren lurraldeko eremua, nola baiteko irizpide batzuk jarraituz gutun asko bidali ziren, eta gero herritarrek borondatez hautatu zuten prozesuan parte hartzea. Orduan behin gonbidapen hori onartu zuten horien artean, bai egin genula bigarren zozketa bat, aipatutako irizpide horiek bermatu zitezen aseguratzeko, eta horretarako jaso genuen formakuntza bat, Sortixion Fundazionen eskutik. Eta, azkenean, Herritarren Batzarrek demokrazia deliberatiboa edo deliberazio horrekin batera zozketa zibikoa da ezaugarri garrantzitsu bat, herritarren mini publiko bat osatu behar dezulako. Mini publiko horrek esan nahi du lurralde horretan bizi den biztanleriaren ordezkagarria edo irudikatu behar duela errealitate osoa 32 pertsonako taldeak. Orduan hori modu orekatu eta irizpide horiek jarraitza oso garrantzitsua da, gero benetan herritar horiek hautatuko dutena izan dadin Gipuzkoarron herritarron
bueno, ez da beraien izenean egiten den zerbait, baina bai, hoxe. Ederki. Mikel Azpiri, argi geratu zaigu hau ez dela adituen batzar bat, herritar arruntena da, batzuk gai horretatik oso gertukoak izan daitezke eta dezente jakin dezakete, beste batzuk urrunagokoak izan daitezke, eta inolako interesek izan ez. Baina herritar horiei, batzarreko herritar horiei, formakuntza bat eman zaie, eman diezue. Bai, lehendabiziko bi asteburuetan herritarrei formakuntza edo informazio saio batzuk eskaini zitzaizkien. Horretan parte hartu genuen Aldundiko teknikariek, ikerketa zentrotakoak, unibertsitatekoak, baita ere sektorea berak aktiboki parte hartu zuen. Horretan bere esperientzia kontatu zituzten bai abeltzainek, nekazariek, basojabeek. Eta formakuntza honen helburua zen, pixkat gaiaren inguruan oinarrizko informazio bat jasotzea, eta gero bakoitzak bere balioetan eta bizi esperientzietan oinarritu da, alden eta erantzun egokiena eman planteatzen zen galderari, ez. Eta badirudi ez genuela oso lan kaskarra egin, gero eman diren gomendioak eta nahiko interesgarriak izan dira, baliogarriak nik usteet bai ingurumenentzako eta bai basarrinterrentzako. Eta, gomendio hauei esker, adibidez, baserritar mistor profesionalaren proiektua aurrera eramango ahal izango da. Honekin belaunaldien arteko erreleboaren arazoari aurre egingo zaio, bestaldetik ere badakagu lehen sektorearen eta ingurumenaren arteko topaguneak ere sortuko dira oreka berderako erreferentzi zentroaren bitartez, baserritarrek eskaintzen dituzten zerbitzu ekosistemengatik ere onura fiskalak beste laguntza mota desberdinak eta jasoko dituzte, eta berez nik uste nahiko esperientzia positiboa izan dela guztientzat. Ismael, hitzak eta egitasmoak ezerezean geratzeko arriskua egoten da, baldin eta konpromisorik hartzen ez bada, benetako konpromisorik, erantzuteko konpromisorik, eta konpromiso horiek diruz hornitzen ez baldin badira. Gauzatzeko konpromisoak hartu eta gero baliabideak jartzen ez baldin badira. Kasu honetan, konpromiso idatziak daude, eta baita diruz hornitzekoak ere. Bai hori da. Neri hasieran zuzendariek esan zidatenean informazioa prestatu behar genula parte hartzen zuten herritarrei zabaltzeko eta zalantzan itxun. Esaten, beste movida bat, ez dakik gero zozertarako balioko duen, edo maten zuen, igual oso teoriko, oso ariketa teorikoa izango zala, edo akademikoa, eta gero igual kajoi batean gelituko zala. Baina, eman genuen azalpenak eta informazioa eman, eta jendea oso aktibo parte hartu zuen. Eta gero, aitortu behar da, eta Aldundiak benetako konpromisoak hartu ditxula, edonork alditxula konsultatu, interneten sartu eskero herritarren batzarra, hor esaten die beratzi konpromiso horiek, bere aurrekontuarekin, epearekin, zer egingo da, eta aldortatik, txalogarria, nire ustez, erabat, gero herritarrek igual hori izan barko dutene, baina, hoxe izan da nire ikuspuntua. Berazuk, hasieran zalantzak bazen dituen, askotan maila teoriko egian, eta oso goian egiten direlako gauzak, eta ulergarri eta partekagarri izan dadin, pixka bat jaitxe egin behar izaten delako. Eta hori, ikusi duzu ondoren. Zure zalantza horiek usatu dira. Erabat. Esfortzu egin genuen gure informazio hori biltzeko, parte hartu zuten beste adituek eta bar, baina ematen da ondoriak izan ditxula. Horri noski jarraipena egin barko zaie, ikusteko horren urtetan dana gauzatzen dan edo noraino iristen dan, ez? Baina ikus dezagun zer dioten herritarren batzarrean parte hartu duten
32 horietako bik. Begoña, zuretzat baserri mundua ez da arrotza, inola ere, baina lanbidez administradia zara. Halako batean, gutun bat, sekula jasoko zenuenik burutik ere pasagabeko gutun bat, ireki zenuen, irakurri zenuen, zer zioen eta zer pentsatu zenuen. Bai, horrela hasi ginen, etxean jaso gendun gutuna. Gutuna zen etxeako edozein izena emateko. Eta irakurrita... Etzan beraz, Begoña Aldabalde trekurentzat. Etxe hori zuzenduta, ez. Eta ikusita zein zan gaia jorratu behartzen gaia, hortzetik hortzera ibiltzen dan gai, Gipuzkoantzat bakarrik mundu osorako. Eta gero ze asmoa zan, hainbeste egunetan elkartzearena, 4 saio, 4 asteburu, ordu asko, eta, gauza serioa. Osea, planteamentua oso kuriosoa, oso interesantea, baina pentsatu, ni ez naiz, ez nuen ere burua ikusten horrelako gauza bateako, baina, etxean beste inork ikusi zunean, eta itzen gendun, da, eman baten bat gizona izan nion, Auskalo, hau ere ze asmakizunen da, konfiantza gutxi. Eta, berriro irakurri, eta zer oso interesantea gaia, eta pentsatu nuen, parte hartu behar da. Eta izena eman gendun, pentsatu tokatu inberdu gauzak izena eman. Eta, horrela, aliatu nintzen Gipuzkoako batzordera, ez ustean. Eta, pixkat preokupauta, gaia potolua dalako, ezagutza, edozein herritarrak eduki dezakeen bezalaxe, esan dezun bezala, baserritarra ez, baina gure aurrekoak baserritarrak zian, eta orduan, haien bizipenak entzun da, eta ikusita, eta ingurukoak, eta, gertukoa, osabak eta baserrian zeuden, da, ezautzen dezu, eta haien baserritar baten lana zertzan, ni ez naiz gaurkoa, aspaldi haietan beste modu batean zan, pentsatzen dut, ikusten da, gauzak asko aldatu diala, baina zailtasuna hor dago, langile danok daken zailtasuna hor dago, baina baserriaren inguruan aigea zenez, ez dago, zaharrak berri azkenean, ez da? Formak eta aldatu dira, baina zailtasunak hor daude, eta aurrein behar da, eta ilusio zin behar da, eta Eta zuri, interesgarria iruditu zitzaizun, parte hartu duzunean daukazun irudipena ere hori da, ezta? Merezi izan du? Merezi izan du, bai. Erronka ontila izan da, gaiaz aparte, egin behar zan lana, 32 pertsona elkartu ginen, hasiera batean ez genek egun zeintzuk izango ginen, geoten lehenengo egunean pentsa, nire herriko pare bat lagun ere azaldu zian, da jungea poliki ezautzen, eta pentsatzen dut, bukaeran esaten dut, herritarra, politika munduan zaila izango haien lana egitea, baina, beste adibide txiki batea gure lan ere alaxe izan da. Pentsatzeko modu diferentekoak, bai jatorriagatik, nondik gatozenetik ikusita, bazion gure artean jendea atzerrikoa jendia zala, eta hemen bizidianak eta gurekin lantzen jardun diana gaiak eta danei entzutea, ikasi deu, ondo entzutea, arretaz, hainbeste adituen esplikazio oso jaso ditugu, eta, adostasun batea iriz, uste nun etzala posible izango, baina hain deu, eta aliatu geha, eta, azken finean hori nahi izan lortu, ez da. Jonda izuela. Ernesto, zuk lehen sektorean diarduzu, baina beste lan bat ere baduzu. Oso mundu desberdinetako jendea bildu zarete herritarren batzarronetan, helburua horixe zen eta, bestalde, zuretzat pertsonalki nolako esperientzia izan da? Kaixo egunon, netako oso betegarria izan da, ez da, zuzan duzela lehen sektoretik nator, ikusten duzu gabezi batzuk eta daudela, baina, ez duzu pentsatzen hortin sartuko zadeli. Eta gero,
esperantza dakazu, zoze aportoa dezakezula zu dakizun datikan. Bueno, gero hor batzen gera oso pertsona, Begoña esan duen bezala oso desberdinak, pentsakera desberdinakoak, muturrekoak batzutan, eta hortik sortzen dira azkenian gauza aberatzak. Ez dakit, gomendioak urten direnak hortik datoz danak. Bueno, zuek biok harrapatu zaituzte proiektu honek, baiezkoa eman zenuten ez duzu eta muri, gustura zaudete, herritar denen gainerakoi pixka bat begiratuta, herritarren gainerakoen esperientzia ere zuenaren antzekoa izan dela iruditzen zaizue, edo beste batzuk ikusi dituzue urrunago, hotzago, zabarrago? Bai, nik batzuk ikusi ditut, batzuk jundia ere bai, xozengatik ere bai, ikusi da, ez digute zer oso gutxi ordaindu, baina hori bizitu, eta beste batzuk asko implikatu dira, beste batzuk lanagatik da ezin dute etorri segimentu eta gero ondirenak, gomenduen segimenduak, baina nik uste oso asko implikatu da la jentia. Bai, nire esan duten bezala ez ginen ezautzen, eta hasieratik, tentuz, ez naiz oso iztuna, baina gero jutezea konturatzen batzuek ze interesa handia zuen, igual gauza konkretogatik behar bada horregatik jundialako, nola da, nekazaritza bain ekologikoa, igual horrekin interesa espreski horrekin izan duela eta hori pixkat defenditzea, bultzatzea, batzuei interes konkreto batzen gati jundiala antzamatezen duen, nik junitzen ezer aurre ikusi gabe, eta beste batzuek, juntziala behar bada, azkenian diru bat ordaindu digute hainbeste ordu pasatzeatik, eta garbi esate zuen aber zertzan ikusteko, eta igual interesa apartek hori gabe. Batzuei pentsatzen dut aurrea jun bezala jornadak interesak jundala piztutzen, baina egia da baseola bat edo beste, ezetz, azkenian gizartean horrelako jendea osatzen dugu, ezta? Eta horregatik oso lagin polita izan dela iruditzen zait. Mikel Pagola, zuk erakundeetan ja urteak daramatzazu, alkate izan azara, gaur egun berriz Gipuzkoako Foru Aldundian partaidetza zuzendaria zara, baina era berean herritarra ere bai, nola ez? Eta herritarren artean asko dira Begoñaren senarraren irudipena daukatenak, alegia, ze asmakizun otea hori? Zertarako erabili nahi otea dituzte? Ze aterako ote dute hortik? Eta azkenian ezertarako ez da izango. Hori da, politikak daukan erronka nagusietako bat, ezta? Ez bakarrikan Begoñaren senarrak. Justu nahierak aipatu duen bezala, nola ere prozesu guzti hau ebaluatzen laguntzeko tori guztia EHUko ikerkuntza edo ikertalde baten laguntza izan dugu, eta bereik hasieratik herritarrak bereik parte hartu duten horien artean ere pertzepzio hori bere ere bazeukaten. Nik esango nuke nolabait ere, pertzepzio horretan ere hasieran bereik egindako lanari, inkluso bereiek ez zioten balorerik ematen, hau da, ez digute kasurikan egingo, ez ja Begoñaren senarrari, bezik eta Begoñari edo Ernestori, hau da, ez digute kasurikan egingo, hau, kajoi batetan geldituko da, eta hortxe geldituko da. Aldiz, emandako erantzunean dori guzia, konturatu ikusi dutenean, nolabait ere, esan dugun bezala, nabardura edo moldaketa txiki batzuekin, azkenean bederatzi gomendioak eta bederatziak jarritzeko kera izango dela, nik uste bereien pertzepzioa ere aldatu dela. Pixkana gizartearen pertzepzioa ere horre aldatu behar da. Horrelako ariketak eginez, eta horrelako lankidetzak eta horrelako partekatze saioak eginez. Bestela ezin bestean nolabait ere, zuk dagoazun sensazio horrekin ere hemen gauden askok ere ondikan igual izan dezaketena mantentzen jarraituko da. Baina guri dagokigu horrelako espazioak, horrelako prozesuak, horrelako aleginak egitea, eta pixkana daukagun jarrera edo hori aurre egitea. Mikel eta Ismael, zuek ere badaukazue hasierako errezelo edo susmo horiek gainditu izanaren sentsazioa? Bueno, bai, nik uste prozesua ez da herritarraren partaidetzarekin amaitzu prozesu honekin, ez? Gero badauzkagu hor
jarraipen talde batzuk, orain dela astebete bildu ginen, horretan ikusi egin zan zer erantzuna emango zitzaien bereiekin dako proposamen bakoitzai, baitza horrek kontinuidadea izango du, eta baitza ere, ikusi izan da, aldundiaren kompromisua, gero presupuestoa aurrekontu bat badago ekintza bakoitzen atzetik, ez? Orduan ikusten dut, horre implikazio bat ikusten dela, eta prozesua jarraipen bat izango duela ikusten dela. Ismael. Bai, ikusi beharko da, asmo baino ona dira, eta hori aurrera eramateko, gero lantzen den heinean, agian, igual dena ezingo da lortu, baina hortarako dago jarraipen batzorde hori, ez? Baina, gaur egun betzat asmoak oso itxura hona daukate, ez? Ez da dako, adibidez, Mikel aipatu dituen zerbitzu ekosistemikoak baloratzea, ez? Ekonomikoki baloratzea, zerbitzu ekosistemikoak, igual denek utxoa dakizu zer den, baina, da pixkat, landalurrek ematen gizarte osoari eskaintzen diote onurak, ez? Esatako paisaia, aizialdirako guneak, edateko urak, CO2 zurgatzeko almen hori, hori nolabait ekonomikoki baloratzea, eta asmoa da etorkizunean nolabait lurjabei edo nolabait konpensatzea aldortatik, ez? Igual neurri fiskalen bitartez, edo, orduan, pentsatzen dut, igual, balorazioena aurrera emango da, noski, eta gero, ogasunakin eta negoziatu beharko da hori nola gauzatzen den benetan, ez? Baina, esan dudan bezala, hori dana idatzita dago, hor dago, luz eta takigrafos, eta horren jarraipena, ikusi beharko da, emaitza lehen bukaera iristen da, muturrera eramazen guztia, ez? Nahiera eta malen zuek, Arantzazulab, Telesforo Montzon, Elab, gizarte laboratorioetan ari zarete lanean, eta bestalde konexio ez ari gara, eta zein garrantzitsua den konexio hori lantzea, ez da? Herritarren eta gobernantzaren arteko konexioa lantzea. Bestela, urrun ikusten baldin badugu, fidatzekoak ez direla transmititzen baldin badigute, hortik sor daitezke populismoak, hortik etor daitezke gizarte eredu guztiz kaltegarriak, eta arrisku hori azkenengo egun hauetan ere ikusten ari gara. Bai, hala da ondo diozu, zenbait eskuin muturreko alderdi, jarrera totalitario, ari diren gaien zen, eta munduak aurrera dira, ez? Orduan, guk hain zuzen ere horrelako prozesu berritzaile hauek, edo tresna berria proposatzen ditugunean horretarako da hain zuzen ere, ez? Ikusten dugulako behar dugula harreman eredu hori berpentsatu, eta horrek eskatzen ditu konpromisoak alde guztien partetik. Noski erakundeen partetik, baina baita ere, herritarrek ere behar dugu, guri dagokigunean, erantzukizuna, ez? Eta gu ez gara bakarrik zerbitzu eskale, baizik eta gure aldetik ere, herritar bezala baditu gure ardurak eta bete beharrak, ez? Orduan, guk prozesua planteatzen dugunean, ez da behin egiteko Gipuzkoan, eta gero betiko egiteko moduetara itzuli, baizik eta gure apostua da, edo guk alegindu nahi dugu, ea zein modutan, modu iraunkorrean txertatu ditzazkegun horrelako prozesuak, eta beste tresna batzuk hain zuzen ere, herritarrak ahalduntzeko, eta, gobernantzan benetako eraldaketa emateko, eta, hortan ari gara, eta ondo bidean, bai Gipuzkoako Foru Aldundian, modu egonkorrean edo iraunkorrean, ea berriro, ez? Hau ez behin gertatu, baizik eta ea nola sistematizatzen dugun. Erkidego mailan ere, dagoeneko badira legeek ezartzen dute erabaki batzuk modu honetan hartu behar direla, adibidez klima aldaketarako eta energia trantsiziorako lege berriak eskatzen du erabaki batzuk modu honetan hartu behar direla, herritarren batzar bidez, eta momentu honetan Euskadiko herritarren batzarraren diseinuan ari gara. Hortaz, seinale onak dira, eta nik uste dut hemen Euskadin gure erakundeen partetik badirela hainbat apostu eta ahalegin benetan lankidetzazko gobernantza hori sustatzeko eta harreman eredu horretan eraldaketa bat egiteko. Zein garrantzitsua den hori guztia, ez da, Malen?
Bai, nik uste olako prozesuek, urteak daramagu prozesu parte hartzaileak egiten, Euskal Herri osoan, bada gure politika egiteko moduetan oso barneratuta dagoen kultura bat azkenean herritarrei entzutea eta herritarrek parte hartzea prozesu ezberdinetan. Baina, demokrazia deliberatibo eta horrelako prozesuek beste, eransten diote puntu bat gehiago parte hartzeko modu horri, eta, nahiarak esan duen bezala politika egiteko beste modu baten erakusle dira, borondate baten erakusle, eta, etorkizunean ere, ez dakit forma honetan, baina herritarrek politikan parte hartzeko moduetan sakontzea beti ona izango da, azkenean politika herritarrentzat ere egiten delako eta herritarrak entzun behar direlako. Mikel, Ismael, nahi duzuenak erantzuteko, nola bermatu dezakegu Gipuzkoako nekazal jarduera klima larrialdiari aurre egiteko? Bermatu, totuzte inor bermatu dezakenik, ez? Baina, horatea dien behatzi neurri horien artean, bultzada emango zaio helburu horri. Bermatzea gehiagi irutzen zait, Bide horretan oinarri sendo xamarrak jarri behintzat. Bai, hori da. Hori irakurrita, hori zote, zentzu guztia daukatela horiek, ez? Hau uste nuen beraz. Nahi duzuenak. Batez ere sektorearekin bera da, behitaka harremana, baina, ni egia esan da, ni herritarren ez, eta nik alekumea naiz, baina egia nik bederatzi gomendio egingo die begira, eta bederatzi gomendioetan badaude batzuk oso interesantea dira. Eta batzuk ez bakarrikan aurreneko sektoreri bezik eta landaguneari nolabait ere, o naturguneari egiten diote referentzia, bai ekosistemaren ingurukoak. Bai garbi dagoela nolabait ere erronka hauek erantzuteko ardura ez duela bakarriken izango Aldundian sortu berri den lurralde oreka berdeak. Baizik eta nolabait ere erakundeak beharrak egin beharreko apustu bat izan behar dula. Zeren apustu horretan aipatu dute, lurralde oreka berde egin beharko du nolabait ere behatzi gomendio ben jarraipena, baina horretarako beharko du gobernantza departamentoen laguntza prozesuan lagungarri diren beste hainbat gauza egiteko. Beharko du gabinetearen laguntza beste hainbat gauza aldundiak egiteko moduetan dituenetan, kilometro zeroko produktuak sustatzeko eta egin beharreko ekimenak beste batzuk sustatu behar dituzte. Behar du ogasunaren laguntza politika fiskaletan aplikatu beharko zaizkien baserritarrei eta aplikatu beharko zen onurak aplikatzeko ere, beraz, nik uste garrantzitsuena dela, erakundeak berak egin beharreko apustu badala. Ondo legoke gure lurra kongreso ontatibe ondorio bat aterako balitz 4 eguneko lanastea esarri behar dela eta proietzatuz politikariak eta oso receptiba daudela eta, deno sinetuko benduke. Aprovecha. Mikel, Azpiri, nola berma dezakegu Gipuzkoako nekazal jarduera klima larrialdiari aurre egiteko? Dilemetako bat? Nik uste danok argi daukagula lehen sektorean lan itxen duten pertsonak eskaintzen dizkigutela ez bakarrikan elikagaiak, ez? Baitza beste zerbitzu mota batzuk, bai paisaia eta ekosistemak mantentzen dituztela, karbonoa finkatzen dutela, eta nik uste kontuan eduki behar dugula ere, beraiek direla lehen sektoreko pertsonak eta lehen sektorea bera kaltetuenetarikoa larrialdi klimatikoaren aurrian, ez? Eta nik uste bai dela funtseskoa lehen sektoreak egiten duen jarduerari eustea, precisamente, larrialdi klimatikoari aurre egiteko. Azkenik, herritarrok, Begoña eta Ernesto, ara joan zarete, eta entzunak kontuan hartuak sentitu altzarete? Nik uste baiet, lehen esan dugu bezala hemen, aurre kontuek, Mikel esan dugu bezala, ipini dute gomendioa martxan, batzu lehendikan, eta nik uste bentzete aberazgarria. Begoña,
behatzi proposamen horiek lagunak hemen esan duen bezala jasota daude, batzuk den martxan, besteak ez, denborak esango du, eta gizarte osoa egon beharko genuke pixkat gainean, ez da? Ez bakarrik, behatzi lagun, danak, azkenean politika ere egokitzen joan behar du, beharrei, eta problema behi erantzuna gizarteak eman behar dio, politikariak zati bat dira. Asko haintzen duen, baina danok egon behar dugu gainean, ez? Baina zu sinetsita zaude, lehen da biziko harri bat jarri dugu, eta honek balioko du zerbaitetarako. Horrela, sinistutan nago, iruditzen zait bestela toalla botatzea. Horrela ezin da bizi. Ez ginen jungo, ez? Batzuek, nola estan ezer gertatuko, ez dugu zer egingo, horrela ezin di aurre pausoak eman, eta ezin dugu bakarrikan batzuek utzi aurre pauso horiek edo erabaki horiek hartzen. Nik uste dut danok egon behar deula, teorikoki errex esatea, baina danok egon behar deula gainean ez da, eta bai, ilusioz behitu behar da, ze bestela bukatu deu. Bueno, zuetariko norbaitegia azken mezu positibo batekin amaitu nahi aldo gaurko berbaldi hau. Malen, nahiara, teorikoenak zuek zarete. Bueno, honek ikarriko du zerbait ona zalantzarik gabe. Hori da, nagusiki eman behar dugun mezua. Eta hor daudela 9 konpromiso, hor dagoela herritarren batzarraren lana, eta hor dagoela diru hornikuntza bat, hori guztia praktikan jartzeko. Behon da izuela. Ismael, Malen, Naiara, Mikel, Begoña eta Ernesto, eskerrik asko eta izan ongi. Beno, solaskide batzuk agurtu ditugu, eta beste solasaldi bat izango dugu jarraian, beste mainguru bat. Mami handiko gai bat buruz. Orain artekoak garrantzitsuak ziren, ez dago zalantza izpirik, baina bai ondorengo hauek ere. Baserria haurtzarotik ezagutzen horretaz aritu zaigu lehentxeago Eneritz, Tutankamon nortzen jakin behar dugula, baina zezena eta behia bereizten ere bai, baserritarren egunerokotasuna, hortua, lehen sektorearen arrengurak, kezkak, ezinak, ilusioak, ametsak, horiek denak askoz ere gertuagotik ezagutu beharko genituzkeela, eta horixe izango da jarraian landuko dugun gaia. Eta horretarako gurekin ditugu Nerea, hau lagundu idazu mesedez, Nerea, zure deitura nola oskatzen da? Tauske, ederki, eskerrik asko. Nerea Tauske, Gipuzkoako Parketxe Sarea Fundazioko kidea, zatoz. Da atorrela eneko goiburu baserritarra ere, segurako ondarre baserrikoa. Eta Ema Hidalgo Zegamoko Aitxuri Herri Eskolako irakaslea. Beno, eta hemen aurrak ere baditugu. Eta batzuk esertzeko prest, gainera, zatozte. Jarri hortxe lasai. Ongi etorri, gazteok? Ondo altzaudete? Bai. Hauek zegamarrak dira. Ataunen da zegaman? Egunez ikusi eta gauez eraman? Beno, eskerrik asko denoi ona etorri izanagatik. Nerea. Parketxe Sarea. Zer eskaintzen eta ematen die parketxe sareak aurrei? Azkenean, hasieran esan desun bezala, zubi bat gea. Gure lehen sektoretik, gure lurratik, honetara.
edo publiko, orokorrera, familitara, eta saiatzen geha pixka bat ezagutza hori sustatzen. Azkenen urtetan baita ere, uste dugu gure lan egite modua, ez da bakarrik informazioa ematea, bai guk esitzaio bezala eta bai baserritarrek, da pixkate emoziokin jolastea edo emozioak, sentipenak sustatzea, azkenean baratzaren inguruan, barazken inguruan gauza asko kontatu ditugu, baina beraie baldin badie eskuak zikintzen dienak, xixarek ateatzen dituztenak, letxugak edo zen barazki landatzen dutenak, hori da etxea eramaten dutena, ez da benetan uste dugu hori dala modua beraiek ezagutza hori barneratzeko. Eta barneratzen baldin badu ez bakarrik buruan baizik eta barruan, azkenen horrela zaintza, ezagutza eta helburua azkenen gure lurra hori maitatzea izango zen. Lehen Neritzek esan dituenak entzun dituzu, ulertu ere bai, ez da? Egi esan irratin neon. Zu irratian altzen. Eneko, zuek landetxea izateaz aparte, arra badituzue, gaztagileak zarete. Ondarre baserrira joaten diren aurrek baserri munduaren zenbaterainoko ezagutza izaten dute. 0-tik 10 zenbaterainokoa. Ze nota jarriko zenioke daukaten ezagutzari? Bueno, nota orokor bat jartzea ez da erresa, baina pasatzen dien danai jarri beharko banie, hola danak gogo baten ikusita, nahiko nota bajue jarriko nire, Xabier. Bat, o bat eta erdi bat, edo... Bat eta erdi? Bueno, bai, Eneritzek esan duna bezala, danak zezenak eta danak ardik, pixkat lau hanka ituztela eta gu herri txikiko kozeamakoko segurako gea. Nik uste herritik bai umek ikuste ituztela gure animalik nundi dabiltzen, baina ez zer gutxi gehiago, ez baldin badaukie kontakto zuzenen bat oaitonak, behaiek baserrin bizi diela, edo baserria gertuatzen ez baldin badie, bai ikusten dituzte, baina hortantxe gelitzen da. Hori da, nire sentsazioa behintzat, gure etxetik pasatzen den, ez da jende askore pasatzen, beste aktibitate batzuta dedikatzen geha, baina aldegun neurrin pasatzen den jende horrek, pixkat sentsazio hori uzten digu. Zure irudipenarekin ere bat aldator? Nerea, bai? Bai, Bai, beraientzat errapetatik geneko egiten duen bezala errapetatik barkatu. Esneaik ateatzen ikustea da begi hola irekitzen dituzte eta beraie bakarrik supermerkatun erosten dutena ikusten dute. Orduan, lurrean sikintza eta begiratze izuela eta gero eskukintzen guet, gero garbituko dituzu. Orduan, bideo jokorik onenarekin baino gehiago flipatzen dute, ez da? Bai, hala da. Eta behar du, eta askotan herri txikietatik ere datorren urterako. Hortara nindoan, izan ere lehen, zu irratian zinela, Eneritz izan du gurekin, Eibarko baserritarra, 2 alaba dituena, eta berak pixka bat kontatu digu, beraien alaben ikasgeletan beste baserritarren alabarik edo semerik ez dago, eta, Eibarren soziologia eta neurria eta oso bestelakoak dira, baina Ema, zu Gipuzkoako Goierriko herri txiki bateko herri eskolako irakaslea zara, eta ni seguru nengoen, Zegamako aurrek, askoz ere kontaktua handiagoa eta ezagutza sakonagoa izango zutela? Ez aldala? Hombre, Zegama esan dezakegu kokatzen dela, leku, Aizkorri Aratz Parke Naturalaren magalean, eta ordan naturarekin kontaktua, harreman zuzena daukela, eta gainera herriare, baserri auzo asko osatuta dago, erdigunea zen. Ordan familia batzuk badauzke baserrik, eta ordan gure ikasleek, familia horkuek badauke kontaktua baserrikoekin, baserri munduarekin eta. Baina gero ere, sozioekonomikoki eta kokalekoa gaitik ere, Goierri oso industrializatua dago, esateot, industria asko dago ere ingurun. Nire uste, eta
nire ustez ere, bigarren sektorea izan daikela, diru iturri garrantzitsuena, ez? Igual esan dezakegu Goierri aldean. Ordan nire ustez, lehenengo sektore bezala, diru iturri dituzten familia oso gutxi dira. Ordan harremana baserri munduarekin da, edo ezagutza, iruditzatea ez dela oso handixa. Badauke, baina oso handixa ez. Esan duten mugan, ez dielako gehienek hortara dedikatzen. Laguntzen dute igual patata eta atzen, batzuk baserrin, esaten diate, edo behorra ditugu, baina behorra ditugu, egoten dian, ikusten dituzte, baina ez dia zela itxen dan lan, benetan ezagutzen. Gero ere, esatea, orduan, nire ustez, kaleko bizimodu hori areagotzen ari dela. Eta gaina, enpresek eta lehenengo sektoreko bizimodu filosofi hori duten desberdintasuna ere kontutan hartu behar gala. Osea, bigarren sektorean duten ikusteot oporrak, lanorduk, eta hola, diela natura eta lehenengo sektorea como zaletasun bat bezala, aizialdirako eta orduan ez da lain handixa, duken ezaguntza lehenengo sektorearekiko, iruditzen jat. Nerea, ikastetxeekin harreman zuzena duzu ezuek, parketxe sareak, baratzea, baserria, gustagarri eta lasaigarri gertatzen altzaizkie aurrei? Oso. Egia da lehenengoko solasaldia izan degunean, hain nintzela pixka eta hortan pentsatzen, etortzen dien ikastaldeak, etortzen die azelerauta. Egun pasa datozte, leku berri batea, jende berri batekin, motxila auketeka gurasoko kerrena geha, motxila aukiek arragatuta, amaiketakoa, bazpadare, bazkarie, ez dakize, ura, bibotilla, orduan, datozte ritmo batean oso altuan, oso azkarrean. Eta pixkanaka, gure lana da beraien papelean jartzea, lehenengo gauza kontaktua zeintzu gehan zein behar degun oso garrantzitsua da, motxila non utzi behar duten, komunak marea etortzen die, eta irtetzen dienaen normalean, beste ritmo batean, behintzat irtetzen dira. Beraientzat lehen esaten genuna, kontaktu hori, emozio hori naturan, usaiak, zarata eza, kotxe eza, txoria, ibaia, batzutan horre bakarrik lehen esaten zuna, naturarekin kontaktua soilikia, baretu iten dituzte. Eta, baserritarrak ere lanean, kontaktu horrek ere, erosagutza horrek, pixkat moteldu egiten dituzte, baina gero etxea, segura aski berrirore azeleratuta iritsiko die. Eneko, ni ere izan nintzen, aurre eta ikasle, aspaldi, baina gogoan dut eskolatik irtetea dena izaten zela festa. Ibilia dena da erromeria. Eta pentsatzen dut, festa egun bat, aktibitate berri bat, horregatik bakarrik pozik joango direla. Baina gero, zen olako jarrera izaten dute zuekiko, zuen jarduerarekiko? Pixkat, ikesan dian ezela, ez? Umek etortzen dituk, hori, onerak esan duen ezela, pixkat astorauta, eskolaz, kanpoko aktibidadea, orduan, nahi planteatu ziatenen aktibidadea duke ikia, guk eta izan badingo ditugun, hilabeten pare bat, hiru bat, taldetxo jasotze ditut, ezkenen, eta pixkat planteatu nun, etortzen die, hori, 5-12 urte bitarteko umek, eta bertze eaman behartzuten ondarretik, eta orduan, nire planteamentu izan zen, 3 gauza eamatekin, 3 lau bat, nahikoa. Orduan, etortzen die, astorauta, pixka saiatzen geha lasaitzen, eta pixkat gauzak utzi dituzten tokin, eta gero berriz astoratzen ditugu. Lehenengo gauza egiten duguna da, ikulua jundardik ikustea. Orduan, animalik ikusten dituzte, baina, ez hain gertutik, eta orduan, lehenengo gauza egiten da, garaien behintzat, ardi bat hartu, eta ez dana goitik, nahiko bustik ditut pixkat. Parrasta, Hoi da, pixkat. Neretzako da esperientzi bat hori grabauta egite zaiela, gero igual iluntzen gurason batek esango, zein ibilan hemen, baina, bintzat horre amaten duela. Eta orduan,
Alde batetik hori ez, guk ze egiten dugu, animalik geho ikusten jaten jartzen diegu, ez? Oloa, eta oloa joño, nik hau osaltze esaten diat, eta gure ardike bai, ez? Orduan, pixkat, hortik hasten geha, ez? Orduan, pixkat gelitzean mezu horrekin, ez? Guk animalik asko maite ditugu, taldan onduna zaintzen ditugula. Gero esnea, jateko zerbait sortzen dugula, eta gero guk esne hortatik gazta egiten dugu, ez, egiten dugu magia. Gatzagi bota, eta mami, eta gero handik gazta, eta egiten dut prozesu, azkar baten, eta gero beraiek jan egiten dute. Eta orduan, nire objetiboa zan, 2 edo 3 gauzoiekin gehitzea, ez, animalik maite ditugula, jateko zerbait egiten dugula, eta gainea, etxe bueltako larrek, belazek, txukun zaintzen ditugula. Orduan, hori dena ikusten du, eta pixkat horrekin gehitzea, aktitude oso onakin etortzen die. Atentzioa azkenen da, pixka mugatu, orduan saiatzen geha, pixkat konkretatzen, zerbait eman dezaten etxeako bueltan motxila hortan, eta azkenen gurea etortzen dina da, lehenengo, baserri mundukin lehenengo harreman, kontaktotxo bat bezala. Orduan, zau eskatzik ez da, kriston gauza pila ematea, orduan, elduxiok etortzen dienen, bai saiatzen geha, beste gauza batzutaz, hori gure ardik hausnarren iken du, eta hausnarkarin, buzkarrak metanokin gure klima dena kutsatzen dutela, tolako debatetxo batzuk ateatzen ditugu, ez? Horrek ze fundamentazioa duzken, baina umekin 2-3 gauzatxoiek, ez? Baina garrantzitsuak, alde batetik, animaliak maite dituzuela eta ondo zaintzen dituzuela. Bigarrena, guk egunerokotasunean jaten ditugun hainbat eta hainbat gauza, zuen lanetik datozkigula. Tetrabikrak ez direla, zera, makina batean fabrikatzen esnea, erraperen batetik datorrela. Eta 3. naturarekiko daukazuen maitasuna eta konpromisoa. 3 baina oso garrantzitsuak. Ema, esperientzi horiek zuk irakasle gisa nola bizi izaten dituzu? Zer hurrengo egunean horri buruz hitz egiten dutenean, zer esaten dute? Zerekin geratzen dira? Bueno, urrengo egunean gelitzen dira, divertigarrien eruditzen zaienekin. Hore, baserritarra edo kontatu dione gauza horietaz da, gelditxu ingo ziren, baina hore hemen argazki izan ikusten den moduan, lantzugak eta garandatzen egon ginenean da, hane simaurra zegoanean gainean da, kaka, eta holako, kaka harten ibilizia, eta hor, eta gero zulua itxakoan da xixariak agertu zirenianan, eta xixariak eta hango bitxitok eta horietako gauza horiekin gen, asko gelitzen dira. Hori hurrengo egunean izaten da komentarioa. Baina gero, berriro hitz egiten dugunean ikasitakoaz edo, hori bai, baina ze ikasi genuen? Konturatzen zea, ikasin dutela azkenen, konturatu diela hainbat gauzataz, adibidez hori, guk joan ginen, altza, baserria, hori izena jate ondo gelditzen. Zu ez baitzara zegamarra? Ez. Eta, hori, eta nekazaritza ekologikoa zer zen, joan ginen ikustea, eta nola lan itxen danan. Eta, hori, ez dutela erabiltzen pestizidak, eta holako gauza, eta hori dana beraiei geldaitu inzai, Osea, jaten dugu supersano, hemengo gauza jaten baitxu, eta ez olako gauza horrean ikuste duzu, onuragarria dela, ikasitzen dutela, eta oso esperientzia politxa diela. Bueno, hemen badauzkagu 4 neska, 4 zegamar, eta zure izena esango aldiazu? Nora. Nora. Eta nora joaten zarazu gustora? Baserrira, eskolara? Baserria. Bai, zu etzara baserritarra. Ez, zu kale umea zara, ni ere bai. Baina zu, zegaman, goizean esnatu eta leio irekitzen duzunean, seguru asko baserrira bat ikusiko duzu leiotik. Bai. Bai. Baina barrutik ez zenuen, gertutik eta ez zenuen asko ezagutzen, ez da baserri mundua. Esate baterako, esne parrastada bat sekula ez zizuten aurretik bota, gainera. Edo errape bat ikutu altzen nuen ordura arte. Ardi baten errapetik sekula tirata altzen den. Ez.
eta simurrik zapalduta, edo txitxarerik, edo barerik, edo eskutan hartuta, ez da. Eta zuek, kontatu zerbait. Ez. Ez. Eta, zertzen zuentzat Disneylandiara joatearen pareko? Bueno. Gustatu altzitzaizuen? Bai. Bai. Eta ez aldizue horrek lagundu gauzak beste era batera ikusten. Alegia, orain gazta jaten duzuenean, behar bada askoz ere gehiago apreziatuko duzu jaten ari zaretena, ez? Burura etorriko zaizkizuelako, eizu, ondarre baserriko gizonarek ardiak nola jezten dituen, nola ematen dien jaten, nola jezten dituen, eta gero gazta egiteko ze prozesu behar izan duen, eta oraingo hemen ari gara horretaz gozatzen. Behar bada gauzak ikusteko modua aldatuko zitzaizuan, ez da? Batzui ez aia beste gustaten gazta, orduan. Eta jogurrak? Bai, bai. Jogurrak bai, edo mamia? Baita. Eta bueno, lehen txikitan gehiago jaten ongoen baino. Bai, amonak itezon eta... Eta dilistak, eta babarrunak, eta letxugak, eta tomateak, eta horiek denak, baserritarren lanetik datoz, edo... Eta hoain bai askoz gehiago apreziatzen da nola jendek zenbat lan iten don guri azkenen janario iteko. Ara, ondo. Eta behar bada zuen gelakoren bati pasatuko zitzaion, burutik. Nik suhiltzaile izan nahi nuen, baina igual izango naiz hartzain. Nei ez. Edo baserritar, zuri ez. Zuk zer izan nahi duzu, ba? Ez dakit. Ez aldakizu. Bueno, orduan hori ere utzi airean, aizu, bide bat gehiago, zergatik ez? Nik ez dut galtzen esperantzarik egunen batean zuk egindako gazta jateko. Kostako da. Bueno, nesko, eskerrik asko, zuen esperientziaren berri emateatik, eta eskerrik asko bereziki zuei, Nerea, Eneko, eta Ema, eta segi dezagun konexio hori lantzen benetan beharrezkoa da eta. Bueno, orain 12:04 gutxi, gizon puntuala, naiz ni gero, batzuetan. Etenaldiaren ordua hause zen, 12:04 gutxi. Orain ordu erditxo bat emango dizuegu, ordu erdi, 30 minutu, 30 minutos, con tranquilidad, pero no más. 30 minutu, patxadas, pero no más. Esate baterako, Edurne Pasabanen hitzaldia. Hone egin dizuela eta oraintxe arte.
Lagunok, ordu erdia ez dugu oso zorrot zaindu, 10 minutu luzatu gara, baina gaurko kongresu honen, topaketa honen, bigarren zatiari ekiteragoaz, bigarren blokeari, bertakoa munduari irekia. Landa inguruaren eta hirigunearen arteko konexioa ari gara, eta ea oraingoan argi gehiago ikusten dugun. Hemen jarraitzen dugu kaletarren erantzunen bila. Sukaldari ezagunek beti esaten dute edo garaian garaikoa jatea dela interesgarriena eta osasungarriena. Momentu honetan, garai honetan, ze produktu litzatekeen aproposena jakingo zenuke esaten? Koliflora, asa, azelgak, porruak, eta ezagizar gehiago. Beitu, zu baserritarra ematen duzu. Aitatxoko enbaratzen sekarriko leuke etxera? Urria? Kalabaza? Kalabaza, betik eta oso handia gainera. Asak, koliflora, eta porruak. Baratzetik, ez dut, neuko saldain egiteko puskak, eta hola. Azken aldian, tomatia bakit eset, oain bukau dala, baina letxuga hola ez dakit. Hori esango nuke ez dakit asko esan. Nik piperrak esango nun. Bueno, momentu honetan, eta bain urrian gaudela, eta azaroan sartzera guazen honekin, argi dago azaroak, zerbait esan nahi du, aza aroa da, orduan aza, eta bere familiako guztiak izango lirakete. Brokolia, gaur egun oso ondo ikusia dagoen produktuetako bat elikagai aldetik, o elikadura aldetik. Aza loreak, aza buru guztiak, azatxoak, Bruselako azatxoiek, familia hortako guztiak, eta bueno, porru atzenario pureekin edo barazkekin lotuta daukagun guzti hori, neguen ematen da hemen. Dakizue zelan iten den gatzatua? Ez niola basikan, ez dakit. Nik ez dakit. Mamilla. Ardiesinakin. Gero, botatze jako kuajada. Bai? Eta... Itxen dezuan, egosi, eta gero jarri, zeure tokietan. Ez nea bero egosi, eta gero kuajoa bota, eta ontzi baten jarri. Ikaza sartuta. Oso erresa da. Esnia gozi, epeltzen laga, eta gero tanta pare bat bota pototxuetara, ez da izan deitzen diozun zuek, katillutara, eta esnia eta nastau, eta jaslia, amaitu da. Gero, geldi laga, eta jan. Kizu ezedan azpiak eteratzea? Ez. Kakak eta gorotza da jasotzea. Ganauei, lurre garbitu eta gero satza atera zelaire, eta txukun utzi. Dena garbitza ondo. Hoi azpilan eta... Azpiak eteratzea da, azkenean oia garbi mantentzia. Azpiak kaka garbiu, garbitzu oia izango zen eta hori bai. Adin orotako jendearen, kaletarren, hiritarren iritziak bildu ditugu eta erantzunak ere denetarikoak izan dira. Ikusi duzuenez, konexio horretan badagoz. Badago zer hobetu zalantzari gabe, baina tira, ahalegin horretan dihardugu. Gure hurrengo gonbidatuari egingo diogu orain ongi etorri. Oso ona da, koskak gainditzen. 8.000 metrotik gorakoek eman izan diote sona, baina horiek baino handiagorik gainditu behar izan du. Izan ere, kosken bizitzaren zailtasuna ez da metrotan neurtzen. Jaun Andreo, gurekin dugu, Edurne Pasaban. Bueno, eguardion, eguardion denoi, lehenengo eta behin placer bada hemen zuekin denekin egotea. Xabier, guatzezea hor kafe hartzen eginenen esan diatzua, okerrena sarrera prestatzea da. Esatea, sarrera esateit eta
Bertxotan ite gomendu beak eta ni bertxotan gaizki. Orduan, Arantxak sarrera mandit. Esan diot, Arantxa, eske urduri nago esan diot. Euskeraz itea, esate diot. Ni olako gauzak ite ditut, ia egunero, baino erderaz. Eta orduan, euskeraz itea, presio handi daukata. Oietzazu esan, ze geho denak behi daukiko ituzu aber noiz gaizkitezun da. Oietzazu esan. Eta esan diot, Arantxa, iningot, porque hoi esate malin baet, nik lasaitasunea hartuko tasi baino den. Orduan, Arantxa, indet, eskarrik asko sarrera matagatik. Bueno, hoi esan ondoren, egia esan, proposamena jaso nuenean, hemen egoteko, esan nuen, ze kontatuko hiet nik? Eta, ez dizuet esango, ze pentsatu zuen, etxen esan nunen, honea torri behar nula. Ne etxen, oaindik ez dakite oso ondo zerta dedikatzen aizen, baina honea etorri nintzenen, aria zerta joan behar zuzuk, ze esateko behar deukazu, eta gaur irratia joan naizenen horren honen da irratia berriz irratiko galditu, baina zu zer daukazu, eta esate, ke majo ez da, esate. Kriston pila laguntzen nahi dit, ze kontatu behar diet, hauei. Geo ikusiet, olako elkarrizketa horietako batetan, kaleatea zatela, zer da, nolakoa dan baserritar bat esatea ez da, eta batzuk esan due, heldua, beste batzuek esan due, alkandora mateuena, beste batzuk esan due, txapela, batzutan esan due, eta hola. Eta orduan, kontuatu naiz, bai zuei, eta bai neie bai, jendeak klitxatu iten digutela. Eta esan dut, baukau, ze ni juten naizenen konferentziak eta hola matea, ez dakit ze pentsatzeuen, baina gonakin etortzeanen, pero si has venido con falda. ¿Cómo creías que iba a venir, rezatet? Eta uste zuen igual botakin o krampoiakin hola etorreko nitzela, eta esatet, eta klitxatu ite, baukat ze alako harreman bat lehen sektorearekin. Eta, klaro, noski, zuek natura, mendia, eta gero, ze esanik ez, ni tolosarra naiz, eta kaleumea, baina garai hartan oendik Donostiko kaleumea hundiko ikuste ginen zen, da orduan gu hain kaleumez ginen sentitzen, eta atxorak eta baserrikok, eta orduan, zeo zer izate gendun, baina orduan harremana banaukagun. Esan dut, eta, ze kontatuko eta hogeita. Nik ne bizitza kontatzea etorriko naiz, eta nik hemen jarriko hiet, zein deten 10 urte horietan 8.000-akoak eskalatzen nahi duen naiz denbora hortan, eta beraiek hartzatela nahi duena. Eta hortan senator. Zer egin dudan, edo zer egin nuen 2001 urtetik 2010 urtetaraino. Orduan, ezaguna da, nire bizitzako erronka 14.000-akoak izan zirela. Eta badago paretasunik lehen sektorearekin, badaukagu zer ikusia 14.000-akoak ego dituguen kirolariak eta zuek, edo lehen sektoreak. Esan dut, lehen esan dut, behar bada baditugula zer ikusi batzuek, naturarekin harremana, eta baino areago joan behar dugu, badago, nik uste badagoela erlazioa 14.000-ako erronka horri eta zuek egunero daukazuen erronkaerekin, badago. Nik 10 urte horietan, momentu latzak pasan nituen, erabaki gogorrak hartu behar izan nituen ere, erabaki ez errexak, talde lana garrantzitsua izan da nire bizitzan oso, beraz, hola esan da, bai dago, halako antzarik edo paralelismorik zuen bizitzatan ere bizitza artean. Baina erronkak, seguronik desberdinak izan dira. Nire erronkak mendi itxura daukate, mendi itxura izan dute. Olako mendiak, Kabi bezalako mendiak, Anapurna bezalako mendiak, Xixapakma bezalako mendiak, baldakizuen nolakoa den 8.000-ako bat? Hemen gela hontan badao jendea
inguruan ibilidana azken aldi honetan, eta 8.000koak gutxinez beratik ikusteko aukera izan dutenak. Baina ulertzeko nolakoa den 8.000ko bat beti adibide berdina jartzen dut. Denok, edo gehienok montatu gara abioi batean behin, ez? Eta abioian goazenean esaten digu pilotoak. Ordu eta erdian iritsiko gara Madridera edo Danara, gaur halako abiaduran egan egingo dugu, eta gaur 9.000 metrotan egan egongo gara. 9.000 metro esaten duenean, pilotoak 9.000 esaten duenean, hortxe momentu horretan, abioiaren egalera aterako bagina, hori gutxi gora bera, Everesteko altura da, 8.848 metro. Hori da 8.000ko bat. Hori izan gure erronka, 14.000koak igotzea. Zuen erronka, edo denon erronkak, horren desberdinak dira, ziur. Baina urte haietan, 14.000koak eskalatzen egon nintzen urte hauetan, beti esaten dut nirekin motxila bat eman nuela. Eta motxila horren barruan, neuzkan osagai batzuk sartuta. Eta osagai horiek lagundu zidaten nik ustet, nik proposatu nuen erronka hori aurre egitea. Eta lehenengo osagaia, motxilan eman nuena, hauxe izan zen. Ambizioa. Ambiziorik gabe, nik ziur nago ez nitzela sekula 14.000ko gailurretara iritsiko, seguro. Nire ustez, ambizioa eduki egin behar dugu. Eta ambizioa beharrezkoa da. Neurri batean kontrolatua, baina ambizioa beharrezkoa da. Eta zergatik ez den esaten dut neurri batean eta kontrolatua? Ze seguronik denok, o gehienok, nirekin bat egingo dezue, ambizio hitza esaten digutenean, ez duela oso konnotazio positiboa. Edo ambizio hitza entzuten dugunean, ematen du, edo zenbatek, hemen galdera egingo banugela honetan, zenbatek ez duzu entzun behin, edo behin baino gehiagotan zuen bizitzan, eske ambizio handiko pertsona zara. Edo ambizio handia daukazu. Ziur nago gela honetan batek baino gehiago entzun duela hori. Nik ustet hori gure kulturan oso arraigoan daukagun gauza badela. Badakizu zenek esaten diten, edo zenek egiten duen erreflexio hori gehienan nire gertuko persona batek egiten dit. Askotan, atzea eta aurrea ibiltzen naiz, atzo Madriden egoen, azkeneko momentuan etorri nintzen atzo Donostira, ezakitze, eta gutxi gora bera, atxaldeko 7:00 nik telefono hartu eta amari deitzen diot. Partea emateko, bakizuen nola, nau, baina parraitezue, baina hemen gela honen 75%ak partea pasatzen du hain digan, badakit, Eta orduan hartzen telefona eta partea pasatzen diot. Eta ama, bida, eske Madriden nau, baina eske ez naiz iritsiko, atzo aman etxeakun barrun horitea, baina eskenen hemen geratu nintzen ez dakize. Eta bakizu zein da nire amaren refleksioa? Beak esaten du, zer egin dut nire bizitzan horrelako alaba ambizio honekin eukitzeko. Hori esaten ditenen amak, da, zaplasteko bat emango balida bezala. Zatet, barkatu? Ambizioa eukitzea txarra da? Nik ustet ez ez. Nik ustet eduki behar dugula. Eta nik ustet, ambizio horri esker gauza asko lortu ditzazkegula. Bainik eta baita zuek ere. Bigarren osagarria motxilan eman nuena, hau da. Karo, nik txarlak erderaz ematen ditut, horretik handaude hitzak erderaz jarrita, baina itzulera pixka kopiatu behar izan dut. Karo, hitzak ondo esatea, baina hau da gainditze irrika. Zer da gainditze irrika? 14.000 metroko 14.000ak egiteko 10 urte hauetan 26 espedizio egin nituen. 26 aldiz joan nintzen Himalaiara. Kontuak atera zenbat aldiz bueltatu nintzen gailurrik egin gabe. Asko. Gailurra egiten genuenean, Bilboko aeroportua iristen ginenean, mundu guztiak etxoiten zigunan. Mundu guztia zegoenan. Prensa, esponsorrak, mundu guztiak nahi zuen gurekin argazkiatera. Gailurra egin genuelako. Gailurra ez genuenean egiten, nortzegoen etxoitenan, inor. Ama. Hor esan du, ama, arei berdintzitzaion.
Ni etxea bueltatzen nintzen eta punto. Baina ez zegoen inor etxeen itxoiten. Han ez zegoen inor guri esateko etorri ginala. Eta orduan esatezu, zenbat espedizio egin ditugu, gailurra lortu ez ditugun espedizioietan eta asko zailagoak izan direnak. Asko. Asko sinistu. Eta gogorragoak izan direnak. Asko. Olako espedizio batetik etortzen zinean zer egin behartzen duen. O zer ikasi nuen egiten. Ikasi nuen, esaten, zer egin dezaket desberdin urrengoan. O zer egin dezaket hobeto urrengoan. Hori esan nahi du hori. Osea, askotan, gauzak ez ditugunean lortzen. Erronka ez handiak baizik eta askotan ere txikiak, eta ez ditugunean lortzen. Askotan asko kostatzen zaigu gure barrean ikustea eta zer aldatu dezaket o zer egin dezaket desberdin. Baina benetako ikasketa sinistu hor dago. Hor dago. Ze guk argi geneukan gauza bat, gu lista bat geneukan. 14.000-koekin. Gu batetik bueltatze baginen gailurrerik egin gabe, bagenekien urren urtean ohandik 2 urtetara berriz area joan bar genduela. Berez, momentu leku berdinean egongo ginela hemendik 2 edo 3 urtetara. Bueltatu nahi zenean, ez balin badaukat, kapazitatea ikasteko zergatikan ez nahi zigoen igo, zerrexena bada, batzutan izaten dira kanpoko faktoreak eguraldia, gure kasuan ere, edo arek ez digulako utzi, baina beste batzutan ere faktorea gugera. Eta hortik ikasi behar dugu. Hori esan nahi du honek, afan de superazion. 3. osagarria hauxe da. Arrakastako grina, o gozea. Ze nahi du esan honek? Sinistu egin behar dugula. Guk sinistu egin behar dugula. Sinistu egin behar dugula kapaza gehala lortzeko proposatzen ari garena. Nik lehenengo espedizioa 1988an egin nuen. Orduan 24 urte nituen. Lehenengo aldiz Himalaiara joan nintzen, 8.000ko batetara. Daulagirira joan ginen urte harretan. Area joan ginen, eta ez genduen gailurra igo. Bueno, Tolosako 6 lagun joan ginen, Himalaian aurretik inorri ibili gabe, ez genekila ez dara nola, ja txindoki altu ikuste genduen, esate genduen, nola izangoa orduan 8.000ko bat, holaxe pentsatzen genduen joan ginen. Baina, 7.000 metrotan hitz ginen, hain gaizkire ez, baina ez ginen hilo, 88an. Eta orduan, bueltatu ginen etxera, eta nik esan nuen, nik 8.000ko bat inin beharrak. Bakit iteko aukera izango dela. Eta berriz 89an berriz junitzen berriz beste espedizio batetara, eta garai hartan Everestea joan nintzen. Eta 89an berriz Everestea joan nintzenean, ez dare, ez nintzen gailurrera iritsi, ez ginen gora igo. Eta huelta etxerara, 2. aldia eta 2. aldia kale, igo gabe. Eta nik juni barra haukat berriz ba. Eta orduan 2000 urtean berriz junitzen. 3. aldiz. Berriz Everestea, 3. saiakera. Eta 2000 urtean ere, kale. Ez nintzen hilo, 3 aldiz, 3 saiakera eta 3ak etxea gailurri gabe. Ze pentsatzezu esan zuela inguruneak, etxekoak, ze esango ziaten? Utzi, baina jazta, baina edurne, ametsa Himalaia ikustea zan 8.000koa juntzea, eta jazta, eta aitak zentratu, pixka zentratzeko garaia bazu, hori esate ziten. Eta nik, ezetz ba. Eta, zanien, ni berriz bueltatu barra haukat. Bakit, berrize, eiteko aukera baukatela. Eta, zeatik 4. aldi horretan esatea berrize, benga, saiatu behar naiz, persona bateko, 2000 urtean, Everestea joan ginenean, 3. aldi hartan, guk 8.600 metrotaraino iritsi ginen. Everestak 8.848 metro dauzka. Osea, gailurra hortxe zeon, baina eguraldia eta beste gauza batzuen gatikan, buelta mabar izan genuen atzea. Zuk momentu horretan, antzarela, gailurraan ikusten dezula, eta buelta hartu behar dezunen, zure buruari galdertzen bali maizu, nik horrea idiotzeko aukera auket bai edo ez. Eta gu bakigu erantzuna.
Zu bakizu badaukazun igotzea bai edo ez. Gaur igual ez da momentua. Espedizio hau ez da momentua. Baina ni baukit igotzeko aukera daukatela. Eta hori da gukan sinistea. Esatea, aurten ez, baina ni bakit gauza desberdin iten baitugu, beste erabatea planteatzen balin baitugu, baina hau iteko aukera baukagula. Horrati hueltatu nintzen 2001 urtean. Eta laugarrengo aldiz Himalaian neola, laugarrengo saiakeran, azkenean lehenengo 8.000 lortu nuen, Everesta 2001 urtean. Hori da hau. Hori da sinistea guregan. Konfiantza auki behar dugu guregan gauzak kapazak gerala. Eta guri kostatzen zaigu. Asko kostatzen zaigu. Eta laugarren osagaia, eta niretzat garrantzitsuena, eta zuek asko, ustet asko daukazuela ere zuen motxilatan, da hau. Pasioa. Hombre, nik ez nituzte egingo 14.000koak, hau gabe seguro. Seguro. Baina, ez dut asko ezagutzen lehen sektorea esateko, bueno, ezagutzen dut inguruan daukadan jendearen gatikan, baina badakit, Ondarre baserrikoak ezagutzen ditut, eta hau egiten duten, hau lehen sektorean zaudetenak asko daukazuela honegatik. Pasio asko. Eta nola iristen naiz ni Euskal Herriko neska bat mendiak eta 8.000koak egiteko? Bueno, hemen esplikazio handirik ez dut eman behar. Bai, hor, Espainian eta kanpoan juten naizenen hitzaldiak ematea esplikatu behar dien nola da gure Euskal Herria. Ze askok ez dute zautzen. Baina, argi daukagu, ni Tolosarra naiz eta mendiz inguraturik bizi gara, eta hemengo gela hontan gauden guztiek bezala, gure gurasoak nola ematen ziguten, mendia. Osea, asteburu pasa, mendia. Eta nire gurasok ere, mendia. Eta hola sinitzen. 14 urtekin, nita nire bi lagunon, Tolosako mendi elkarte batetan eskaladan hasi ginen. Eskaladako kursillo batetan, 14 urte egin uzten, da eskaladako kursillo bat alpino uzturren itezuten, eta han apuntatu ginen. Hombre, egia esaten bari naizuet gaur, gu momentu hartan ez ginen apuntatu eskalada gustatzen zitzaigulako, apuntatu ginen hango monitorea gustatzen zitzaigulako, osea, 14 urtekin, ze. Eta area, venga, alpinoa, denak alpino uzturrea, denak eskalada ikastea. Eta han hasi ginen eskalatzen, eta zazpiturrin, eta txindokin, da olako lekutan. Eta geho nik mendin ondo sentitu nintzen, eta mendigiroan ondo sentitu nintzen, bertako jendearekin oso ondo sentitu nintzen. Zeratik, bueno, denok 14-15 urteak, nik orain nire iobekin ikuste ditut, eta hemen gelan egongo ezate olako edadeko aurrak dituzuenak, eta gu ere 14-15 urte izan ditugu, eta bakizue ez diela edade errexak. Ni ez nintzen enkajatzen zenbait girotan, ez nintzen gustora sentitzen, eta mendian hasten naiz eta mendigiroan oso ondo sentitzen naiz. Errespetatua sentitzen naiz, jendeak erakutsi egiten dit, lekutara ematen dit, eta orduan ondo sentitzen naiz, eta orduan segitu egiten dut eskalatzen. Nire lagunak, tipoak ez zigun ez da kasuekin, inorrek ez gendun lortu inongo exitori mutilarekin, utzin zuten eskala, hau ez da gutzat, eta bagoaz bestereko batzat, eta nik segin nun. 15 urtekin ja Alpetara joaten nahi nintzen. Mont Blancera, Zerbinora. 18 urterekin ja Andetara joaten nintzen. Hor, mendiko elkarteko jendekin, Ekuadorea, Cotopaxi, Txinborazo, 6.000 metrotakoak, eta hola, mendia iten, da Pirineotan, da hola, eta hola. Baina, hau betzan ere hogi bidea, noski. Eta, orduan, 18 urtekin, nire aitak, santziten, zeozer ikasi barko zu, eta zeozerin barko zu, eta nik ez nakin, ze ikasi eta ze ez da, eta, atxona eta aita eta osabak eta denak ingenieritza, fabrikan lan aiteko, ze atxonak tailer batekin hasi zan, eta denak ingenierok etxen eta hola, eta, hemen ingeniero dian ez dena, nire ingenieritza ikasikot, eta ingenieritza ikasi nun. Eta ingenieritza bukatu eta tailerren hasi lanen, eta hasi nintzen tailerren lanen. Eta orduan, 88an, ja tailerren lanen neonen, nik nire aitai 2 hilabeteko oporrak eskatu behar izan izkion, Himalaia juteko. 2 hilabeteko oporrak, esan ez, Himalaia ju nahi dut, eta
Lehenengo aldiz, 98 eskatu nizkionen 2 hilabetenera aita nik uste pozik, igual, bai, kontentu, berala, hoi ematezun, bakizu gu Euskaldunak asko espresatzen ez gehan oitako gehala, eta ez dakizula kontentu da hona aita bai ez, baina, bueno, 2 hilabetek eman intzizkidan. Eta juni nintzen 98an, eta, bueno, kontaitzu izuet, 98an lehenengo aldia izan, baina 99an berriz bere aitei beste 2 hilabete. Ja, bigarrengo aldia, eta ja, 2000 urtean 3. aldia eskatu nionen, horratik esatezen, zentrate esateziten, oain pixkat gehiago ulertzeiot, baina garai hartan ez nion oso ondo ulertzen. Eta, 2000 urtean esan ziten aitak, erabakin bar dezu zen nahi dezunin. O hemen enpresan segi, o mendia, o nahi dezuna, baina bi eta ezin dezuen. Eta beti jartzete esaldi hau, erderaz esango teala, cuando tengas que elegir entre 2 caminos, elige siempre el camino del corazón. Eta hau, nik gaztei asko esateiet gaur egun hau. Eta seguronik, hemen zaudeten askok asko ulertuko dezutela hau. Nik uste askotan geratu behar dugu eta entzun behar dugu zer esaten digun hemengo barruko gauza honek. Ze bizitzak jartzen dizkigu bide desberdinak, eta nire kasuan han ingenieritzakin segi, edo mendiari aurre egin eta honetaz bizitzeko saiakera egin, eta dauden, edo aurrean jartzen zaizkigun bideo horiek denak izango dira saiak. Ez da erresa ingenieritza munduan lan egin, ez da erresa lehen sektorean lan egin, ez da erresa mendizalea izan, ez dago bide erreserik. Baina nik ustet, eta honekin argi, eta nik ustet nekin bat egingo dezuela honekin, zuk aukeratu balin badezu bide horretan egotea, hor bide horretan aurkituko ditugun oztopoak desberdin superatuko ditugu. Desberdin frente egingo diogu. Denak izango dira zaiak, baina guk erabaki balin badegu hor egotea gauzak erresago edo hobeto superatuko ditugu. Hoiz ziur nao. Eta horrek bakarrik hitz batek definitzeu, eta da hau. Pasioa. Horretik pentsatzen dut, nik eta ziurrenik argi nao zuen motxilaren partea handiena ere honekin dijoala. Guri gustatzen zitzaiguna egiten genuen, eta pasioa naukan egiten nuen argatik. Horrela 2001 urtean, Evereste igo nuen, 2002 urtean Makaluta txoiu, 2003 urtea Kriston urtea, 3.000 urte berdinean, Lotxe G bat eta G bi, hau da, 3 urtetan, 6.000 poltsikoan. Eta ben, 2004 urtean, ben, telefono dei bat jasotzen dut, eta orduan garai hartan telebistako programa tebeteko zuzendaria zen. Sebastián Álvaro, Al filo de lo imposible. Ezautzen duzu Al filo de lo imposible, guatzezate ez da, bueno, esatez, oaindik emateik du txarlak Al filo de lo imposible ja ez dutenak ezautzen. Osea, orduan kontuatzen naiz ja asko sartu naizela eta parean dauzkatenak oso gaztek diela. Baina hemen badago jende gaztea Al filo de lo imposible ezautzu ez duena, eta hau izan zen programa bat telebista publikoan, Espainiako telebista publikoan 25 urte egon zen antenan, eta hauek egiten zuen dokumentalak. Egiten zituzten dokumentalak, abenturazko dokumentalak batzuk jutezian grabatzea 8.000 eta bestek polo nortea eta hola eskiakin, eta bueno, utzako ametxe bazan Al filo lan aitea. Gehien bat, bueno, espedizioa zuelako, eta joe. Eta, orduan, 2004 urtean, Sebastianek deitzeit eta esateit. 2004 urtean, mendi honetara goaz. Edurne, kabira. Eta nahi dut, zu gurekin etortzea. Karo, lehenengo momentuan Sebasek deitzeitenea, esate, joe, la tele, esate. Karo, nilan hauzkan ere kuadrillakok aspertuta, kamisetak saltzetik, loteria, eta kao, hola lortze gendun dirua espediziota juteko, guatzetate. Orduan, ja, kuadrillako ja zeuden, honean jote zaten, bueno, por lo menos aurten, lasai utziko ditut, telebistak espedizioa patukoit, jute malima naiz. Ba, zaten, prestatuta na honi kabia juteko, 6.000 indan hauzkan. Baina, osea, nik nire burua prestatuta ikusten nuen 2004 urtean kabira juteko, erantzuna da ez. Sinistu, ez. Zergatik ez? Ze, bueno, esperientzia banaukan, 6.000 eginan nituen.
Hasieran, kanpotik ikusita emateu, esperientzia daukazula, ez da? Baina mendi hau, 2004 urtean, esaten zuten, deitzen zioten la montaña maldita. Mendi honen estadistikak esaten zituzten 2004 urtean 5 persona gailurrera iristen malin baziren 3 jetxiko zirela bizirik. Osea, kriston gauza pila irakurri nituen mendi honetaz, eta banakien, eta etzegoen ere planetan 2004 urtean, kabi. Baina, klaro, oportunidade latza zan, haundia zan. Telebistak injun. Orduan galetu nion Sebastian Alvarori, eta ze taldea aizea pentsaten kabira juteko, eta esatik, jo, bida, Mikel Zabalza, Juanito Iarzabal, Juan Vallejo, Ferran Latorre, y buah, chaval, ¿con estos? Si la primera de cambio van a pasar de mí, fijo, esaten, o sea, hauekin ez noa, fijo, esatet. No, esatet, nola jungo naiz bakabira. Bizitza jartzen dizkigu olako erronkak, erronka zaiak, kabiak. Erronka horiek batzutan pentsatzen dugula ez gaudela prestatuta aurre egiteko. Ze, bueno, ondo gaude, esperientzia daukagu, badakigu nola egin gauzak, bai zuek eta bai nik, baina batzutan jartzizkigu erronka zaiak parean. Eta hor, hartu ditzazkegu bi rol desberdin. Bat, nola da, zer rol? Rol de biktimas deitzen diot. Eta nola gea pertsona hoiek? Zeni batzutan ebai naiz oso biktima, Pertsonak kabi bezalako mendi baten parean, edo erronka zai baten parean, esaten dugunak. Ezin dut. Hau beste batzuentzako da. Hau guretzako, hau guretzako zaila da, gu asko xumeago gea eta jungo gea egiten, eta, bueno, ikusiko dugu, hori da biktimaz. Eta nola da beste rola? Rol de protagonistas. Eta nola dira protagonistak? Protagonistak gera, pertsonak, esaten duguna, zergatik ez? Informa gaitezke, pentsatu dezakegu, ikusiko dugu aber nola egiten duten besteek. Saiatuko naiz, entrenatuko ez gehiago beste urteak baino. Baino, kabi, erronka hori garrantzitsua da. Hori izan behar dugu. Izan behar dugu protagonistak. Horrelako erronka zaien paruean izan behar ditugu protagonistak. 2004 urtean, azkenean baietz esan nion. Sebastian Alvarori esan nion, bai. Usted oportunidade polita dala. Hau ez da oportunidade errexe izango, baina usted saiatu behar garela. Espedizioa atzan izan oso espedizio errexa. Ez. Nik gogoratzen dut, kabira joaten ginenean eta B-kanpamentura gertuatzen ari ginenean, da lehenengo aldia, benetan eta sinistu beldurra sentitzen dudala. Aurretik eginak nituen 8.000koak eta joanan egoen, baino nik esaten dut, kados, tio. Eske, goatzen naiz, lau egun, etxetik atera baino lehenago, lau egun lehenago, periodista batek entrevista bat egiten dit, eta esateite durne, irakurri aldituzu kabiko estadistikak. Bueno, irakurritut bakide, baina emakumeek kabin estadistikak irakurri aldituzu, eta oik ez, esate jot. Eta, jakin dezazun, ez da hola emakume bizirik kabira igota bizirik jetxianik, eta esate jot, bale, eharki, biharko pasata abioi hartzet eta kabira nijoa, baina, bueno, asko laguntzei, du. Horretik da, lehenengo aldia B-kanpamentura gertuatzen naizera, eta ikusten un mostru hori, eta eske oaindik argazkia daukat, guatzen naiz, Juanito eta hor aurrean, eta esaten nuen, me piro de aquí, ja, esaten nuen. Lehenengo aldia beldurra daukatela 8.000ko batetara juteko. Baina bida badakizu zer, bizitzak erakutsi nau, eta ziurrenik zuei ere, beldurra edukitzea ez dela txarra. Beldurra, kide hon bat izan daitekela gestionatzen baldin badakigu. Beldurra sentitzea zergatikan? Ze beldurra horrek mantenduko digu argigo zer gertatu daiteken gure inguruan.
Hau da, beldur horrek beti mantendu nau argigo, abalantxetaz, grietataz, gauzetaz. Beraz, beldurra edukitzea ez da sentimendu txarra. Ke ba? Sentimendu oso normala da eta sentitu behar dugu, benetan. Baina gestionatu ere ikasi behar dugu beldur hori gestionatzen. Baina nik ustet, beldurra oso lagunkide ona izan daitekeela. Sinistu. Eta ziurrenik, gaur hemen nago zuekin, beldurra sentitu dudalako askotan, eta beldur horrek seguronik askotan atzera egin nauelako. Baina beldurra kide ona dela seguro. 2004 urtean, Kabira joan ginen, eta etzan, esan nizuen, etzan espedizio erresa izan, ez. Jakina da, edo, handikan jetxiera gaizki pasagen duela, eta jetxieraren ondorioz nik izozteak izan nituen, eta 2 behatz galdu nituena, behatz bat hankabakoitzean. Eta beti esaten dut, eta jartzen dut, esaldi hau esaten duela horrela. Si puedes imaginarlo, puedes lograrlo. Si puedes soñarlo, puedes serlo. Beti esaten dut, edozer gauza proposatzen gaena, edo amesten duguna, edo edozein erronka bakarrik dagoela gure esku. Bakarrik zuen esku dago hori aurre egitea edo gutxinez saiatzea. Nik beti esaten dut 2004 urtearen ondoren nire bizitza 2 partetan banatzen dela. 2004 baino lehenago eta 2004 eta gero. Zergatik gauza asko pasatzirelako kabit ondoren. Eta bi markatuko ditut. Lehenengoa, kabi eskalatu ondoren, Espainiako telebistak proposatu ziren edo jarri ziten kontratu bat nire aurrean esanez, Edurne, behin edo behin, buruan baldin badaukazu 14.000koak egin nahi dituzula, guk filmatuko ditugu 14.000koak. Pentsatzen duzu, imaginatzen duzu ez ze oportunidadea dan hori? Telebista bat atzetik ukitzea? Horrelako kirol batetan. Naiz eta gaude hitzeiten 2000 urtean ere gure periodikotan eta telebistan mendiaz hitzeiten zaren bakarrik hitzeiten zan gaizki. Edo zeo zer gertatu zalako edo lo que sea. Orduan, pentsatzen duzu ez ze oportunidadea dan telebista batek jartzea kontratu bat zuen aurrean eta esatea hemendik aurrea filmatuko ditugu 14.000koak? Kristona. Nik ustet, oportunitateak iriki egiten direla. Eta ni naiz horietakoa pentsatzen duena, oportunidade horiek etortzen direnean, bai, informatu behar gara, aztertu behar ditugu, baina oportunidade horiek saiatu egin behar ditugu eta hartu egin behar ditugu. Benetan, sinistu, hartu egin behar ditugu. Eta bigarren gauza, ze lortzen dezute, o ze lortzen dugu, gauzaia hori egiten dugunean, erronkasaio horri aurre egiten dugunean. Hau, konfiantza. Konfiantza gure buruangan. Konfiantza esatea, bueno, badakit bizitzak jarriko digula, edo jarriko dirala, beste erronka zai batzuk, seguro, ze hau ez da behin bukatzen. Egunero badaukagu erronka bat, eta zuek ondo dakizu horretaz. Baina ze irabazten dugu konfiantza gure buruangan. Eta nik ere konfiantza nire buruangan lortu nuen. Horrela, joan nintzen 8.000koak egiten, nangapar bat 2005ean, ez dakize, eta horrela joan ginen 8.000kak batzen, ez? Beti esaten dut, nik nire helburua ez duela lortuko zen gabe, nire taldekide gabe. Nik hau bakarrik ez nuke egingo. Eta zuek ere badakizue, hau dena, eta gaur hemen aurretikan, kafearen aurretikan gai asko hitzein dira hemen, eta badakigu egin behar da lan guzti hori eta hemendik gauza guzti horiek bakarrik lortzea zaila dela. Eta nik ere ez nituzkela lortuko nire erronka guzti horiek eta 14.000koak nire taldekideri gabe. Eta beti esaten dut, nik suerte handia izan dut, oso alpinista honekin eskalatzeko aukera handia izan dudalako. Eta beti esaten dut, bai, profesionalak
profesionala oso onak izan ditut nire ingurunean. Bai Euskal Herrikoak, bai beste lurralde batzutakoak hobenekin eskalatzeko aukera izan dut. Baina, badakizu ez ze izan da nire bizitzan pentsatzen dut garrantzitsuena edo taldekide bezala garrantzitsuena? Niretzako garrantzitsua izan da ez dela bakarrik nire taldekideak oso alpinista onak izan direla. Niretzako eduki dituten personak nire inguruan oso jende ona izan dela. Osea, nire ustez, talde bat edo ekipo bat ez dago bakarrik sortua jende profesionalekin, baizik eta jende onarekin. Pertsona onarekin. Pertsona horiek ez digutenak utziko 7.700 metrotan hor botata. Eta galdetuko zue, Edurne, baina gu 7.700 metrotan ez gara egongo inoiz, ez, igual ez. Ez zate egongo horrelako argazki batetan igual. Baina pentsa, 7.700 metrotan sentitzen den impotentzia hoi, neke hoi, galdera horiek zeiten den hemen, zuek ere askotan sentitzen dituzue zuen etxean eta eguneroan. Seguro, seguro. Eta horretik esaten dut, gure taldeak edo nik edukideten hoberena ez dela izan jende profesionala, baizik eta buena gente. Jende ona gure inguruan. Eta ulertu genduen hau. Eta hau da la clave de los 14.000. Uki genduen erronka bateratu bat, objetibo komun. Eta hemen daudenak hori daukazue. Osea, hau ikasten balin badugu, oso garrantzitsua da. Eta ez duen, ez dute ulertzen. ¿Qué nos está contando esta? Vale. 14.000ko taldea egin nuenean, nik esan nien taldekideai. Bida guk erronka bat daukagu. Baina ez da 14.000koak igotzea. Baina talde honek ez dauka erronka bakarra. 3 ditu. Lehenengoa, 14.000koak igo behar ditugula. Bigarrena, nik 14.000ko gailurrean egon behar dudala, ze saltzen ari gara marketinean lehen emakumea 14.000koen jartzea. Eta 3. denak etxera bueltatu behar dugu. Esto no funciona si no volvemos todos a casa. Hola, hasiera batetan ikusita errex ematen du, baietz? Bai. Baina, ni taldekideak bilatu nituenean, beraiekin eskalatuta nengoen aurretik, eta beraiek eskalatuta zeuden aurretik. Eta junak ziren Himalaiara, baina beraiek eskalatzen zutenean Himalaiaran bakoitzak bere erronka pertsonala zaukan. Mendia igo nahi zuten eta punto sakabo. Eta horrein esatik, ez, guk talde lanan egingo dugu, eta denon arten, ondo balin bagaude, denok igo gara. Baina norbait gaizki balin badago, denak atzera egingo dugu. Seguronik nago, gela honetan, batek baino gehiagok entzun dezutela. Persona batek akzidente bat uki du edo zeozer pasatzaio 7.000 o 8.000 metrotan eta antxe geratu da. Hoi prentsan askotan irakurri dugu. Bueno, ez geha urruti jungo, aurtengo udaran, kabin, pertsona bat zegoen 8.400 metrotan, eroritan, kapuskatuta ez dakiz zertzaukan, eta jendea gailurrera zijoan, eta inorrek ez zion laguntzen. Pertsona hori lurrean botata zegoenan, horrela egiten zuten, literal, gainetik pasatzen ziren, porque bidetik gainetik pasatzen zuten, eta pertsona inorrek ez zion kaso egin. Pertsona hori han hiltzen. Orduan jendea galdetzen dizu, nola izan daiteke hori? Nola izan daiteke pertsona bat 8.000 metrotan horrela agotea eta inorrek ez lagundu izana? Bakitzu zeratik? Ze pertsona hori ez zegoen talde batean, talde lana egiten. Pertsona hori segurona zegoen en un grupeto de colegas, si el objetivo erronka berdina kabira iotzea, baina, pero erronka individualak. Eta hemen funtzionatzen duena, eta 14.000kotan funtzionatu zuena izan zan hori. Zene taldeak, gure taldeak ulertu zuen, denok batera gindua zela. Erronka berdinakin eta erronka berdinarakin lanarekin. Horrek ez du esan nahi, nire taldekideak, zuek, etzen utela zuen erronka individuala bazaukateen. Ni banakien zergatikan Ferran Latorren irekin zegoen eskalatzen, bai 8.000koak egin nahi zituen, baina ere, bea kamara zan.
Eta filmatzea lehen emakumea 14.000koak egiten, horrek ematen zion un katxe dela letxe. Ni banakien bera hor zegoela horretarako, baina beak bazekien guk egiten genuela talde lana. Horregatik, la klabe 14.000koetakoa hau da. Eta benetan, hau da, gaur, hau barneratu. Talde lanak emango digu gauza askotarako lortzeko. Nik ez nituzke 14.000koak lortuko hau gabe. Eta gaur egun, bakizu zer da, hobena sentiarazten diena, nire talekide guztiak etxean daudela. Bere bizitza egiten. Osea, garrantzitsua da, talde lana eta denak bateratu ahun. Benetan, esatizu. Eta gaur, hemen entzun dugu, bida, Begoñari entzun diot, hemen entzun denen hitz egiten talde lan hori, nola afektatzen duen kanbio klimatikoak eta horri ikustea, talde lan hori sortu da. Eta Begoñak esatezu, denak desberdinak ginen. Eta Begoñak esan du, definitu du oso ondo, batek area juntzan alguno por la pasta que me pagaban, nik ebain naukan, el que por la pasta que me pagaban en mi talde, hombre, naukala. Eta beste batzuek, gauzak aldatu nahi ditugulako, edo beste batzuek sektore bat konkretuki aurrea eraman nahi dutelako, baina denak daude objektibo eta erronka berdinan lan egiten. Eta benetan zorionak iniziatiba horiek emango dizue, o emango digute den hori, hau aurre egitea. Eta horretarako importante, hau, komunikazioa. Komunikazioa, transparentzia, esan kontatu zer egiten ari garen. Horretarako da bai gure lurra gaur, kontatu. Eta zertarako egin behar dugun. Horrela, Begoñaren gizonak galdetzen dionean, pero ¿qué te vas de nuevo a la reunión? Zertu, berriz bilera horretara de ese rollo, porque seguro que la Begoña ya he oído, entzun dezula hoi etxean. Bueno, bere gizonak, esango, bueno, orain ja esango duzure gizonak, etze honen gazti, ez du maten hain gaizki da honik, oain gehiago daki, baietz? Hau, garrantzitsua. Eta hirugarrena, hau, gure vulnerabilitateak manejatzen jakin genduen. Zer da hori? Eta horretaz zuek ere badakizue. Kostatzen zaigu, baina badakizue. Ez dakigunen gauza bat egiten eskatu. Nola egiten duzue zuek? Nola egingo zenuen? Nola egiten duzue Tolosa aldekoak? Eta nola egiten dute Goierri aldekoak? 2004 urtean Kabira joan ginenean, esate dizuet, mendirik zaiena, zergatik da zaiena. 8.400 metrotan izotzezko pareta bat dago, el cuello de botella. Pareta handi bat, izango 6-7 pixutako etxeko alturako pareta izotzezko bat, eta 8.400 metrotan dago, bale? Orduan, hori eskalatu behar da krampoia eta pioletakin, 80 gradu horrelako gauza, eta 8.000 metrotan horratik handa zaia, ez da? Eta gu gindoazen gaiurrea 2004 eutan, goatzen naiz, uztaiak 26 zan, eta goraka gindoazen. Gindoazen 5 kide, nire taldekoak, 5, eta 6 kide italiar talde batekoak. Eta gindoazen elkar lanean. Lurran ardatza irikitzen eta ez dakize. Iritsi ginean 8.400 metro haietara paretaren azpira, ni iristen naiz eta italiar bat zegoenan. Eta esateit, Edurne, esto está chungo. Hemendik gaur nik uste ezingo deula igo. Osa, etzun argi ikusten. Tipo hau da, alpina famatu bat, asko eskalatu du, alpetan gia moduan ibiltzen da noitakoat, osea, tipo bat asko dakina, ez da? Eta, nire iristen nahi zarea bere ondora, eta esatet, bilatze goraka, eta esatet, por aquí, encima, si este dice que no se puede, pues, zingoa. Claro, hau tipo hau crack bat da. Eta, eta esan zure taldekidei, buelta emango deula, ez gehala ioko gaur Kabira. Eta orduan ikusten nire ondoan, eta nire ondoan zeon Mikel Zabalza. Mikel Zabalza da Iruñako mutil bat. Netzako, alpinista kompleto bat, oso tipo, oraintxe bertan, Juan Vallejokin da Himalaian egon dira beste 7.000ko ruta berri bat igitzen, un crack. Que le va bien, hielo, roca, todo, ¿no? De estos que te quitas la txapela. Baina,
perfil super callao, destos de que. Eta orduan gebian 8.400 metrotan, goizeko 5:30 zian, eta 36 gradu 0 azpitik egiten zituen. Ez gauka egun oxigenoa, ez geneukan ezer. Eta orduan, Mikelei bidatze jot, eta, Mikel, ze pentsatzezu? Mikelei bidatze bola, bueno, vale, ya lo intento. Bueno, pues chico, pues si lo intentas, ala, pasa. Emanion soka Mikelei, aseguratu nun, eta Mikel eskalatzen hasi zan. Eskalatzen izan ondo goraka, nik italianoa ondo naukan. Eta esate ziten el italiano, dile que se dé la vuelta. Hau dena gure gainea botako da, esto está chungo, ya verás, Edurne la vamos a liar, ez dakize el italiano. Eta nik esaten nun, hau tontoa da, pentsatzen nun. Ez du ikusten bestea goraka dijoala? Utzi jozu, tio, utzi jozu goraka dijoa, eta jazta. Osea, italianoren egoak ez zion usten, esaten, bueno, yo hoy no, pero es este el que va a poner la cuerda. Eta horrek ez du esan nahi italianoa alpinista txarra denik, Ba nada, es un crack, baina ze gertatzen da momentu ba hoi eta leku horretan etzan bere lekua. Leku horretan eta leku horretan etzan bere garaia, baina ez zaukan balorea esateko batirazuk. Egun hartan Mikelek 100 metrotako soka jarri zuen paretarretan. Egun hartan, 3 urte inorrek ez zula eskalatzen kabia 11 persona igo ginen kabiko gailurrera. Mikelek ez balin baluke jarriko soka hori ez gineke igoko. Hau da hau. Gestionamos gure vulnerabilitatea. Ez dala pasatzen ezer, que igual nik ez dakititen, baina bera dakiten. Azkenean hori da egin behar duguna. Usatuko litzaiak esatea, 10 urte hauetan ez zala ezer pasa, dena ez. Aquí está la clave. Konturatu nintzen, konstantemente aldatzen jomar gendula. Hau da, konstantemente reinventatzen eta innovatzen jomar gendula. Zuek ere innovatzen mendian eta bai. Zuek bezala. Konstantemente dándole a la pelota. 2009 urtean 3.800 geratzen zitzaizkiten. Kantxen, Anapurna eta Xixa. Eta juteka kantxenera, betiko taldea. Jaba genekien egiten, eta area joan ginen. Eta egia esan, super ondo, gailurra egin genuen. Gailurrea igo ginen, baina gailurretik gesten ari ginenean, 7.700 metrotan horrela, ni gaizki sentitzen hasi nintzen. Gaizki sentitzen hasi nintzen, eta ez nintzen kapaz, hemendik, beraiek dauden lekuraino, mugitzea. Ez zinuen, ez 2 pauso ere eman. Kao. Igoera luzea izan zen, 24 ordu egon ginen 8.000 metrotatik gora, eta nik uste egun harretan bakarrik barrita baja nuela, litro erdi batura bakarrik era nuela, eta azkenean, ez zintzuen, nire gorputzak esan zuen, basta. Medikuak hori deitzen diote una bajada de potasio, en una jerga más coloquial, es una pájara en toda regla. Claro, hori ematen balin badizu, 7.700 metrotan, hemen ematen balin badizu, etxetik ateratzen balin bazea, eta jute bazea mendira korrika egitea, edo biziketari bitzea, nik telefono hartzet, eta enseguida el rescate me viene. Aita, edo mutilla, o lo que sea. Claro, 7.700 metrotan ematen balin badizu, ahí, primero, ezin dezu inorri deitu, y segundo, no viene ni el kiko allí. Osa, ez datortzen inor. Orduan genden, 7.700 metrotan, eta nik ezin nuen moitu. Ezin nituen 4 pauso eman. Eta nik, nire taldekideak esatiten Edurne altxa mesedez. Edurne altxa mendik atera behar dugu ja, ze 8.000 metrotako mendi batetan, azkarren jetxi handik atera egin behar da, del agujero, haik esari, osea, atera behar da. Eta nik ezin nuen, iritsi zan momentu bat, esan niela nire taldekideai, jazta, hau da nire bukaera, osea, nahi hemen utzi, eske benetan sinistu, gorputza usten da hainbeste ezin dezula moitu, osea, da igual, ja ez da pasaten ez dara ezer burutik, fuera, ja ez da bukatu da. Ta lehen esan dizuet, oberen aukidetena ez da bakarri nire taldekideak krak batzuk izan direla, baizik eta nire taldekideak jende ona izan da. Ez dizuen jende hon hori ez dizula usten 7.700 metrotan botata. Egun hartan, nire taldekideak erabaki zuten, gauneuka material guztia 7.700 metrotan utzi, kamarak eta zian guztiak, eta literalki 7.000 metrotatikan 4.000 metrotari nahi arrastratu kantxen jungako paretetik. Gorputz bat arrastratzea,
handik goratik bera, tela, tela. Baina ni ez ne txikia. Eta normalki jetxiera hori ondo egongo bagina 8 ordutan egingo genuke. Orduan kostatu zitzaizkigun 2 egun. 2 egunetan jetxi zidaten bekanpamentura. Baina gaur egun nago hemen berari esker. Jarriko izuet bideo bat momentu haietarakoa. Iritsi naiz, eskerrik asko taldeari, bestela ez nintzatekelako, hemen nago, Jorgerekin, berak zainduko nau, gure medikuak, beste parte hartzaile bat gehiago da, eta orain, atxeden hartu nahi dut, eta laster sendatu, atxeden hartu nahi dut besterik. Among the fields of barley, you can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. So she took her love for to gaze a while among the fields of barley. In his arms she fell as her hair came down among the fields of gold. Will you stay with me? Will you be my love among the fields of barley? And you can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. I never made promises lightly. There have been some that I've broken, but I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold. We'll walk in fields of gold. I never made promises lightly. There have been some that I've broken, but I swear in the days still left, we'll walk in fields of gold. We'll walk in fields of gold. Many years have passed since those summer days among the fields of barley. See the children run as the sun goes down, as you lie in fields of gold. You remember me when the west wind moves
You can tell the sun in his jealous sky when we walked in fields of gold. When we walked in fields of gold. When we walked in fields of gold. Eskerrik asko. Eskerrik asko. 2009 urtean, bueltatu ginenean kantxenetik, esan nuen, nola heldu naiteke estremo horretara. Osea, hainbeste esperientzia daukagu, hainbeste 8.000koa, ja 20 piko espedizio zian, eta ez du, nola iritsi naiteke estremo horretara, ez? Orduan, egia da, olako momentuetan autokritika bat egin behar dela, ez? Eta esan ez, nola gertatu daiteke hau? Jende batzuk, se supone ja, bukatzen egin jana 14.000koa, ez? Eta orduan, hor konturatzea, egunero, reinventatzen egon behar dezula. Egunero mejoratzen egon behar dezula. Egunero innovatzen egon behar degula. Zer, mundua aldatzen dijoa. Eta gauza horietara adaptatzen joan behar zara. Orduan nik erabaki nuen, egitea autokritika eta esan genuen, ze egin dezakegu. Eta askotan aldaketak ez dira egin behar, kristonak, askotan aldaketak oso txikiak izaten dira, oso. Gurea oso txikia izan zen. Nik esan nuen, 14.000koa bukatu nahi balin baditut, hemen aldatu behar dugu zeo zer. Eta konturatu ginean, ez geneukala, ordu arte ez genuen eman inoiz gurekin mediku bat espediziotara. Mundu guztiak ikuste ziguten como los profesionales. Eta gu ginen hemen, 5 katetillos, hasi ginela mendian, eta ondo jute zitzaigula, eta igo ginela, baino jazta. Baina eske pauso hori eman behar gendun, eta ja bukaeran geunden. Bukaeran geunden. Eta erabaki nuen, persona bat gehiago sartzea espedizioan, sartzea mediku bat. Mediku bat gurekin etortzea, eta ematea, lau pauta, zer jan, zer eran, eta gure atzean ibili, kanpamenturaino bakarrik, hau egiten eta horrela. Bueno, gauzak aldetu ziren, beltzatik txurira. Urrengo urtean, Anapurnara igo ginen, eta nik hemen Anapurnako gailurretik jetxitako argazki bat jartzen bani baizuen nire arpegiarena, ematen du ez naizela egon 8.000ko batetan. Osea, horretikan, konstantemente, ikusi behar ditugu, gauzak ez dira izan behar aldaketa handiak baizike, oso txikiak, mejora oso handiak egiten dute. Eta bukatzeko, eta hemen bukatu jartzen diate, osea, bukatu inbardet, ikusi ete, jakentzea baukatzue. Nahi etitzeit honetaz, motivazioaz. Nahi etitzeit nola, osea, 10 urte horietan, esango baniztueke, ondo izan dela eta izan aizela la persona más motivada del mundo, eta, apasionatzen zitela upila bat, eta, ni ez naiz desberdina, ez da hola. Osea, ez da hola. Eta ikusten balin badago grafiko horretan, 2001 urtean, Everestea igo nintzen urtea horretan, gero 2010 urtean bukatu ginuzten 14.000koak, eta bueltatu nintzen 2011 urtean berriz Everestea oxigenorik gabe, ze denak egin uzten oxigenorik gabe lehenengo ezik Everesta. Karo, Gipuzkoarra ginen, Bilbotarra ginen 2001 urtean igual jungo ginen ja oxigenorik gabe, baina ni, eta horretik 2011 urtean berriz, bueltatu ginen oxigenorik gabe, baina hori beste kontu bada. Ni nahi ikustea, berako fletxa hori, 2006 da hori. 2006 urtean ni ez naiz juten Himalaiara. Zergatikan, gaixo egon nintzelako. Jakina da, eta askotan hitzein dut nik, 2006 urtean depresio handi bat izan nuela, eta 2006 urtean Himalaian 4 hilabete pasatu ordez, etxean egon nintzen, eta etxean ez ospital batetan, ospital psikiatriko batetan 4 hilabete egin nituen. Bueno, ez nuelako zenbait galderari erantzunik bilatzen. Nik 2006 urtean 31 urte nituen, ikusten nuen ez nuela enkajatzen, nire ingurunea oso desberdina zela,
31 urteekin nire lagunak eskontzen haste ziren, umeak ukitze zituen, naiz eta nire kuadrilla nahiko berezia izan, baina, bueno, inguruneak esate zuen berezia ez txarra gehalako, porque somos unas cracks, baina desberdina gehalako. Eta denak izan gera amak nahiko berandu, eta horrelako gauza bat ezetzik, baina ikusten nun inguruneak 31 urteekin bere lanpostua biatu zutela, umeak ukitze zituztela, eta nik, 31 urtean bakarrik Himalaian pentsatzen nun. Todos los tíos me dejaban. Hoi ez nuen ulertu inoiz, benetan esaten nun, porque la verdad es que 6 hilabete txitik kanpo pasatzet, osea, que tampoco doi tanta guerra, pues no, chico, pues utzite ziaten. Eta hor zulo beltz batetan eroinitzan, eta asko gozatu ziteiten ateratzea, asko. Sinisten dut, bueno, nik uste horrelako lekutan, eta hoi osea, laguntza eskatzea dela garrantzitsuena, nik laguntza eskatu nuen, eman zidaten, sinisten dut medikuetan, sinisten dut medizina horretarako dago, eta azkenean, bueno, etxekoak inkondizionalak dira, horiek beti laguntzen dute, ulertzen dutenean, karo, etxeiten ari gara horrelako gaixotasun batetaz 2006 urtean, gaur egun asko hitzeiten da depresioa, suizidioa eta gauz horietaz 2006 urtean etzen ezertaz hitzeiten. Eta lagunak, ondoko jendea, eta berriz bueltatzen gara berdinera, esateet, jende onarekin inguratu gaitezke, o inguratu zaitezte. Eta niri horik lagundu ziten. Nere jendeak eta mendiko jendeak, Hasierrek eta esan ziaten Edurne, venga, guazen Himalaiara berriz. Guazen Himalaiara berriz, eta ikusiko dugu, osea, eta esan ziaten, broa pikera joango gera urren urtean. Eta jute garea, nahi balin bazu broa pike ondoren dena utzi, pliega, baino lehenego juningo gea. Eta junintzen broakera, oso espedizio berezia izan zen errea, porque espedizio horretara lagunak etorri zian, kuadrillako lagunak, lagundu ziaten area eta hoi dena, eta hor konturatu nintzen, benetan, nire bizitza hori zala. Nik hori gustatzen zitzaitela itea. Desberdina nintzela, bai, ez nula enkajatzen, gizarteak eskatzen zuenarekin, igual ez, baino nire bizitza zan. Eta horrela, bueltatu gineanen broaptetik esan nuen, orain bai, orain 14.000 bukatu ditut. Eta motivazioa, eta hoi da azkena gaur itzengo duena. Motivazioa ukitzea ez da erresa. Ez da erresa. Eta nik ez daukat honen klaberik. Eta inongo dosis berezirik edo ez errez. Motivazioa batzutan denok daukagu goran, beste batzutan beran, eta horrela. Igual gela honetan badago norbait beti supermotibatuta da ona, altxa dezala eskua eta hurrengo urteko itzelaria badaukagu, aitziber, osea hori izango da. Bai, zuek parra egin, baina tokatu zait olako leku batzutan esatea, y el típico, yo, qué majo, esate, pues dame tu teléfono que te llamaré, esate jot beti. Osea, motivatuta egotea ez da erresa. Baina gaur azkenengo esaldia edo azkenengo gauzako zuekin bateratuko dena izango da. Ta honekin nik ustet zuek ere ados egongo zatela. Ez dugu aurkitu behar motivazioa gauza hunditan. Motivazioa netzako ez dago, hau egiten malin behar lortuko eta ukiko hau hobegoa eta hau handigoa eta hau ez dakitze. No, ez. Netzako motivazioa dago gauza oso txikitan. Bakizu zenbat aldiz negoenean azkeneko dendan, 7.700 metrotan, azkeneko denda hori jartzen dezula azkeneko kanpamentuan etxoiteko ordua pasa gora juteko. Zenbat aldiz galdetu dioten ere burari zer egiten dudan hemen? Beti. Imaginatu denda txiki bat, 3 personantzako baino 4 eote ginean, hola, ezin luzatu, dena gaizki usaitezun, dena bustita, eta bilatezen da, baina zeitet hemen, berdinakin berriz, un año más con estos aquí, esaten nun. Osea, pentsatuet beti. Eta bakizu zen motibatzen ziten, zer laguntze ziten momentu harretan han negoenean? Han gora negoenean, baldin banitzen kapasa sentitzeko, ze sensazio eta ze sentimentu daukazun azkeneko egunean. Azkeneko eguna espedizioa bukatzeanen, beran zaudenen, zure dendan. Mendiari ikusi duzu beratik eta ze, ala, bihar banoa etxera. Bihar jekiko naiz, sukaldariari esango jot arrautza prejituak tozinetakin iteko, hoi jangoet eta nien ere etxera noa. Nik badaukat kapazitatea, sensazio hori sentitzea 7.700 metrotan nagoenean, sinistu. Bota jartzen ditugu eta ateratzea denda horretatik. Ez dakit igoko geran gailurrera, baino saiatuko gehala fijo. Hori da azkenengo mezua gaurkoa.
motivazioa nire ustez ez da gauza handitan, baizik eta oso txikitan. Eta bakoitzari gauza desberdina motibatzen digute, seguro, desberdinak eta oso respetagarriak denak. Beti esaten dut, poltsikoan sartu eta tira behar dugunean. Baina, bueno, hori izan azkenen gauza. Baina ez naiz joango hemendik, presentatu gabe nor. Nire taldea. Osea, nik 14.000koak egin ditut bai, baina nik ez ditut bakarrik egin. Nik egin ditut, ingurunean oso jende ona izan dudalako, nire taldea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Edurne, orduan ez duzu ulertzen zergatik ikusten zintuzten mutilek. Baietz, bez? Guk ere ez dugu ulertzen. Eskerrik asko. Nek izo nahi esango joto hain, orde? Edurne, pare bat galdera egin nahi dizkizut. Behar bada deserosoak, agian desegokiak ere izan daitezke. Egoa aipatu duzu, italiarraren egoa aipatu duzu. Baina zuretzat zertzen garrantzitsua. 14.000koetara igotzea, edo hori egiten lehenbiziko emakumea izatea. Galdera ona. Niretzako, niretzako 14.000koak igotzea. Niretzako 14.000 oso ondo dago eta gu saldu egin behar genduen. Saldu esaten dute, guk esponsorrik bilatu behar balin bagiduen, badakizu, azkenean, hemen esponsorrak bilatzen dira erronka handia balin bada, o lehenengoa balin bazea, edo lehenengoa ez dakiz zer egiten, eta horrela. Eta hori horrela zan, eta marketing aldetikan horrela saldu behar genduen, ez da? Baina netzako 14.000koak hoi baino gehiago izan dira. Netzako 14.000koak nire bizitzako propositoa da. Ni momentu batetan, nire bizitzaren momentu batetan oso gaizki pasatzen dut, eta momentu horretan dena utzi nahi dut, eta ez dut, 14.000koak zeuden, ezaki nun, ez zeuden ere buruan momentu horretan. Eta nik uste hori izan zen, 14.000koetako erronka izan zen, niri bizitzan aurrea egiteko soka, bidea, nahi dezun bezala deitu. Orduan, lehenengoak izan gara, o lehenengoa izan naiz, bai, baina eske netzako hortik askoz urrutiago dago gauza. Netzako izan nik erabaki nun hau egitea. Eta nik negoen lekuan eta nahi nuelako. Eta beste galdera. Inoiz ikusi alduzu zeure burua hau egin edo ez erabaki beharrean? Alegia, hiltzen ari den norbaiten gainetik pasatu gailurra nahi dudalako edo gelditu eta lagundu? Eskenik ez zaiteztare buruti pasa hau. Ez da altxa hanka. Niretzako lehenengo da, noski, nahiz eta ez taldekidea izan, ez ezer. Nire ustez hori da, nire ustez lehengo mendizaletasuna, gure garaiko mendizaletasuna eta gaurko egunengo mendizaletasuna edo 8.000ko mendietan ikusten ari garen desberdintasun handienetako bat da, errespetua, laguntasuna eta balore batzuk
erabateo bestea orain, ez dakin nun dauden, edo galtzen ari direnak, edo han dauden jendeak ez dituenak, ez da. Eta guk, eske inolaz ere, 2011 urtean, ez ginen Everestera oxigenorik gabe igo, ze gure bixerpak oso gaizki zeuden, 8.000 metrotan, eta ez da planteatzen besterik, hartuta guazen, ez da burutik besterik pasatzen. Bueno, eta orain aitortza bat egingo izut. Gauza bat bada sinesten ez dudana. Zer? Zuk erderaz hobeto egiten duzunik. Eskarrik asko. Ez zaitezela sekula zentratu, mesede. Eskarrik asko. Txaloak, txaloak! Beno, haze bi izlari izan ditugun, Karl eta Edurne, eskerrik asko bioi. Bueno, gure mugak gainditu behar ditugu, beste erabatekoak, urrengo gonbidatuaren bidez, datorrela Imanol Barzenilla. Arratsaldeon, Imanol. Zer moduz? Ondo. Ondo. Bueno, Imanol Gipuzkoarra da, Goierritarra, Beasaindarra, eta Zootek enpresaren sortzaile. Ea, ingelesek nola esaten dute. Gutxi gora bera. Zutik. Ondo asmatuta, beraz. Asmo horrekin. Ibizia izi. Beno, Imanol, enpresaritza ikasketak egin zenituen, garraio enpresa batean aritu zinen komertzial, eta halako batuan duela 12 urte, erabaki zenuen Britania handira joatea ingelesa ikastera. Bai, enpresaritza ikasi nuen, hemen Donostin, Euskal Herriko Unibertsitatean, da gero, komertzial bezala 4 urte egin nituen, eta gero, garraio mundura pasa nintzen, lehenengo logistika, eta gero enpresa bat zuzendu nuen 6 urtez. Eta, pixka bat ja, nire bidea bukatuta zegoela edo, esan, utzi barret lan hau, eta abentura berri bat hasi barret, eta beti ingelerarekin bueltaka, eta erresuma bat joan barnez, eta azken... Duela 12 urte, ingelesez ikasiko zen, nuen oski? Moldatzen ez. Bueno, eta antzeundela, bizimodua ateratzeko aukera ikusi zenuen, bertan ateratzekoa. Bai, junitzen, hasieratik gu hainbeste, gure produktuak eta hainbeste maite ditugu, pentsatzen dugu mundu guztian ezagunak direla, eta konturatu nintzen ez zala erretza euskal produktuak aurkitzea. Eta hasieratik pentsa non, aukera bat izan zitekela. Baina, gauza da pentsatu, eta beste gauza da aurrera matea, azken hizkuntza ez duzu bate dominatzen, herri berri batean zaude. Eta gero, emaztea zautu noen, eta pixkatean geditu behar nintzela ikusita, erronka hau hartu barrez. Eta zutik. Eta hasi zinen, Euskal Herriko kalitate goreneko produktuak, ala dira, ez da mundu mailan ere, kalitate gorenekoak? Bai, kalitatea ez da aldatzen. Ez da galtzen. Ez da aldatzen, esan nahi, ikuspuntua beste gauza da. Zuk kalitatezko euskal produktuak erosi egiten dituzu, ara eraman eta saldu. Bai, nik erosti ditut kalitate altuko produktuak, garraio kontratatzen dut, garraio ordaintzen dut, aduanatako dokumentazioa egiten dut, aduanak ordaintzen ditut, Irunen, hori da Brexit eta gero, dokumentazioa prestatzen dut erresumatuko aduanantzako, haiek ordaintzen ditut, gero alkohol produktua balin badira, tasak ordaintzen ditut, adibidez, arro botila batek, azke gutxi gora bera, 3 libra botillako tasak, eta ja behin handaudela, erresuma. 3 libra? Behar daugete tasa bat, alkoholantzako, segun eta ze alkohol, tasa ezberdina, baina oain momentu honetan,
gutxi gora gara 3 libra. Eta gero aparte beza dauke 1,21. Eta, bueno, behinan dauzketela produktuak, saiatzen saltzen. Baki lortzen duzula. Normalen saltzi ju, baina ez beti. Eta gero saiatzen ez kobratzen. Hori be, saiatzen ez. Nik ordaindu beti egiten dut. Baina gero, bueno, ez beti kobratzen. Hau burura etorri zai, orain burura etorri zaidan gauza bat kontatu gabe ezin naiz geratu. Lotura badauka eta ez dauka, harrikada baldima da barkada zue, baina. Pilotako artekari batek, artekariek, jakina, apustuak gurutzatzen dituzte, gorri jokatu nahi duen bat eta urdin jokatu nahi duen bat. Irabazi duenari ordaintzen diote eta galdu duenari kobratu aldutenean. Eta behin Miguel Santos eugiarra da, eta orain dela 5-6 urte edo izan ginen Medrano izeneko herriska batean, Errioxan, eta gero elkarrekin afaltzera joan ginen, eta esan zigun. Ez du euskaraz egiten, Miguelek, baina erderaz egiten du, erdaraz ezpaleki bezala. Euskaraz besterik ezpaleki bezala. Eta kontatu zigun, me ha pasado una cosa curiosa. ¿Qué te ha pasado? He visto a una... Ikusi dut pertsona bat, aspalditik ikusten ez nuena, martxoko 27-tik, 1992. ¿Sabéis qué me ha dicho? Bakizu zer esan didan? Zer? Ez preokupatuko dizut eta. Oida, epe luzea ordentzea, Bueno, orduan, zuke mundu zabaleko produktuekin lehiatu behar izaten duzu, eta euskal produktuekin ez dago horretarako beldurrik, Imanol? Bueno, kalitatea, argi da, produktua kalitate altukoa dira, orokorrean bintzat. Gero, beste gauza da, nik lan egiten duan merkatua oso kompetitiboa da. Azkenen, resumatua, Londres batik bat, mundu guztiko produktua daude, jende guztien edo muturrean sartu, eta bere produktuek, merkatu hortan saldu. Orduan, kalitatetik ez, baina beste are asko daude, gu oso urrutik gaudena beste jende baten gandik, ez? Bai, paketxin aldetik, ematen zaino forma, paketea eta hori dena, tiketa doa, hori dena, gero, daude produktu batzuk, ez dina inonak, beste eremu batzuetan, beste lurralde batzutakoak, baino oso ondo saltzen dituztela, marketing aldetik, ez? Orduan, pixka bat hori da. Produktua hona da, oso hona da, baino jendek nola probatu da askotan zailtasuna, ez? Delikatesen batea jun, eta gure produktua aukeratzea beste baten alde. Eta horretarako asko bada imagina. Ze normalean prezio aldetik gora juten geha. Azkenean, ez balin bauko produktuaren imagin ez balin bada ona, eta produktu altu balin bauke prezioa, jende batek ez do lehenengo aldiz probatuko, ez? Orduan, hori da. Aldiz, beste batzuek garesti dagoelako erosiko dute. Bai. Izan ere, erostun modu hori badago, Britania handian. Bai, azkenen... Hiru asko daukan jendea, nahi beste gastatuta ere, hilaren bukaeran inolako estutasunik izango ez duen jendea, eta hori garestizagok, hoxe berdiat. Bai, horrelako jendea badago, pasatzen dena da, behire beste zerbait eskini bat zaiela. Ez da bakarrik produktua. Jende horrek ere bilatzen du, nolabait estatus bat, esklusibidade bat, etxe eramaten duten hori zerbait gehiago ukitzeak, ez? Orduan, gu hortan egia lanen, adibidez oain, enpresari huelta bat eman diogu zealdetik, irudi aldetik, marketing aldetik, justu horretara nahi dugulako iritsi, ez? Jende horrena, diru aldetik arazorik ez dauketenak, baina kalitatez aparte eman bartzaio beste balore bat, ez? Beste historio bat kontatu behar da, behak sentitu behar do, honek produktua, janari baino, dala bizimodu bat, dala, orduan, Badakit,
zenbait azokatan, zuen estanean inor gelditu ere etzela egiten, ikusezin zinetela, eta orduan irudia, marketina, paketatzea, etiketatua, horiek denak landu behar dira. Euskal ekoizleek aktibatuta aldaukate esportazioaren txipa? Nik esango nuke orokorren ez. Ez daukete. Azkenean, behaiek, normalen asko txikiak dira, eta behaiek dutena da, inguruan saldu, ez, albezain errez edo. Baina, erresuma bat dago merkatu izugarria. Ez zitenek 64 milioi bizi garela. Adibidez, elite hori lehen esaten duen jende, diru asko duke jende hori, 6 edo dala esaten dute, gaitz egiten 3 milioi 600.000 pertsonaz. Euskal Herrian baino gehiago, ez? Orduan... Euskal Herriko aberatsak baino gehiago ez. Euskal Herriko pobre aberats eta ertainak denak zenbatuta baino, aberats gehiago dagoan. Hori da. Aberats oso aberatsak. Hemen saiatzen gara, erakundeak eta ere, Basque Country marka saltzen, edatzen saiatzen dira, baina Britania handian, Londresen, aldakite zer den Euskal Herria. Ez. Hola, lehenengo erantzuna da ez. Gu pentsatzen dugu oso ezaguna gala munduan zehar, eta hori ez da nire, ez dakit, ni jaso dedana, ez, nik goratzen ez, nik beti esaten den, Euskalduna enetzela, eta goratzen ez, nik esaten du, I'm from the Basque Country, jende gehienak ideik ez dauken, ez dauke gaur egun ere bai, eta batzuk esaten zen, Barcelona, nik esaten Barcelona. Ez Barcelona da, Katalunia, Basque Country dago Pirinioen beste aldeen, gero jazten zea, saiatzen zea, San Sebastian, Bilbao, Biarritz, Pamplona, Euskaldun izateak lan asko ematen du, ez da erretzena, eta gero, klitxe batzuk bauzkezu, klitxe negatibo batzu, badakigu, hemen ondan egoera, jasen izan dugun egoera, baina hori esan izan diate, zaukozu bomba bat horratzean, holako estan batean, ez? Baina gero bai egia da, honea etortzen den jende guztia, ezagutzen duena eta bisitan etorri izan den jende guztiek, esaten dizu denak, janaria dela, izugarria, janari kalidadea da izugarria. Orduan, barronka, nire erronka da, eta nire erronka, eta gustatuko litzaidak, ekoizleen erronka berdini izatea, jende horrek, hemen bizi izan duena, bere etxea eramatea, ez? Eta hemen gustatu bali batzaizkie produktuak, erosi ditzaztela, eta behaien, ezakit eguneroko bizitzara eraman, baina behintzat, olako egun berezitara eramatea, ez? Erresuma Batua kulturalki irekitasun handiko herrialdea da? Azkenen, jende mota noski oso ezberdina dago, ez? Badago jende bat oso itxia dana, eta Brexita dala ere, areta itxiago dienak, eta bakarri gaina, Erresuma Batuko produktuak konsumitu, eta baina bai dago gero beste jende multzo handi bat, haiek bai die irekiak. Eta gure alden, dago zerbait ona, da, behaiek ez daukete guk adibidez oso errotuta dauke gure produktua jatea, kostatu egiten zaigu askotan, iruditzen zaite, kanpoko produktuak erostea, ze gu oso harro gaude gure produktutaz. Behak ez daukete holakoa hainbeste. Behaiek mundu guztiko produktuak erostitzazkete, talde hortatik ona daukegu hori. Jende bat badagoela, diruduna, o nahiko diru daukena, eta enkiera kulturalki zabali dagoena gauza probatzeko. Baina, iritsi bar da behaien gan, ez ni iristen izan bezala. Ni bide bat egiten ari naiz, baina hemen askotan hitz egiten da auzolanaz, ez?
bueno, auzolanean askoz urrutiago iritsi gaitezke, ez? Azkenen nik, produktu batzu, leheno pertsona batekin, naizeko izle batekin, da ikaragarri gustatzen zait bere produktua, baina, karo, euskeraz dago. Eta, karo, azkenen tarro hori jartzen duzu delikatesen batean, oso zaie da, norbaitek erostea, ze ez du usaitu behar. Tarro irikitzen dut, usaie da, pasada bat. Baina, bidea egin behar da, pertsona horrek tarro hori erostetan. Hor dago erronka. Bueno, gaur hemen ekintzaile asko bildu zaizkigu, Imanol bera ere hala da. Aipatu dizuet egin duen bidea, egiten ari dena, baina gainera, Imanol, eguberriak baino lehen, denda bat irekitzeko tontzara. Londresen. Bueno, ez da Londresen, da Cambridge inguruan, Cambridgeko probintzian edo. Baina, bueno, leku aproposa da, nustet, ikusiko dugu, zer gertatzen den. Baina, bai, iriki bar dugu, eta nahi deguna da, ez bakarrik produktua, ez? Gu nahi deguna da, bertaratzen den jendeak esperientzi bat bizi dezala, ez? Eta azkenen, zutiken, ni saiatu naiz hasieratik, azkenen, nolabait, produktu bat, eta hori gertatzen zait, baina hori zabaldu garran dauket. Baduzken nila bezeroak, bai jatetxeak, bai delikatesenak, inkluso individualak, behin ja, ni produktu berri bat eramaten dudanean, konfiatzen dute, nik eramaten ditudan produktu berri horire kalidade erruzakoa izango dela, ez? Eta orduan, nahi dena da lortu da hori, ez? Denda hortara etortzen denak ere bai, eukitzea nik zutiken erosten dut, badakidalako, ez ditut produktuak ezagutzen, baino, fiatzen naiz zutikan gaz, o Imanol Barzenia gaz, ez? Eta euskal produktu ez. Eta euskal produktu ez, noski. Bai, azkenen hemen argi dago, ni ekoizleen gabe, zutik ez da ezer. Hori nik oso argi. Etzan da uzendeke, Bai, ez dakit etzan da, beste zerbait egiten, ez? Hori nik oso garbi dauket, ekoizleen lana gabe, ez dala... Bueno, orain solasaldi bat izango dugu gai honen inguruan, baina aurretik Londresen grabaturiko bideo bat ikusiko dugu. Izan ere, lehen sektoreko partaidetza prozesuko zenbait eragile, Gipuzkoako Foru Aldundiko arduradunekin batera, hango azoka eta komertzioetan ibili dira. Gatozen bazterrera eta ikus dezagun Imanol. I think they're quite special. They're very artisan. They've always got a unique flavour and packaging. And I like to eat this stuff. Basically, I sell what I like to eat, and I love to eat all of that produce. And it just so happens it does sell very well as well. So, which is very pleasing for me because I can keep getting it in, and obviously everyone loves to buy it and come back for more. We always come back for more. Las lechugas nos vienen de Hernani, las alubias nos vienen de Tolosa, el producto sí. Al final la empresa siempre recalca, o sea, tenemos producto de proximidad, pero estando lejos, básicamente. The motivation to sell these types of products comes primarily from the relationship with the producer, which is paramount to deciding whether or not we want to work with that person. Then we've got the quality and the taste of the product. Then goes the packaging, and then comes the price. But the most important thing is really the human relationship that we build with our producers and the desire to bring products to the UK. The Bass products we've stocked for a few years now, and they're just growing more and more, and we're introducing more lines, and the local
the local people are just buzzing from it. They love it. For us, obviously, in London, Basque products aren't readily available. So what sets us apart from other restaurants is they come to us because they can have the Basque products and good quality products cooked well. Hemengo bezeroak kalitatea asko baloratzen dute, eta badago kapazitatea hemengo produktu kalitate handiko produktuak erosteko. Yo creo que a la gente le gusta mucho esa forma de comer y de beber que hay allí y ese respeto por el producto. Y además es ese turista británico, que es lo que yo decía antes un poco, que no está buscando el estereotipo de sitio español en el que él ve comer patatas bravas y beber pintas de cerveza, sino que está buscando un poco también la experiencia de lo que es real, de lo que realmente hacemos allí. Beno, aurtengo jardunaldiaren azken txanpan sartzeragoaz, azken solasaldiari helduko diogu. Datozela mesedez, Karmele Pikabea, Euskal Ber, Unai Agirre, Euskal Sagardoa, Xabier Iraola, Enba Sindikatua, Imanol Olano, Tolomendi, Patxi Aldasoro, Baserria, Kilometro Zero, eta Imanol Barzenilla, Zutik. Kaixo, gazteak. Bueno, haizue, Imanolek esan digu, Britania hundian gustura dabilela, gauzak ondo doazkiola, han aurkitu duela pagotxa, baina Euskal Herriko lehen sektorea zuen iritziaren eta esperientziaren arabera, zenbateraino da esportatzaile, behar besteko garrantzirik ematen aldie kanpo merkatuei. Nahi duenak heldu. Bai. Nik uste dut, azkenean esportatzeko estrategia behar da eta helburu zehatzak behar dira, ez? Eta orduan, hemengo produktu ekoizlei iruditzen zaigu gure produktua oso ona dela, eta orduan erosingo egutela. Orduan ez dugu benetan pentsatzen eta benetan estrategia bideratzen, helburua jartzen eta aurrekontua bideratzen hortara, ez? Orduan nik esango nuke, lehengo sektorean ez daukagula igual bisio hori, ez? Karmele, Euskal Ber kooperatiba da, 38 bazkide zarete, oker espaldi manaiz. Helburua noski baserritik bizializatea da, duin bizializatea. Zenbateraino lagundu dezake kanpoko merkatuak horretan? Gure kasuan egia da esportatzen dugula, baina uneko oso txikia suposatzen du, ez? Lehen esan bezala ez daukagu gure helburua ez da esportatzea, ez daukagu estrategia hori, eta ez dago hori barneratuta, azkenean zirkuito motzean ibiltzen gea, ez? Bai ekoizpen aldetik, eta bai salmenta puntutan, ez? Baina, bainik gure kasuan oraintxe bertan ez, gure balorek eta hemen balio dutelako, baino agian ez kanpoko merkatutan, baino sektoreari begira, bai iruditzen zaite aukera ona izan daitekela, ez? Patxi, zuek 300 bat bazkide zarete, Alemanian, Frantzian eta Erresuma Batuan hasi zineten, nola doa kanpo merkatuen bilaketa eta bilakaera? Mantxo, ez, merkatu bakoitza bere ezaugarriak ditu, eta egokitu egin produktua merkatu bakoitza, merkatu batzuk eskatzen dizu igual behi txuleta,
hori da guk, adibidez, gure produzio gehiena txala eta da, orduan gure helburua ez da behitxuleta baita ere, baina gehien bat txala eta saltzea, beste merkatu batzutan txala ezagutzen da, baina oso gaztea, esneko txala, hemengoa da desberdina, orduan bilatu behar die, ueko edo nitxo horiek gure produktua eta bere eskaera egokituko dana. Imanol Olano, Tolomendik, Tolosaldean nekazaritzak eta landa eremuak bizirik iraundezan, eta baldintza duinak izan ditzan ari zarete burubelarri lanean, kanpo merkatuek zer nolako eragina dute horretan? Lehenik esan, hori da, baserritarrak eta ekoizleak lurraldean bizi diala, eta zentzu hortan Gipuzkoan landa garapen elkarteok 20 urte baino gehiago daramatzagula, baserritarrak ere, beren bizi proiektua aurrera atera izateko bizi kalidade egoki bat izan dezaten, herri auzo horietan azpiegiturak, ekipamentuak, zerbitzuak bultzatzen, ezta? Zure galderia erantzunez, kanpoko merkatuak urruti daude, baina bertako ekoizle baserritarrak bautela abantaila bat, eta da, hiriguneak, alegia merkatua hain gertu eukitzearena, ezta? Eta horregatik agian, kanpora begira baino, orain arte behintzat barrura begira egon gehala, ezta? Baina zenbait produktun kasun, bereziki balio erantzi altuko produktun kasun, ez da nahikoa agian barne merkatuei, eta kanpora begira ere hasita gaude, ezta? Orduan, izan litezke aukera bat, dudik gabe jorratu beharrekoa. Londresen ikusitakotik zer karritu zintuen gehien? Imanol Arteniak esan duna, ez alde batetik Londres 9 milioi baino gehiagoko hiri ikaragarri bat da, ez? Kasik esango nuke itsaso zabal bat, ez? Eta hor konturatzea Imanolek esan duna, gu ez gehala urtanta bat besterik, ez? Orduan, alde batetik Edurnek ere eta esan du, ez? Elkarrekin, taldean, hemen esaten dugu, elkarrekin arraun egin behar dugula, hori argi ikusi dugula usteet, eta bakoitzak bere helburuak, bere produktua, bere arrautzak, bere sagardoa, bere haragia saltzeko ere, elkarrekin joan behar dugula, estrategia batekin, helburu denok konpartitzen dugun helburu batekin, markaren garrantzia, eta gero, zer desberdintzen gaitu gu, zer desberdintzen du gure produktua, munduko beste produkt guztiak dauden toki batean, ezta? Eta zentzu hortan, hor badaukagu zer landua, ez? Zerk egiten gaitu desberdin, ez? Aipatzen genuen, ez? Agian, euskera, gure historia, ez dakit hor badaude helduleku batzuk, Imanolek esan duna, ez? Errelatori, histori hori eskaintzeko, ez? Kasu honetan, kanpo merkatu horiei. Hau, jardunaldi hau antolatzeko, pentsatuko duzuen moduan, talde handi xamar batek lan asko egin behar izaten du, Eurogapeko lankideen esku izaten da antolaketa lan guzti hori, eta, hainbat bilera eta bideokonferentzia eta egin ditugu aurretik, eta horietako batean, ondoan dudan lagunak, Xabier Iraolak bota zuen esaldi bat, sektorearen argazki oso bortitza egiten duena. Beti eskelei begira. Xabier. Egunon, eskelei begira. Ez dakit, igual bortitzegi da, baina, ez dakit, askotan dauke fama katastrofista utxe naizela, ez? Eta gaur ez etorri nahi pesimista, baina egia da, une honetan, lehen sektoreak une delikatu bizi dugula, eta batez ere faktore bategatik, errentagarritasun falta bategatik. Eta orduan, errentagarritasun falta dezunen, eta hilen bukaera eta familia aurre ateatzeko arazo dituzunen, oso nekeza da, edo oso zaila da, kanpoko intxaurrei behi da jartzea, ez? Baino begiratu behar dau, ez? Eta optimista izan da, nik uste, kanpoko merkatu horiek ere aukera bat eman dezaketela, batez ere klientela diversifikatzeko, baina danantzako ez da merkatu bat. Eta nik uste bakoitzek, baserritar bakoitzek, edo enpresa bakoitzek,
egin behar dula, kanpora begira baino lehenago, aurrena egin behar dula barne begirada bat, eta ikusi zeintzu dien bere indarguneak eta bere ahulguneak. Eta zein dan bere merkatue. Eta merkatu horretan sartu baldin daiteke esportazioa, atal bat neurri baten, horretara jo, eta horretarako prestatu egin behar da. Baina aurrena egin behar da barne gogoeta bat eta barne begirada bat. Baina eki da, egoera ez dela oso... Unai, Sagardo gintzak aldaketa garaia bizi du, ala? Bai, nabarmen. Bai, aldaketa garaia bizi du, azkeneko urte hauetan esaten duguk Sagardo sektorea revoluzio baten sartua dagola, ezta? Aldaketa hundik ditu, nik uste dut edaritan ez gala aurrenak inundikan ere, men ikusi dut Arabar Errioxako ardogileren bat, eta horiek revoluzioa oindela urte asko eman zuten, txakolinak ere bai, Garagardoaren revoluzio hori edo aldaketa hori ikusi dugu, eta Sagardoan ere bai badaukagu. Eta lehen komentatek galdetu dezunean, esportantzea aldan, segun ze sektorek, bai. Arabar Errioxa esan dut, asko esportatzen da, txakolinak ere asko esportatzen dute, behar bada arrai konservak ere bai, beste batzuek gutxiago. Sagardoan kasuan, revoluzio hontan esportazioa garrantzitsu izango dela pentsatzen dugu, ez da inerresa, baina garbi dagona da, hortarako lehenengo sektore bezala erabaki batzuk hartu berdiela, eta gero ja, bodega bezala edo sagarotegi bezala ere, zenbait gauza egin behar dira, eta hoi Imanolekin asko hitzein dugu egun hauetan, egokitu behar dugu. Ez da posible area sartu nahi izatea eta etiketa euskera hutsez edo gaztelera hutsez eukitzea adibidez. Olako gauz elementalak, baina askotan enpresa txiki hauen estrategian ez baldin badago esportatzea, baizik eta puntualki tokatu zaien gauza bat baldin bada, ez dituzte aldaketa hauek egiten. Eta nik uste hori behar degula. Eta gure lana ere bada pixka teknikoen lana eta ingurun gabiltzanan lana, esportatzeko interesa duten hoiei laguntza eman eta egokitzea merkatu horietara. Aurtengo martxoan, estatu batuetan izan nintzen, bertxotan. Ni bertxotatik erratiatu nintzen, baina Europa makarrik. Eta Los Angeles erdi-erdiko jatetxe batean, euskal, izenez edo behi, gero Zarauzko ondartzako zera, eta bar da argazkia eta olako gauzak, gero euskararik eta ez noski, baina tira, euskal produktuak eta bai, eta alako batean, Sagardoa zaukatela, kartan, da, hoxe probatu behar digu, latan. Eta izetaren Sagardoa, lalata izenarekin. Bai, hoi da aldaketatako bat, ez? Hemen Sagardo gile bat ikusien lehen, latan egiten duna Sagardoa, asko etorri da estatu batutako demanda horregatik. Esportatzeko diez aldaketa batzuk egin berdia, eta horietako bat da, demanda desentea dagoela, latan, hobeto bidaiatzen dulako, formato txikiagoa delako, eta ohituta daudelako merkatu egiten. Adibidez, esportaziorik gehiena estatu batutara egiten da. Gezurra ematen du, baina hango merkatuak bai Sagardo asko konsumitzen dula, eta badaude nitxo txiki batzuk, Euskal Sagardoa eta Sagardo naturala eskatzen dutenak, eta jatorria diturako zenbakitan ere, esportazio nagusia estatu batuak dira. Sagardoak baditu bere ongaitzak esportaziorako ere, doainak eta gabeziak, gabezietako bat, hain gradu gutxiko edaria izanik, konservaziorako eta arazo handiagoak eragiten dituela, ala? Baina ala ere, denbora desente iraun dezaken produktu bat da. Sagardoak duen arriskua da, irula urte ongo balitz, ez da hain egonkorra, ez da? Baina urte eta erdi bi urte arte ondo iraun lezake. Hoi baino faktore, nik uste txarragoa dela prezioa, ez? Askotan prezio merkexamarretik abitzen dian produktuak asko garistitzen ditu bidaiak, eta jartzen dira oso prezio altutan, eta hango konsumidorea hemengo produktuaren ezagutzen duna balin bada, askotan prezio altuak iruditzen zaizkio. Normalean, garestiago dian produktuak, ardoen kasuan, hobeto saldu alditezke hango merkatutan. Nik uste beste faktore bat dela. Negila da baita ere, ezagutu behar dela merkatura, eta behar bada balore gehiago duten produktuak atera beharko ditugula esportatu alizateko. Gero, kontakizun bat behar dela, nola baiteko jantzi bat behar dela, hori saldu alizateko. Alde horretatik abantaila badaukazu, Bai, guk esaten dugu, Ameriketan sartu zen lehenengo Sagardua, Euskal Sagardua dela, hala da, gure arrantzalek emantzutelako. Hor relatu izugarri badaukagu, eta gaine beste edari batzuk bere egin dutena, Garagardoak adibidez, ikusita Sagardoa polikizi joala hortan, saiatu da, eta ondo dao, baina, relatoa badaukagu, historia badaukagu, produktua badaukagu, eta batzuk esportatzen nahi dira. Eta nik uste, Laizter gehiago esportatuko duela, Imanol bezalako jendia bilatzea du bintzat. Imanol, zuek ere ikusten baituzue kontakizun baten beharra, ez da?
Gabe, hori, lehen pixka komentatu dugu, kontakizun orokor bat, eta gero, baita ere askotan nik uste dut, ekoizleek, zuek oso ondo dakizue zuen historia. Zer berezin zaituen beste ekoizle batzungandik, ez beste, nik ez dakit hemen Sagardoa adibidez, Erresuma Batuan egiten da Sagardoa baita ere, ez? Aparte, burbuja duzken edo gozo hortaz aparte baita ere, hemengoaren atzekoa. Orduan, oso garrantzitsu da, guk ere, hasteko nik, eta gero etiketatan eta azaltzea zer dan benetan ezberdintzen du produktu hori beste batzuekiko. Jende jakin dezan. Nik uste dut, askotan, zuek ekoizleek ematen dezue, ezakit, nola zue badakizue, eta beti hortan ibilitzeate, eta zuentzako da betiko eguneroko gauza, pentsatzen dezue, gainetzekoke badakiela, zue produktu horre ematen duzuen onura hori. Baina ez dakigu, nionek ez dakit askotan, pentsau beste batzuek, ez? Orduan, nik uste horiek, sinergia horiek aprobetxatu behar dira. Eta denok eduki zea bat, bizio, edurnek esaten zu, bizio berdin bat, ez? Eta bizio horren barruan bakoitzek gero bere lan egin. Eta gero, informazio oinarrizko bat eman, erosleari, Londresen normalean jendeak ez dakielako txorizo bat zer den ere, eta hau honekin zer egin behar da. Horrela xeian, prejitu, egosi. Hori da gauza bat, guk pentsatzen dugu, guretzako da, adibidez, xolomoa. Xolomoa, egondutako xolomoa, pakete bat ez duta. Pentsatzen dut hemengo guzti dokigu, zabalduta, jate bestik ez dala. Behaiek ez dakite. Eske, ideik ez dauki, orduan, hoi dena esplikatzen balin badiegu, horrek lagunduko du asko, gero behaiek gure produktua konsumitzea. Eta gero, beste gauza bada, nik beti esaten dut hori, beti ez dakit, liburu bat irakurri nuen tribuak daukizena, eta nik pentsatzen dut tribu bat sortu barra gukeula. Euskal produktu kalitatezko jarraitzailean tribu bat. Lehen esaten ona, behin produktu bat erosi dute zutigandik, eta nahi dute beste bat probatu. Eta aurrengoa probatuko dute aurreko biak onak direlako. Eta gero biak izango die gure marketinga egingo dutena debalde. Hori da nire bizioa. Eta tribu horretan zuek denok sartzen zerate, eta elkarren osagarri zinatekete noski. Noski. Zalantzarik gabe. Bueno, nik galderak bakoitzari egiten dizkio, baina nahi duzuenean, nahi duzuena sartu, beldurri gabe. Karmele, zuen kasuan, zer ikasi duzue esportatzeko momentuan edo merkatu berriak ezagutzean? Nik uste pixkanaka aipatzen jundiala gauza guztik, ez? Hasteko hori, enpresaren estrategiaren barruan egotea, helburu batzuk eukitzea, zehatzak, eta gero pixkat hori, bez? Imanoleko aina aipatzen zuen humiltasun pixka bat. Guk produktua ona daukagu, eta pentsatzen dugu edonora junda produktua saldu egingo dela, ez? Eta azkenean inberda, herrialde bakoitzak bere ohitura dauzka. Orduan, aztertu inberdia ohiturak, nola sukaldatzen duten, sukaldatzen ez duten, produktua ezagutzen duten edo ez duen ezagutzen, da orduan aplikazioak ere nola jan erakutsi behar diegu, ez? Orduan, nik uste dut gakoak hoiek izango liratekela. Gero, kontraesanak nork ez ditu izaten, zuen kasuan ere pixkatxo bat badago, patxi. Batetik kilometro zero zarete, eta bestetik esportatzea zari gara. Bueno, saiatzen gara kontraesanak aldan gutxina izatea, baina... Bost baino gutxiago dogmatismo omen da. Bueno, igual hor gaude, baina hemen gure produkta saltzen dugu baserria kilometro zero bezala. Bi hitz bat baserria, honekin esan nahi dugu, hemen gure baserrietan produzi ekoiztua, dala osasuntxoa, inguru giroa zainduz, famili txikiak eta eginda, eta kanpoa irtetzen ganean, kilometro zero ezaugarri hori ez daukagu. Orduan, han egiten dugu baserria baskmit. Kilometro zero ezin dugu han esan da, bueno. Moldatu egin duzu, ederki. Zuei zer eskatzen dizuete besteak beste kanpoko merkatuetara egokitzeak? Esate baterako, janaria prestatuta saldu beharra?
bueno, tendentzia hori da, bai, bueno, tendentzia pixka bat hemen ere, bai, hemen ere asko igotzen nahi da, eta tipa nik uste dut erresuma batuetan doitan, bueno, aurrez prestatutako jakia dela, nik uste dut igual freskoa baino gehiago saltzen dana. Eta hori ere lantzen dugu, jendeari lagundu, erdi sukaldatuta edo berotu eta salsatxo bat bota eta jateko. Baina hori hemen ere badaukagu. Imanol, aldaketa horietarako prest ikusten alduzu sektorea? Bai, nik uste Edurne ere esan du, ez? Mundu asko aldatzen nahi da, eta gizarteak, kontsumitzaileak beste ohitura batzuk ditu gaur egun, eta sektoreak ere behar hori badu, esan nahi dut, egoera berrietara egokitzearena, ez da? Eta nik uste, baietz sektoreak badula jarrera hori, sektore berritzaile bat fama izan ez arren, nik uste, ekintzailetasuna eta berrikuntza bultzatzeko alegina handia egiten nahi diela, eta nik uste, horretara egokitzeko alegina bintzat egingo dula. Bai, preste ikusten dut. Xabier, gaur positibo etorri zarela aprobetxatuz, sektoreari buruzko azken mezu positibo bat eskatu nahi dizut. Entxatu barraket. A ber, nik uste gure gizartek hiru... Gerturatu geixio, Mika. A ber, gizartek hiru erronka ditu momentu honetan, edo teorian behintzat, ez? Elikadura osasuntxue, bestetik klima larrialdiari aurre egitea, eta momentu honetan transizio energetikoa. Eta guk, bai nekazaritza, bai abeltzantza, eta bai batez ere basogintza bitartez hori, erronka hoiei aurre egiteko, baliabide jartzen ditugu gizartearen eskutan. Kuestioa da, erronka hoiei aurre egiteko jarduera hori errentagarria bilakatu behar deula. Erronka hoiei aurre egiteko badakeu jarduera bat, kuestioa da errentagarria egitea. Eta bizimodue hortik ateratzeko kapazitatea izatea. Baina, bueno, dau matiz, nola baita esana. Faiatzen diura, matiz hoi, azken errentagarria egitea. Baina beste gainatzeko dana alde dakeu. Ikustek, pues... Hori, nabardura babesterik ez da. Beno, Imanol Olano, Unai Agirre, Carmele Pikabea, Patxi Aldasoro, Imanol Barzenilla eta Xabier Iraola, eskerrik asko zuen iritziak eta esperientzia gurekin partekatzeagatik. Eta utzi goiari! Eta horredik intzen, bakit nahi. Soin. Bertxotan, Orain esaten ari zitzaidan, Unai Buckinghamgo palazioaren aurrean bertsotan aritu zela. Eta ez omen zion inork erantzun. Ordurako hilda zegoan edo iker rematatuen, erregina. Beno, aurrera goaz, aurtengo kongresu honek ere balio izan digu hainbat ondorio ateratzeko, eta bukaeran gogora hasiko dizuet, baina ea lankideok QR kode hori ateratzeko aukerari daukagun pantailan, zuen asebetetze maila zenbaterainokoa den neurtu nahi genuke, jakin nahiko genuke aurtengo kongresua zer iruditu zaizuen, eta horretarako mugikorraren bidez QR kode hori irakurriz gero badaukazue aukera, eta guk benetan estimatuko genuke, ondo ari garen edo ezkaren edo jakitea beti baita interesgarri. Eta aurtengo kongresu honetan hainbat eta hainbat mezu mamitsu jaso ditugu, eta aurrera begira ere kontuan izan beharko genituzkeenak. Esate baterako, manso joatea osasungarria ez ezik eraginkorra ere badela. Edo politikaren, gobernantzaren eta herritarren arteko distantziak laburtzeak besterik ez duela egiten.
edo bidegurutze batean nora jo ez dakigunean beti bihotzaren bidea aukeratu behar dela. Eta gaurkoari amaiera emateko, kontuta kantu eskena bilenez beti, hitza emango diot beste gizon bati. Diputatu jauna ere ez daukat urruti, etorra di mesedez Xabier Arruti. Bazkaria prest daukagu eta motxetik nerea gurra. 6. urtez elkartu gera, ez da hainbide laburra. Baserritarren gaurko egoera, ez da batere xamurra. Denok geuretik jarri dezagun, bakoitzak degun apurra, orekatua eta berdea, izan dedin gure lurra. Bueno, baldago gehiago luzatu beharrik, ez ala? Ondo, diputatu jauna. Gu elkarrekin hasi ginen bertsotan? Gero, bakoitzak bide hartu zian, baina... Bai. Bueno, eskerrik asko Lurralde Oreka Berdea saileko diputatu jaunari. Eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari gure lurra izeneko kongresu hau sustatzen jarraitzeagatik eta luzarorako bedi. Eskerrik asko Eurogap enpresari hau hain ondo antolatzeagatik, eta eskerrik asko bereziki zuei gaur ere ona bildu zareten zuen egunerokotasuna bihurritu egin beharreko aldaketak egin, eta ona bildu zareten lehen sektoreko adiskide guztioi eta izlarioi, sola saldietan parte hartu zuen hoi, ona etorri zaizkigun aurrei guztioi. Gogoratu, QR kode horren bitartez zuen iritzia estimatuko enukeela, eta jarraian guk ezpaitakigu ezer janedanik gabe bukatzen, oturuntza bat izango dugu, aho gozagarri bat izango dugu, eta datorren urtean berriz ere elkar ikusteko moduan izan gaitezela. Izan untxa!